Arratsalde on guzti hori. Aurreko ostiralean hasitako jardunaldien bigarren eta azken eguna dugu gaurkoa. Aurreko astean egoeraren azterketaz, aterki ideologiko zaharberrituaz eta hizkuntza politika berrien beharraz jardun ziren hemen hainbat aditu zein aritu ere. Gaurkoan beste hainbeste egiteko asmoz gatoz. Bertan, 3 mahai inguru izango ditugu arratsalde honetan. Euskalduntze fase berri bati begira jarrita, funtsezko erronkak liratezkenak jardungo dugu horien inguruan. Lehenengo mahai inguruari emango diogu hasiera beraz. Bertan, euskalgintzaren indarberritzaren beharraz hitz egingo digute hizlariek. Begirada ezberdin, baina osagarrietatik. Izan ere, euskalduntzearen erronka herri mugimenduaren bitartez baino ezin daiteke gauza. Eta orain arte ikusitako aintzat hartuta, mugimendu euskaltzalearen biziberritzea premiazkoa delakoan gaude. Biziberritze horren nondik norako ez hitz egiteko dauzkagu gurekin Mikel Aiartza, Ernaiko kidea, gazte mugimenduetako militantea eta medikuntza ikaslea. Andere Ormazabal, EHUko irakaslea eta Josemi Zubalabe fundazioko kidea, eta azkenik Gotzon Barandiaran euskalgintza eta kulturgintzako militantea. 20 minutu dituzue bakoitzak, zuen ekarpenak partekatzeko gure entzule eta ikusleekin. Bueno, arratsalde on, esandakoa Mikel naiz, eta, bueno, oraingo hitzartzean apur bat landuko dudan gaia bada euskalgintzaren indarberritzea batetik, baina bueno, oso gaztetasunetik eta gazteriaren ikuspuntu batetik landuta, ez? Esan bezala, euskalgintzako eremu ezberdinetan ibili naiz lanean, baina bueno, gaztetasuna dakarren bezala, pues, esperientzia mugatu edo limitatu batetik, ez? Orduan, bueno, apur bat bereiztu dut lana, bi lana edo hitzaldia bi parte nagusitan, ez? Batetik, gazteriaren eta horrela gazteon euskararen eta euskalgintzarekin harremana deskribatzea, ez? Hor bi puntu nabarmen, batetik, zein da gazte batek eta horrela orokorrean herritar batek euskararen erabileraren hautuan aurrera egin dezan dauden faktore ezberdinak. Eta bestetik, euskalgintzan dauden korapilo ezberdinak gazteremutik nola desataskatu daitezke, edo behintzat gaztetasunetik nola erantzuten diet nik hoiei, ez? Eta gero, badago bigarren korapilo bat dela bi hoiek zelako lotura daukate euskalgintzarekin edo horrela euskararen inguruan montatutako herri mugimenduarekin, ez? Bai erabilerak eta baita gakoei erantzun bat emateak. Eta horrela, bueno, era orokor baten deskribatzea lanak eta funtzioak euskalgintzarenak nire ustez, ez? Dauden batzuk, lan eta funtzioetako batzuk, gero zuek deskribatuko dituzu beto bai intersekzionalitatearena eta baita kulturarekin eta kultura sistemarekin duen harremana. Eta horretarako egon daitezken antolakuntza eredu ezberdinak, bueno, apur bat deskribatzea, ez? Orduan, bueno, lehenengo eta behin, honetan gustatuko litzateke oso era sinplean deskribatzea, bueno, nire ustez edo behintzat hitz egingo dudanean euskalgintzaren helburuez hitz egingo dudana bastante era simplista baten, baina, bueno, hortzimuga bezala jarrita erabileran aurrera pauso bat egitea, euskararen erabileran normalizatuan aurrera egitea, ez? Eta guztia prisma ezberdinetatik izan aldela lan ideologiko bat egiten, aliantzak bilatuta, espazio erosoak sortuta, jendea euskarara erakarrita, hor, asko hitz egin dugu aurreko, ez, plaza hutsan ere hitz egin da aurreko saio guztietan gako hauen inguruan, baina finean helburua bada euskararen erabilera normalizatuan aurrera pausoak egitea eta horretarako baldintzak sortzea gizartean, ez? Eta herri mugimendua badoa horretara oroar, esango nuke, edo gero sartuko gara bestera, baina bueno, behintzat hor noan jartzera hortzin muga, ez? Orduan. Lehenik eta behin gazteria eta euskara eta euskalgintzaren arteko harremana, ez, edo lehenengo bloke horretan gustatuko litzaiake definitzea lehenengo gazte izatea zer den, ez, edo zer den gazteria horrela oso era lauso baten ere bai, ez. Lehenik eta behin gaztetasuna zer da? Gazte bat herritar oro gisa ari da bizitza bat garatzen unean une eta momentuan momentu, baina era berean badauka zerbait diferentea dela. Haurtzarotik haurtzaro eta nerabezarotik helduarora doan garaia izatean, sozializazio eta norberaren identitatearen sorreran dela momentu bat oso importante, ez? Eta orduan hor herri gogoak. Eta bai norberaren bizitza,
baina baita norberaren bizitza garatuko duen testuinguru hori guztia, 30, 40 urtera proiektatzeko ariketa bat egiten dugula gazte guztiok, ez? Hau da, gazte guztioi ematen digute gizartean funtzio bat, eta jasotzen ditugun estimulu guzti diferente horiekin, eraikitzen dugu bizi proiektu bat, gehienok gara kapazak imaginatzeko non egon nahiko genukeen hemendik 30 urtera, eta gainera ez dut uste norberaren bizi proiektua norberaren bizi proiektuaren garapen hori herri proiektu baten garapenetik ezberdinduta egiten dugula. Beste kontu bada herri proiektu hori nork ezartzen duen eta herri proiektu hori ea guk nahiko baliabide ditugun mugimendu gisa garatu nahi dugun herri mugimendu horren ezaugarritzea eta nolakotasuna mahai gainean jartzeko edo, ez? Baina bueno. Orduan, hau zergatik esaten dut, iruditzen zailako importantea apur bat bizi proiektuaren ideia hori apur bat astraitzea, ez? Eta Euskal Herritik kanpo ere aterako bagenu, imaginatzea gazte batek bere egin nahi duena bera, bizi proiektu horren garapena dela, ez? Eta horrela, hizkuntza batek, eta horrela, kultura batek, eta horrela, nazio harreman batzuek, gizarte harreman batzuek eman behar dutela gaitasuna eta eman behar dituztela bitartekoak bizi proiektu hori garatu ahal izan dadin era duin batean. Eta bueno, apur bat horren bilagoa zela, ez? Orduan, eta gero, badago beste puntua, ez? Zer da gazteria euskalgintzarentzako, ez? Bueno, esango genuke, badela espektatiba proiektu eta estrategia baten fruituen lurrartze bat, eta guretzako gordeta zegoen tokia bete ez denaren sentsazio bat dagoela, ez? Euskalgintzan. Esan, asko entzuten da, lehen Frankoren garaian euskaraz egita debekatua zegoen. Ostean ere, gizartearen parte oso handi batek ez zituen bitartekoak euskaraz ikasteko eta euskaraz bere bizitza garatzeko. Gaur egun badaude. Baina, problema dago, gazteek ez dute egiten. Ez? Horrela, gazteek ez dute bete beraientzako gordeta zegoen toki hori, beraientzako eginda zegoen eremuri, ez dute bete. Bueno, hori da, ostean gero desataskatzera noan korapioetako bat, ez? Gero, bagara ere, bere horretan, euskalgintzan aktibatu ez den belaunaldi bat, ez? Horrela ulertzen da, ez? Parte hartze pasibo moduan eta bai onartzen dira, baina Euskal Elkarteak zarkituak daude. Euskaraldia montatzen duten marko organikoak zarkituak daude, gazterik ez da hurbiltzen. Non dago gazteen aktibazioa, ez? Eta bueno, hori ere badator nik ulertzen dut hipotesi batetik. Dela, bere garaian, euskara ez zekien jendea, edo euskararekiko urruntasun batzuen jendea, euskararen inguruan militatzea eta euskararen inguruan aktibatzea zigortuta zegoen garai batean. Herri bulkada nahikoa, herri bulkada nabarmen bat, herri bulkada sendo bat egon baldin bazen, momentuko beharrei erantzuketeko zergatik ez dago orain. Horrelakorik berez, eta bueno, azaleko analisi bat eginda, egoera hori erraztu egin denean, ez? Orduan, hor daude gero, beste galdera batzuk, zergatik ez dira gazteak aktibatzen, eta zer aukera ezberdin daude, euskalgintzan militante izateko eta euskalgintzan aportazio bat egiteko, ez? Eta gero, ere bagara, gaur-gaurkoz mahai gainean dauden gazte eta nerabeen sozializazio esparru nagusienetan lanean ari garenak. Beste askorekin batera, baina gure bai, ez? Izango da aisialdi taldeetan, begirale gisa. Izango da kirolaren eremuan, entrenatzaileak, hor dagoen, ez? Mugimendu guztia. Izango da digitalizazio, YouTuber, TikTok, abar, horietan guztietan presenten dauden aurpegiak. Eta gero izango da ere, produkzio kulturalean gazteek kontsumitzen duten askoren aurpegi ofiziala bintzat, oso gaztea delako, ez? Orduan, apur bat, hori esan da ez, ze korapilo daude euskalgintzen, ze korapilo identifikatzen ditut nik euskalgintzen, ez? Eta, hortik aurrera, edo hemendik ondorio estatzeko euskalgintzak egin beharreko lan diferenteak, ez? Lehenengo korapiloa lehen esan dagoa, gazteek ez dute euskaraz egiten. Zergatik.
Eta niretzako hemen erantzun bat, eta erantzun bat oso importantea, eta gero zeinetatik apur bat eratortzen diren sarritan ataskatuta edo egon gaitezkeen bestelako argumentazio batzuk edo bestelako arrazoi batzuk, da gaur gaurkoz euskaraz ezin dela Euskal Herrian bizitza duin bat garatu. Eta ez behintzat euskara hutsean. Eta badaudela haurtzarotik helduarora oso pertsona baten garapenean oso garrantzizkoak diren momentu batzuk, izango da osasungintza edo pediatraren gara joan behar duzunean. Izango da goi mailako gradu bat edo goi mailako hezkuntza ziklo bat egitera zoazenean. Izango da digitalizazioan murgiltzera zoazenean. Izango da kirolean involukratzen zarenean. Izango da badaudela eremu klabe batzuk zeinak euskeraz bakarrik gauzatzea ezinezkoa den eta ez den ematen. Horrek zer esan nahi du? Botererik ez daukagula, ez? Hor bat zegoen esaldi bat. Erakargarritasunean baino botere lehia baten ematen da hizkuntza baten eta beste hizkuntza baten arteko lehia. Ni ados nago eta uste dut euskaraz bizi bat garatu alizateko, batetik boteregune horiek eskuratu behar ditugula, gero zartko dugu apur bat nola irudikatzen dudanik, eta boteregune horiek eskuratu ezin ditugun puntuetarako, eremuetarako, talka bat dagoenetarako, talka hori asumituko duten belaunaldi batzuk garatu behar ditugula. Eta belaunaldi horien helduleku bat eman behar diegula. Talka hori asumitzeko. Azken finean, euskaraz egin edo ez egin, autu hori dagoelako nahi baten eta alera baten oinarritua. Eta ezin den leku horietan talka hori onartzeko heldulekuak behar dira. Eta esango nuke helduleku horren atzean dagoen maxima handiena dela herri gogo bat, herri proiektu bat, eta bai, nora joan nahi du gazteriak. Non nahi dugu hemendik 20-30 urteetara. Herri gogo hori zein da. Eta esango nuke gero ataskatzen diren beste korapilo batzuk izango da. Gazte askok derrigorrezko bezala ikusten dute akademiari lotuta eta orduan desmotibatu egiten dira eta orduan ez dago. Izango da ez da ondo moldatzen ez daukalako gaitasunik. Izango da esperientzia txar bat daukala, ez? Behin sartu zela berak ez zuenean ondo manejatzen, ergatibo bat txarto bota zuela eta orduan eta ez? Horren guztiaren atzean dagoena nire uste apalean da euskarak ez duela balio gaurkoz norberaren bizitza garatzeko. Eta beraz, euskara beti bihurtzen da derrigorrezko gauza bat, euskara beti bihurtzen da faktore estresante bat, eta euskara beti bihurtzen da talka sortzaile bat. Eta lehen esan dagoa, eta hori ez baldin badugu egiten, eta ez baldin badugu helduleku batzuk, eta ez baldin baditugu herri gogo batzuk proiektatzen, ari gara jendeak gerrara bidaltzen. Ari gara jendeari esaten, nazioaren ideia, euskalduntasunaren ideia hori guztia desfasatuta dago, baina era berean ari gara jendeari esaten, euskaraz egitea bera posible dela eta badago dela aukera. Jendeak talka bat ikusten du, ez dauka heldulekurik, eta jendearen bokazioa bera da ez egitea, ez? Hau oso... Orduan, apur bat asmoa bada, ez, zentratzea herri gogo hori nik behintzat nola irudikatzen dudan, ez? Eta horretan, lehenengo, bai deskribatu nahiko nuke non gauden, eta niretzako gaude momentu baten, non jendeak euskeraz bere bizitza garatu ezin duela ikustean, erabakitzen duen beste hizkuntza batzuen bitartez garatzea. Hau da, ez da egia, euskeraz dakien jendeak, eta horrela, euskaldunek, naiz eta euskara lehenengo hizkuntza bezala eduki ez dutenik bere bizitza garatzen dute erderarekin eta frantsesarekin. Hori da, soziolinguistika eta barrak esaten dutena, hizkuntza talkank ekidin egiten ditugun gaztea ditugu. Hau da, zapalkuntza hori ekidin egiten dutenak, orokorrean normala da, esango genuke mundu guztiak egiten duela, baina gazteriak ere bai.
Eta era berean, herri proiektua garatu ezin duzula sentitzea, ez? Honek zerren ematen gaitu? Bueno, beren, orduan. Honekin esan nahi duana da. Eskubidak eurak ez daude eskubidak dira materialak, eta eskubideen urraketak sufritzen dira. Eta ez baldin badira sufritzen esan nahi du beste bide batzuetatik egiten ditugula, eta beste bide batzuetatik desataskatzen ditugula. Eta horrentxe bertan, ari gara desataskatzen, hizkuntza autu hori beste hizkuntza batzuen gain jarrita. Eta ez baldin badugu nahi, hori izatea afera natural, hau da, hizkuntza talka horiek bizibilizatu nahi baditugu eta hizkuntza talka horiek ematea nahi baldin badugu, helduleku bat jarri behar dugula, hortzimuga bat jarri behar dugula, zinengatik jende hori euskarara lotzen den, ez? Eta orduan, eta nolako herri gogoa jarriko nukenik mahai gainean, nolako herri gogoa irudikatzen dugu, bueno, batetik. Eta uste dut, ez direla kontrajarriak, botatzera noan bi herri gogo horrela oso handiak, batetik. Euskalduntasunan oinarritzen den bat, badago komunitate bat, orokorrean euskalduntasun bat jaso duena, eta euskararekin atxikimendu bat duena, ez? Oinarrituko dena historiaren transmisioan, oinarrituko dela lehen eta orain gure herri eta hizkuntzen aurkako erasoetan, oinarrituko dela bi estatu handiek egin duten lanean zapalduak izateko, ez? Eta oinarrituko dela zapalduen historia baten. Baina era berean, esango nuke, badagoela proiektu bat, ez? Haratago doala, ezker independentismoarekin lotuta, badela proiektu antikapitalista handiago baten oinarrituko den herri gogoa, ez? Eta dela, inoiz eta ezerengatik bigarren mailako herritarrik egongo ez den herri bat, ez? Eta oinarrituko dena zapalduen arteko aliantzan. Eta konturatuko dena gaur-gaurkoz Euskal Herrian euskara badela bigarren mailako herritar bat izateko baldintza objektibo bat. Eta jendeak benetan bere bizitza euskara hutsean garatu nahiko balu, ez litzatekeela lehenengo mailako herritar izatera helduko. Euskara, eta berriro dinot, euskara hutsean garatuko balu. Eta beraz egiten duena dela erderaz edo gazteleraz edo frantsesez garatu, ez? Horrela, ados nago, euskarak ez mundu oso bat hitz egin behar duenaren ideiarekin. Eta esango nuke, ideia hori gainera, ez, sarritan entzuten dugulako ere, eta hau da beste korapiloa, globalizazioaren gara hauetan eta globalizazioak eragiten digun gara hauetan, homogenitate batera goazela, baina, kanpoko erreferenteak ez, jendea gehiago erreferentzia handiagoak dituela, estatu batuetako kantante batekiko, bertoko batekiko baino, esango nuke, kanpoko faktore askok ere, eta ezker independentismoak egiten dituen analisietan ere bai, ikusten dela, kapitalismoa bera dagoela oso momentu gatazkatsu baten, eta krisi politiko eta krisi estruktural baten sartuta. Eta kapitalismoa bera ari dela sortzen arrazoi ezberdinengatik bigarren mailakoak diren herritar asko, ez? Eta sektore asko. Eta maila horretan, euskara, izan behar duela, esango nukenik, bide, bai, herri proiektu hori eta herri gogo hori, eta baita, sektore bakoitzak daukan bizi proiektu hori aurrera eramateko. Eta lortu behar dugula euskarak balio izatea, baita, zapalduta dauden beste herri sektore guztiekin harremanak egiteko eta konektatzeko, eta baita bakoitzaren bizi proiektu hori garatzeko. Eta horre eskuratuko duela euskarak boterea edo gaitasuna, eta horre lortuko duela euskal komunitateak boterea eta gaitasuna, euskara berriro ere ez zentroan jartzeko. Horrela, zeintzuk uste dut direlanik, eta buratarin euskalgintzak bete beharreko lanak, edo euskalgintzak eduki beharreko izaera, lehenengo eta behin esango nuke euskalgintzak mugimendu izaera bat eduki behar duena, ez? Funtzio bat daukanak komunikatzen duena herri gogo bat esandakoa, zapalkuntza ezberdinak sufritzen dituzten herri sektore horietan harremanak egingo dituena, mundu oso bat hitz egingo duena mundu bat morea, berdea, beltza, edozein koloretakoa, eta hori gaur-gaurkoz Euskal Herrian ezinbestean euskaratik pasatzen dela. Gaur-gaurkoz
lehen esan dako, euskara delako bigarren mailako herritarrak ere, era objektibo baten karakterizatzen dituenak, eta bestalde, bueno, bai, egin bat hori. Orduan, batetik, hori da, euskalgintzak mugimendu izaera izan behar du, euskalgintzak euskal institunen duintasunaren alde egin alduen guztia egin behar du, eta hor, bi eratara, batetik interpelazioaren bitartez, hizkuntza politika integral bat exigituz, bestetik, guk manjatzen ditugun espazioak sortuz eta eraginkortuz, herri mugimenduarenak, hau da, boteregune strukturalak eta egiturazkoak eskuratuz, baina baita ere herritik botereguneak sortuz, eta hor izango dira aisialdi taldeak. Aisialdi talde baten helburu nagusia ezin du euskara izan. Aisialdi talde baten helburu nagusia izan behar da parekidetasunean, beste balore batzuetan, balore aurrerakoietan, kritikotasunean ezte haumeak, eta horren bitarteko eta horretarako tresnak izan behar du euskara. Aisialdi taldeak dira hori hoberen ikusten den tokia, euskara da umearen garapenerako tresna, jai ereduan berdina da, gure jai ereduaren helburua ez da euskara sustatzea, euskara da gure jai eredua implementatzeko era, eta horrela ororekin, ez? Horretara apur bat nijoan, apur bat kaka borraste hau izan dena, ez? Eta orduan, eta era berean, euskalduntasun bat mahai gaineratu behar du, ni ere ados nago horrekin, aliantzak egin behar ditu sektorekin, kultura sistema oso bat egin behar du, eta norbanakoaren eta herriaren borondatea lotu behar ditu, ez doaz bereiztuta. Eta, ja, badakit banoala, minutu bat, zertara joko nuke? Nola antolatuko nuke hau, nola egingo nuke hau fizikoki? Batetik, hizkuntza eskubideen urraketak salatuko dituzten mugimenduak sortuko nituzke, lanketa sektorialak deituko genituzkeenak, hizkuntza eskubideak borrokatuko dituzten lanketak, ez? Honez ere esan nahi du, hezkuntzan, osasungintzan, herritarren eskubideak borrokatuko dituzten eremu sektorialak behar ditugula, eta osasungintza asanblada baten, medikuntza asanblada baten helburua ezin da izan bakarrik euskara sustatzea, izan behar da ikasle baldintzak borrokatzea, izan behar du ikasle gisa era duin baten ikasi ahal izatea, eta horretarako berme bakarra da euskeraz ere jasotzea eraginkor baten, gero, euskal elkartak behar ditugu, hortzi muga hori komunikatuko dutenak, eta lortuko dutenak enbasadoreak eukitzea, eta enbasadorekin zer esan nahi dut, jende ona behar dugula, jendea behar dugula, botere eremu guztietan, azpimarratzen, euskaraz egiten ez bada, ari garela Euskal Herriko herritar batzuk albo batera uzten. Eta hau izango da osasungintzan, debatea ez da, euskalduna edo mediku ona da, euskalduna edo mediku txarra, eta hori izango da, hezkuntzan izango da edozein eremutan. Enbasadoreak sortu behar dira, enbasadore horiek egoteko, euskalgintzan militatzen duen kidego bat egoteko, ez dagoena estrukturetan komunikatu egin behar da, herri gogo hori, zertara goazen jarri behar da mahai gainean. Behar da, belaunaldiko transmisioa bermatuko dutenak, behar da, herri mugimendu indartsu bat eta autonomo bat maila orokorrean, eta azkenik behar da herrietan komunitatearen antolakuntza zentroan jarriko duten espazioak. Behar dira, auzo sindikalgintzaz praktikatuko duten espazioak, herritar guztien eskubideak eta herritar guztien mailaketa berdintzeko. Uste dudalako hor badagoela beste gako bat dela, emakumeak ezin diola emakume izateari utzi. Eta orduan daukan aukera bakarra da borroka. Nahi baldin badu parekidetasun batera heldu, sektore arrazalizatuak ezin dio utzi arrazalizatu izateari. Ez baldin bada borrokatik. Euskaldunak utzi aldio euskalduna izateari. Eta hori bada, nire ustez, aktibazioan eman dena atzera kada bat esplikatu dezaken arrazoietako bat. Eta, bueno, parkatu hau informazio jario guztiaren gatik eta, baina, holaz. Bueno, lehenik eta behin Mikelek esan bezala eskerrak musukoa bai barkatu. Plaza Hutxako egiaz, apur bat Jose Mizumalabe Fundazioa gonbidatzeagatik, gogoeta eremu honetara, pentsatzen genuen semipresentziala izango zela eta tamalez onlinean gelditu da. Nik ona ekarriko dudan gogoeta izango da
Zumalabek, behar da Zumalabe ezagutzen ez duenarentzako aipatzea badala gizarte mugimendu bat, herri mugimendutatik, herri mugimenduentzako eta herri mugimenduekin diharduena. Eta gu nagusiki azkenengo urte hauetan zentratzen ari gara bai 3 ildo konkretuetan, dela eremu horretan ematen ari diren hainbat gogoetan, formazioan eta fasilitazio edo dinamizazio prozesuetan lagundu, horiek elikatu, auspotu, eztabaidatu eta horietan, ez? 3 lan eremu horiek edo bereizten ditugu. Eta ona, pixkat ekartzen dugun gogoeta da, gure azken urte hauetan apur bat aliantza edo elkarlan, egon garen elkarlanen espazio ezberdin horietan, sortu zaizkigun eztabaida, gogoetak eta hainbat gako. Ez dut hainbeste behar bada hitz egingo igual euskalgintza eremuetatik, ez? Hemengo, ondoan dituan bi gonbidatuek behar bada eremu horietan gehiago zentratuko dira gure kasuan, ekarri nahi izan dugu eta interesgarria irutzaigo ere, mugimendu ezberdinen aliantza eta elkarlan espazioetatik ere, euskalgintzak momentu honetan eta apur bat plaza hutsak ere sustatu nahi duen gogoeta horretan, beste ahots horiek apur bat ere ekartzea. Hau esan da, gu orain arte lanean aliantzak definitzeko modu asko daude, normalean aipatzen da hori gatazka kultural edo gatazka politiko baten bueltan dauden pertsona, elkarte eta kolektibo ezberdinen arteko elkarlan interakzio formalak eta egonkorrak direla, eta guk ikusi duguna definizio hortatik aratago, Euskal Herrian azken urte hauetan ere, edo gurekin apur bat elkarlana eskatu digutenak, edo apur bat ekarpen hori edo gogoeta sustatu badugu ere eremu honetan, izan da badagoelako premia bat dela eragiteko ahalmena handitzea eta indartzea. Orduan, elkarlanak eta sinergiak eta aliantza horiek bilatu direla ikuspegi horrekin. Herri mugimenduak momentu honetan eragiteko agenda politikoan, erakundetan eta bestelako eremuetan eragiteko zailtasunak eta dituelako eta beti, ez askotan ere apur bat motivazioa hortik ere datorla, ez? Gure irakaspen edo apur bat klabe horietan sartu aurretikan, uste dugu, aipatzea hola ezaugarri edo bereizgarri batzuk direla mota ezberdinak egon daitezke, ez? Aliantzen inguruan hitz egiten dugunean, eta interesgarria dela eta behar bada igual gogoeta honek ematen du ziurrenik ez, euskalgintzaren baitan ere, egon diren aliantzen kartografia edo genealogia guzti horiek egiteko, eta beste mugimendu batzuk igual ere egin dute, edo jada gogoeta hori badago martxan, ez? Baina guk Zumalabetik ere irutzaigu tarte bat eskaini behar diogula apur bat horri eta egon diren esperientzia eta ezberdinetatik ere zerikasia badugula, ez? Irutzaizkigu 3 elementuen arabera aliantza edo elkarlan mota ezberdinak, gero kontzeptuaren inguruan hori aztu zait esatea. Era askotara definitzen da elkarlana, aliantzak, sareak, modu ezberdinetan. Guretzako badaude igual 3 elementu bat dela iraupenarena, intensitatea eta partaiden aniztasuna. 3 elementu horiek behar bada eragiten dute iraupenari dagokionez, epe luzeko edo laburreko aliantzak izatea, intensidadea edo lankidetza maila, zerbait oso momentu konkretu edo puntualan egiten dela, gehiago elkarlan bezala ulertzen duguna, eta intensoago horri deitzen diogu, edo horrela definitzen dugu eta ulertzen dugu aliantzena, eta partaiden aniztasuna, eta hau garrantzitsua da, ze askotan, eta gero aipatuko dut, baina batzutan izaten da, mugimenduen baitan, euskalgintzak bere baitan egiten dituen aliantza edo elkarlanak, baina izan daitezke ere mugimenduen artekoak, ez? Aurreko astean adibidez, mugimendu feminista eta euskalgintzaren arteko elkarrizketa hitz egin zen, ez? Garrantzitsua da pixkat ere plan horiek bereiztea. Eta gero, faktore batzuk ere badaudela elkarlan hori balintzatzen dutenak, eta ziurrenik euskalgintzaren baitan ere kontuan hartu beharrekoak eta analisian eta gogoetan ere parte hartu beharko luketenak, eta badirela baliabideen gaitasuna, ze baliabide dituen ere mugimendu bakoitzak elkarlan edo aliantza esparru horretan parte hartzen duenean, ze horrek asko eragiten du, eta gero aipatuko horren inguruan, aukera eta mehatxu politikoak, testu ingurua, ze oso ezberdina da aritzea, udaletxe edo herri txiki batean apur bat egon daitezken elkarlan espazio ezberdinetan, edo bestelako maila batzuetan, ez, Aldundi, Eusko Jaurlaritza edo gobernu beste eskala horretan. Identitatea eta ideologia ere ez, hurbiltasun askotan ideologiko handikoen arteko elkarlan hori sustatzeko joera daukagu, baina igual
urruntasun edo distantzia handia dagoenen artekoak asko gehiago kostatzen da. Multimilitantziak ere elkarlan eta aliantzen eremuan bada kontzeptu bat oso garrantzitsua dena, ze askotan eremu ezberdinetan militatzen duenak ere hor sinergiak eta elkarlan asko eta aliantzak ere ahalbidetzu edo gorpuzten ditu, ez? Persona batek militatzen duenan euskalgintzan edo feminismoan, edo euskalgintzan eta ekologismoan, edo dena dalakoan. Eta gero antolaketa moldeak ere badira beste faktore bat, asko baldintzatzen dutenak ere gure ustez ere elkarlan espazio horiek. Esan dut, guk gai honi arreta jarri diogu ikuspegi ezberdinetatik. Batetikan gogo eta hildoa, badago kultura politikoa izeneko duen proiektu talde bat non gai hau lantzen ari dan. Eta gonbidatzen zaituztet, egin ditugun elkarrezketa ezberdinak gure webunean daude, hor ikusgai, Huerta de Peraldako borroka esperientzia, Irungo lakasita eta errefuxiatuen arteko lankidetza, eta gerra hemen hasten da batzordearen ekimena. Formazioaren baitan Borborka herri jakintzen laborategia martxan izan dugu, eta hor gai honek ere presentzia izan du, militante ezberdinen arteko kezka iturria bada, eta lehen aipatu dudan hori, eta apur bat orain azalduko ditudan korapilo eta elementu horiek datoz, kasu askotan ere Zumalabari eskatu izan zaio, edo elkarlan edo aliantza eremu horietan, facilitazio, dinamizazio, elkarlan edo gatazken pixkat konponketa horretan metodologian edo elkarlan hori arintzeko eta laguntzeko eskaera izan dugu, ez? Eta hor, gutun sozialan 2014an egintzenan hor aritu ginean, mugimendu feministak ere antolatu dituen elkarlan espazio ezberdinetan, alternatiben herrian, iraultza txikina kanpadan, eta beste hainbat eta hainbat, ez? Esperientzia horietatik eta gure gogo eta eremuetatik mugatuak direla, eta esan dut ere gure esperientzia eta ekarpena txikia izan da zentzu horretan, eta hori ere aipatu nahiko nuke. 3 plano ezberdinetan jarraian aipatuko ditut guretzako interesgarria diren elementuak eztabaida hau aberastu aldutenak edo mahai gainean jarri nahiko genituzkenak, eta banatu ditugu apur bat 3 eremuetan. Bata herri mugimenduen panoramika ikuspegi orokor batetik, egin da, beste bat herri mugimenduen edo aliantza esparru horien barrura begirakoak, parte hartzea eta egiteko moduari referentzia egiten dionak, eta gero beste bat gehitu dioguna guk behar bada inbeste landu ez duguna, baina txostenean apur bat plaza hutsetik ere helarazi zaigun txostenean eta agertzen dena dela herri mugimenduen eta instituzioen arteko harremanaren atala. Horren inguruan ere zerbait aipatu nahi genuke. Horren hasiko naiz puntu bakoitzaren inguruko elementuak azaltzen. Denbora gutxi daukat, baina jungo naiz laburtzen. Herri mugimenduaren panoramika orokorrari dagokionez, aipatzea, guk jaso ditugun eskaera, proposamen eta aztertu ditugun kasuak aintzat hartuta, esan behar dugula aliantzak eta elkarlanak azkenengo urtetan behintzat egon badagoela behar bat eta mugimendu ezberdinek bilatu dutela elkar sinergia hori, era askotarikoak eta maila askotakoak eta bai eskalan eta izaeran eta edukietan. Baina badago, betiko pixkat hauzio dela borroka ezberdinen arteko, ematen den jerarkizazio hori, ez? Eta kosta egite zaiguna ere, ezberdinen artean edo borroka ezberdinak elkarrezketan eta eztabaidan hasten direnean, nun gelitzen da norbera edo nola eraikitzen dugu behar bada aterpe edo espazio komunago bat, borroka ezberdin guzti horiek uztartu ahal diren. Eta hor nabarmendu nahiko genuke, badaudela, ez dakit ez, harik eta zintzoak zentzu horretan bilatu dutenak behar bada, aliantza hori espazio komunago batetik eraikitzea. Eta hor, pentsionistak adibidez ez, alegin berezia egin dute mugimendu feministarekin edo gazte mugimenduarekin gai hori eta zubigintza eta lan hori egiteko ezain beste, haien burruketatik, baina baita ere besteen burrukak ere erdigunean jartzetik eta lanpostu duinak eta lan egoeraren inguruko gogoeta. Bizitza da hundiena adibidez 2018an beste ekimen bat izan zen Donostin egintzena, apur bat aliantza esparru bezala eta bilatu izan zen, eta hor interesgarra izan zen turismoa bilatu zela borroka elementu bat eragite ziona mugimendu askori, 58 eragile ezberdine elkartu zituena, eta hor egontzan pixkat lotune hori bilatzeko eta ez jerarkizazio edo ezberdintzen zituztenak markatzeko, baizik eta zertan egon gaitezken elkarrekin da. Hori ere nabarmendu edo aipatu nahiko genuke.
Ikuspegi orokor horretan, askotan gertatzen dena, herri mugimenduan gutxi, jende gutxi, kakotxe artean, eta orduan jende asko eragile eta mugimendu ezberdinetan dagoela, eta orduan multimilitantziaren fenomeno ere hor egon badago, eta kontuan izan behar dugu, aliantza egitura bat sortzea eta mantentzeak energia asko eskatzen duela, norberaren militantziaz gain beste esparru konkretu batean orduak eta denborak eta bide horrei arnasa eman bartzaiola, eta hor askotan ikusi duguna ere energia asko eta desgastea handia badagoela egitura horiek mantentzen eta elikatzen. Eta kasu batzuetan ere, bai ere sentitu izan dugula, eta eztabaidatu dugu igual Zumalaberen baitan, oso hurbilekoen artean aliantza esparru ezberdinak zeudela, baina osagarritasun gutxi, Adibidez, alternatiben herrien momentua eta irautza txikienak kanpoan inguruan, hor ere euki genitu hainbat eztabaida, une berdinean ari diren artikulazio eta aliantza esparru ezberdin horiek ze elkarrizketa edo ze osagarritasun batzutan igual gutxi edo mugatua duten. Baita ere, ikuspegi orokor batetik nabarmendu nahi dugu oso garrantzitsua dela artikulazio esparruek eta elkarlan edo aliantza eremu horiek ere helburu argiak, norentzako, nola, zergatik eta zeinentzako planteatzen diren, ze batzuetan igual hasiera batean hori argi eta garbi sartzen da eta formulatzen da, baina gero galdu egiten da perspektibatik, eta hori presente eukitzea ere garrantzitsua iruditzen zaigu, Beste elementu bat orokorra bana dela norekin, dihardugun elkarlan horretan. Eta lehen aipatu dudan mugimenduaren baitako aliantzak eta mugimenduen arteko bereizketa horretan behar bada joera dagoela ondila mugimenduaren baitakoak ere eta ez hainbeste igual ezberdinen artekoak. Eta ezberdinen arteko horietan, edo borroka ezberdinak zapalkuntza Mikelek lehen aipatzen zuen zapalkuntza ezberdinen arteko uztarketa horrek ze garrantzia duen, askotan ere igual joera ematen dela oso hurbilenekoengana hurbiltzea eta jotzea, eta igual kosta egiten dela, igual guretzako arrotzagoak edo ezain ezagunak diren mugimendu edo elkarte ekimen konkretuetara jotzea. Edo gero hor gertatzen da askotan faktore pertsonala, eta hor mugimendu edo borroka ezberdinen artean egon daitezken serre minak eta dena delakoak, hori ere hor badago faktore human hori eta hori ere irakurtzen jakin behar dugu. Beste elementu bat askotan igual, eta pasa izan zaigu Zumalabera etorri dira igual ekimen batzuk aliantza esparru bat sortu nahi dutenak eta nahi zutenak Zumalabek bat egitea borroka horrekin. Eta askotan gertatzen dena da zu nere borrokarekin bat egiten duzun ala ez eta zu nere ekimenera zatozen gonbitea. Eta igual planteamendu hori prozesuak egiten du elkarlan hori eta apur bat borroka ezberdinen arteko lanketa eta elkarrizketa ez izatea bakarrik burutzen diren jarduera konkretu baizik eta baita ere zipristintzeko eta elkar eragiteko gaitasun hori denbora eskatzen duela. Baina badago joera bat hori pentsatzeko norberarena bestearena baino garrantzitsuagoa dela edo lehen etxi beharko litzatekela. Eta hor adibidez, baliabideak mugimendu bakoitza duten baliabideak ere ezberdina dira. Eta adibidez, eremu sozio-sindikalean ezagite, sindikatu edo ezkaten baliabide, giza baliabideak eta bestelakoak, eta herri mugimendu igual tokian toki igual funtzionatzen dutenak, ezberdina dira, eta hor, indar korrelazio hori ere landu eta aztertu behar dela, eta zer esanik alderdiek, kasu horretan alderdiek ere jokatu izan dutenean paper bat, zazpiaren kasuan, edo hor ere, desorekak, identifikatu dira, edo ikusten dira. Salto egingo dut barne mailakora, eta barne mailakoan, uste dut, ukaezina dela, aliantzen eta elkarlanaren espazioa berez eremu gatazkatsua dela, eta hori ere modu horretan izendatu behar dela. Baina horrek ez du esan nahi, gatazka edo tentsio hori ere negatiboa denik, kontua da hori kudeatzen jakin behar dugula, Baina nik uste dut espazio guztietan, aliantzak egon diren espazio gehienetan, egon direla tentsioak, korapiloak eta konfrontazio dialektikoak, Inkluso, aserreak eta minak eta mai horitatik ere zutitu eta alde egin dutenek ere, egon badaude. Orduan, espazio horiek horrela dira, biziak dira eta interakzio horiek eskatzen dute eta sortzen dituzten elementua dira. Zentzu horretan, iruditzen daigu igual interesgarria eta garrantzitsua perspektibatik ez galtzea, barne mailako perspektiba horretan zaindu behar ditugula 3 elementu. Bata, helburuak, ze elkartzen garenean helburu politiko bat finkatzen dugu eta helburu horiek ezin ditugu bistatik galdu, erdigunean egon behar dira beti, Bigarren faktorea pertsonak, ze askotan helburu horiek pertsonat gainetik dijoaz eta hori, helburu horiek personak sostengatzen dituzte eta orduan pertsona horiek ere zaindu egin behar dira. Eta 3. dimentsioa,
interakzioa, bai? Eremu horietan ematen diren interakzioak zaindu behar dena. Zer esan nahi da interakzioarekin? Pues botere harremanak edo asimetria horiek irakurtzen, izendatzen, lantzen, baliabidea jartzen egongo diren pertsona taldeak behar dira. Eta hori askotan gure gana ere jo dutenek ere pixkat ikuspegi edo premia edo behar horretatik, ez? Orduan iruditzen zaigu, gogoeta honetan ere Euskalgintzak ere aliantza edo elkarlan espazio ezberdinetan behar badagin du, baina guk hortik egiten dugu ekarpena. Adibidez, gerra hemena hasten dakoek esate ziguten, hor mugimendu feminista eta mugimendu antimilitaristaren ekimen ezberdinak batu dira, eta jarraitzen dute borroka horretan, da ez, interesgarria da adibidez esperientzia hori, interesgarria dut zaigun, erritmo ezberdin arteko sotalkak, ez, mugimendu batzuk ere ikuspegi oso asamblearia da zutuztenak, eta beste batzuk behar da, bai bakian ez hainbeste, ez, orduan, maila horretan ere, kultura politiko ezberdinen arteko talka oso agerikoa dira. Irutzaigu, lidergotza partekatuak ez, lidergotza hitz egiten dugunean, askotan jotzen dugu lidergotza negatibora, eta badaudela lidergotza partekatu positiboak eraikitzeko aukera. Baina horrek ere, ezagitez aurre egiteko botere abusoei, manipulazioei, desoreka guztiei, saiatu behar garela lidergotza partekatu koral horiek ere eraikitzen, ezagitez, harremanen irekitasunak, geldutasuna, zintzotasunak, eta gauza guzti horiek lantzen. Hor, irutzaigu adibidez, Lakabeko eta Arterra bizimoduko Mabel eta Mauge Kainada, badira Euskal Herrian bi referente ere gai honen bueltan asko landu dutenak, lidergotza estiloak, pixkat osasuntxu eta bizigarria izango direnak horren inguruan asko gogetatu dute, eta barramate denbora bat ere Euskal Herrian formazio ezberdinak ematen da. Horren, pixkat hori ere ekarri nahi dugu. Norabide horretan ere, komunikazio gatazkak eta erregistro, hizkuntza erregistroak, nondik eta nola hitz egiten dugun, hor ere gatazka ugari ematen dira, eta adibidez aurrekoan antolatu genuen abenduan ere mailinguru bat dokan inpernuko jendeak duintasuna pentsionistak auzo bateko zaintza sare bat eta zentzen bestea, eta bala Gasteizeko kolektibo bat, eta inpernuko batek esaten zuen, entzuketa aliantzak direla ere, entzuketa aktibo bat izatea, borroka eta kide ezberdinen artean. Orduan, entzuketa aktibo horretarako prest egon margera, eta askotan ez gaude prest, irekitasun hori egiteko, eta interpelatzen gaituelako, eta bakoitzak ere pixka bere premia horretatik. Eta hor, herramienta bat badagoela ere aipatu nahiko genuke, dala komunikazio ez bortitzarena, eta hor, hortik asko ikasteko daukagula. Salto ingo dut hirugarren eremura, dala herri mugimenduen eta instituzioen arteko lankidetzara. Horra aipatzen da, txostenean, plaza hutsak eta orain ez da baidan ez, imaginatzen dagoen txosten horretan aipatzen da, igual hori baino, esaten du, Euskalduntze fase berria abiatu eta hizkuntz politika berria gauzatuko da, gobernuntza eredu berri bat ezarriko da, Euskalduntze prozesu horri lotutako zaizkion eragile sozial eta politikoen esku hartzea eta eragiteko gaitasuna modu eraginkor eta bidezko batean gauzatuko dela berma dadin. Elkarlan hori planteatzen da gobernantza oso modan dagoen kontzeptua dena, ez? Horren gauzapenean iruditzen zaigu, biztaratu barritugula daudela oso elkarlan mota hor da zitziten dugunean, ari garela oso indar korrelazio ezberdina dauden eragileen arteko harremana. Eta arriskua handia daudela. Eta hor, elkar lankidetza esparru horietan badagoela kontinuum bat, herri mugimenduen baitan posizioekiko dala batzuk, elkarlan horretarako, Euskalgintzaren baitan ziurrenik ere egongo gana, prest dagoena elkarlan horretan aritzeko berdintzaioz igual zein dan proposamena, baina, aldekotasun hori daukala, baina badagoela ere beste posizio bat, tarteko bat izan daitekena, prest dagoena, baina ez edozein modutan, edozein gaitan, baizik eta bere lanildo autonomia hori mantentzeko dagoena, baina behar bada igual elkarlan puntuala eta neurtua egiteko prest dagoena, eta badago beste sektore bat, behar bada igual Euskalgintzan azken urtetan igual indar gutxiago izan duena zentzurtan, edo giharra aldetik igual gutxiago ikusten dela, autonomia hori bilatzen duena, ez daukana igual, ikusten duena horrek arrisku batzu dituela, askotan gobernantza eta erakunde eta herri mugimenduen artikulazio espazioak eraikitzen direnean, normalean joera dalako erakundeak bere baliabideak, neurriak funtzionatzeko ezartzen ditu, eta hor,
ikusi dugu elkarlan dinamika askotan arriskua egon dela desaktibaziorako edo inkluso mugimendu batzuk naiz eta igual erakunde publikoetan eragiteko ahalmena izan eta aukera politiko hori izan gero desitxuratu edo indargabetu direla, ez? Orduan, iruditzen zaigu gauza bat aztertu behar dugula eztabaida honetan ere eta da bereiztu behar ditugula eremuak. Bat da, ez, herri mugimenduen eremua, beste bada alderdien eremua eta beste bada instituzioena. Eta elkarlan horretan adibidez, ere pixkat interpelatu, ez, ezkerreko alderdiak, ere gobernugintza horretan, eta badakit gobernugintza komunitario, gobernantza eta partartze komunitario ari direla, bestelako instituzioen irakurketa kritikoago bat, eta landuago bat egin behar dela, instituzioen humanizazioaz, desburokratizazioaz, da hor bidea handia dagoela eta lana handia dagoela saiesteko elkarlan espazio horietan gertatzen diren joera horiek eman ez daitezen edo ez kooptazioa, manipulazioa, desaktibazioa eta horrelako fenomenoak gertaz daitezen, ez? Eta hor, iruditzen zaigu garrantzitsua dela eta igual euskalgintzaren baitan ere identifikatzea zeko kapen ezberdin dauden eta nun dagoen ahulen, ez? Eta igual ere jun indartzea posizio ahul hori. Eta amaituko duzu, ja denboraz kanpo nago. Piskat, ekarri nahi dugu ere beste gogoeta bat, orain ez duguna landu, baina bala, COVID garai honetan, bai ikusten dugula premia handia dagoela orain herri mugimenduen partetik, eragiteko ahalmena oso mugatu dela, ez, zentzu horretan, edo, kezka hori daukagu, ez, zer gertatzen ari da, lanean, ez, egoera honen baitan egokitzeko gai izan gera, onlinekoari eta bestelako baliabide batzuk asko eta asko jarri dira, baina herri mugimenduen praktika eta lan jarduna, non dago, nola dago, zer gertatzen ari da, ez, pixkat, eta hor ikusten dugu, inoiz baino gehiago ere, elkarlan hori, lankidetza espazioiek ere sustatuta indartu behar direla, eta gogoan izan behar dugula, hori, ez, mugimendu askok ere baliabide gutxi dituztela, eta hor beste batzuk behar bada ez, eta aukera daukaten mugikortasunari dagokionez, edo espazioi dagokionez baldintza dituztela, baina beste asko ez, eta hori ere kontuan hartu behar dugu. Eta interesgarria ere iruditzen zaigu, adibidez, zaintza sare guzti horiek hor sortu dira, ez, auzo berriz herri elkarlan espazio dinamika horiek, eta adibidez balakoek ere aipatzen ziguten maien inguruantzala horiek hasi eta bukatu egin direla, ez? Eta ez garela gai izan igual elkarlan espazio eta aliantza eremu horiei aurrera mantentzeko, aktibatzeko eta horre zer etxekulanak baditulgoa, eta honekin abaituko dut bestela tarteak enduko jot gotzoni. Eskerrik asko, Mikel da Andere. Nahiago nuken entzuten jarraitu, hitz egiten baina aleginduko naiz 15 minututan nire karpentsoa ere egiten. Kulturgintzatik arituko naiz, euskal kulturgintzatik arituko naiz, euskal kulturgintzatik arituko naizela diodanean euskaraz sortutako, pentsatutako, bizitako, amestutako kulturgintzaz ari naiz. Proposamena baino lehen, marko teoriko baterako lehenengo galderak errepasatuko ditut, ze askotan jakintzat ematen dena izaten da lehenengo ahazten dena, eta zerotik hasten gara askotan aurrekoek egindakoa, eta zuk aipatu duzu, aurrekoek egindakoa erabat ahaztuta edo ahaztarazi digutelako edo ez digutelako transmititu, ezta? Orduan hasiko naiz titular batzuekin, ez ditut garratuko, ez daukagulako astirik, baina proposamenerako iturburuak izan dira, niretzat behintzat, ez? Euskalduna bere kulturari bizkarra eman da bizi da, guk intuizioz duela urte asko, sentitzen genuen hori, 2018an egin ziren bi ikerketa oso garrantzitsuk hori ondorioztatu zuten, batez ere, beste gauza askoren artean, hau da, euskaraz hemen kultura konsumitzen duenak, batez ere erdaretan konsumitzen du, irakurtzen duenak, batez ere erdaretan irakurtzen du, musika entzuten duenak batez ere erdaretan konsumitzen du, bizi du. Horrek esan nahi du, Euskalduna bizi dela bere kulturari bizkarra emanda, eta bere kulturari bizkarra emanda bizi da bere hizkuntzari bizkarra emanda, ezta? Euskararen erabilerak bere egiten darrai taigabe, aurten egingo da berriro ere kale erabileraren inkesta, nik uste dut inork ez duela datu honik espero, azkenekoa baino askoz datu txarragoak espero ditugu, batez ere pandemiaren ostean. Euskara ez dugu bizi berrituko, euskal kulturgintzaren ekosistema osasuntzu ez badago,
Euskara ez badugu bizi berritzen, ezinezko izango da euskal kulturgintzaren ekosistema osasuntzu egotea, eta euskal kulturgintzaren ekosistema ez da inoiz osasuntzua egongo euskara bizi berritzen espada. Beraz, bidegurutze honetan, intersekzio honetan, euskara eta kulturgintza bereizi ezinak dira. Eta euskara eta bere kultura, bere kulturgintza, egon behar dira sinkronizatuta beti. Gure kulturgintzaren gaitz endemikoetako bat, etengabe errepikatzen duguna, etengabe salatzen duguna, baina ez dugu ezer egiten, hori konpontzeko da atomizazioa. Urte gehiegi daramatzagu, nor bere zilborrari begira, nor bere bidea egiten, etengabe gurutzatzen da euskara eta bere kultura egunerokoan, baina gurutzatzen gara, agur esaten diogu eta bakoitzak bere bideari jarraitzen du. Ez gara gelditzen eta ez dugu hitz egiten gure artean, ez? Apur bat irudikatuz eguneroko bizimodua, ez? Zeure diskursora ekarrita, entzun da gero. Iturburu hoietatik, 2016an elkartu ginen Jalgi izeneko ekimen batean, Euskal Herriko Bertsozale elkartea, Euskal Herriko Antzerkizalen elkartea, topagunea, Aiaraldea komunikazio lehioa eta Hotxeneako kideak. Eta egin genuen irakurketa komun bat, eta proposamen bat. Gaur egun ere oraindik indarrean dagoena gure ustez, eta luzatu nahi dioguna Euskal Herri osoari, ezta? Gure ustez, Euskal Kulturgintzaren erronka nagusia kulturzaleak sortzea da. Ez daukagu kulturzale nahikorik gure ekosistema osasuntzu iraunarazteko, ez? Behar ditugu kulturzaleak gero sortzaile bihurtuko direnak, izan amateurrak, izan profesionalak. Behar ditugu antolatzaileak izango direnak, izan herri mugimenduetan arituko direnak, izan instituzio erakunde publikoetan arituko direnak, izan alderdietan arituko direnak, izan bitartekari profesionalak, ez? Hemen kamera lanean ari direnak, edo soinua egiten ari direnak, bulegoak, argitaletxeak, disketxeak, aisialdian arituko direnak profesionalki, horiek guztiak behar ditugu. Behar ditugu kasetaritza jorratuko duten kulturzaleak. Behar ditugu hezkuntza arautuan, ez arautuan eta etxe giroan transmisoreak, hezitzaileak izango diren kulturzaleak. Bestela, gure kulturgintzaren ekosistema ez da egundo osasuntzua izango. Eta ez bada osasuntzua, eta errepikatzen dut, euskara ez da bizi berrituko. Guk proposatzen duguna da, hau lau lan hildotan sakontzea, honetan, lau lan hildotan sakontzea. Bat, sormena da, sormena personaren garapenerako ezinbesteko tresna bezala ulertuta, iazko Mintzolak eta Euskal Herriko Unibertsitateak antolatutako jardunaldi batzuetan ahoskotasunari buruz aritu ziren, ez? Batez ere hezkuntza arautuan egindako ikerketa batzuen inguruan, eta han ondorioztatu zena da, orain hezkuntza arautuan ari diren ikasleek, gure herrikide horiek, izugarrizko zailtasunak dituztela, diskurso bat euskaraz eraikitzeko eta sentitzen dutena euskaraz esateko, ezta? Sormena sustatzea modu integral batean da sortzaileon bizitza baldintza laboralak duintzea, eduki dezagun proiektu bat, edo behintzat irudikatu dezagun, edozeinek irudikatu dezan, edo ahal dezan bizitza proiektu bat sorkuntzari emana edo kulturgintzari emana. Bigarren lan ildoa da plazak bermatzea, plaza fisikoak eta virtualak, internetekoak, baita ere, digitalak, bermatzea euskal kulturgintzari, zergatik, gaur egun Euskal Herrian sortzen duenak, ez daukalako plaza nahikorik bere lana erakusteko. Ez fisikoa, ez digitala, telematikoa, internetekoa. Internetekoa are gutxiago, ez? Mundu mailako erauntzi etengabeko minutu aldi oroko guk ezer egin gabe, inolako aleginik egin gabe etortzen zaigulako, etortzen zaigun edukia, ez baita gehienetan, edo oso gutxitan da, euskeraz, ez? Hori bermatu egin behar da. Komunikazioa, edapena, irisgarritasuna hori landu egin behar dugu, ze guk ez dugu lortzen, ez da euskaldunek ere
jakitea beraien herrikideek zer egiten duten, zer sortzen duten, zer proposatzen dieten. Gure arazo nagusia ez da Euskal Herriko erdaldunek edo euskaradunak ez diren hoiek ez dutela ezagutzen hemen euskaldunok ze kultura egiten dugun, baizik eta euskaldunek ere ez dakitela. Beraien herrikide euskaldunek zer sortzen duten, zer proposamen artistiko kultural egiten dieten, ez? Eta laugarren lan hildoa da transmisioa. Guk argi ikusten dugu, transmisioan eten bat egon da, eta hori intuizioa zena, 2018tik ona egin diren ikerketek, lehen aipatu ditudan horiek dira, SIADeko hori elkarrek eskatutakoak, baina EAeko jaurlaritzak egin zuen bat, arru ikerketak ematen duena, elkargoak egindakoa, denek ematen dute aditzera, eta ondorioztatzen dute, transmisioan eten bat egin dela, orduan. Urteetan eta urteetan egindako lan eta esperientzia eta jakintzaren partekatze hori, naturala izan beharko litzatekena, eten eginda. Eta transmisioa eten da hezkuntza arautuan, transmisioa eten da hezkuntza ez arautuan eta etxe giroan eten da. Nola proposatzen dugu lau lan hildo hoiek sakontzea, edo nortzuen artean, ekosistema osatzen dugunon artean, eta nortzuk osatzen dugu ekosistema, lehen esan dudana, sortzaileek, antolatzaileek, hezitzaileek, komunikabideek, sale eta sale aktiboek, eta sale pasiboek ere bai. Sale pasiboek ere bai. Marko teoriko honek balio du gure uste arroan Euskal Herri osorako. Euskal Herri osorako balio du herrialdeetarako eta balio du herrietarako. Marko teorikoa sari naiz, Marko teoriko honek eskatzen digu adostasun sozial bat, besteak beste, eta adostasun sozial horretan nahi beste gai sartu ditzakegu, baina bada Euskalduntze alfabetatze kanpaina masibo bat egitea. Marko honek eskatzen du Euskal Herri mailan itun politiko bat, besteak beste Euskararen 3 lurralde administratiboetan Euskararen lege berriak adosteko eta gauzatzeko, eta kulturgintzan ari garen Euskaldunon duintasun laborala bermatzeko. Eta hirugarrenik eskatzen ditu aliantza berriak, besteak beste Euskalgintzaren, kulturgintzaren, feminismoaren, jatorri etnokultural ezberdinetako gure herrikideen artean, eta beste abar luze bat izan daiteke, aliantza berriak eskatzen ditu. Euskal Herri mailan batez ere, baina hori ekar genezake gure ustez herrietara ekarrita, herrietara. Eta hirietan, hiri edo auzoka, egin daiteken ariketa bada, herri batzuetan jada aspaldi dago martxan, eredu hau, Markonen araberako eredu hau, eta oso emaitza onak ematen ari da, zein ekarpen egiten diete edo egin diezaiokete kulturbilgune, kulturmahai, eltzia, foro, sare, nahi dugun bezala, gero gure artean erabakiko dugu nola izendatzen ditugun, baina zein ekarpen egin ditzakete. Egunero, lehen esan dudan bezala, egunero gurutzatu, agurtu eta bere bidea egiten duten horiek, gurutzatzen direnean, intersekzionalizatzen direnean, pausatu, gelditu, begietara begiratu eta astea galdetzen zer modu zaude, zer egiten duzu, nor zara. Elkar ezagutzea, kulturaren zein eremutan eta zein lan baldintzatan egiten dugun elkarri azaltzea eta ze helburu dugun partekatzea. Herriko ekosistema osatzen duten eragileak identifikatzea. Irakurketak trukatzea. Egoerari buruzko irakurketak trukatzea. Herri mugimenduak, erakunde publikoak, alderdi politikoak, zein industrialki jarduten dutenak, ekosistema, maila berean jartzea, horizontalki lan egitea, betorik gabe. Eta hemen igual sartuko ginateke erakunde publikoen eta ez dakit herri mugimenduak zenbaten du, dala erakunde publikoak eta gainontzeko guztiak. Erakunde publikoak gure ekosistemaren definizioaren arabera dira herriarenak, dira herritarrenak. Beste gauza bada alderdi politikoa. Gaur egun alderdi politikoek uste dute erakunde publikoak direla alderdi politikoen zerbitzurako tresnak, eta erakunde publikoak dira herritarren zerbitzurako tresnak. Hortik kanpo egon behar da alderdi politikoa.
naiz eta gero praktikan, noski badakigun eta pelokeria bat tontakeriak ematen du gauza bera direla, baina ez dira gauza bera. Eta ez baditugu gauza beratzat hartzen, eztabaida horretan, konfrontazio horretan oso zaila da aurrera egitea. Oso zaila da aurrera. Txegatik, daukagulako hauteskunde dinamika logika bat 4 urterik 4 urtetakoa. Eta alderdietan aldaketak egoten dira, eta atzo Gipuzkoako hondakinen arduraduna zena, diputatua zena, gero kulturakoa bilakatu zen, eta orain Espainiako gobernu ordezkaria da. Ezta? Orduan, hori horrela antolatuta baldin badago, erabakiak hartzeko guneak horrela antolatuta baldin badaude, ezinezkoa da aurrera egitea. Guk behintzat ikusten dugu ezinezkoa dela. Zergatik, konfrontazioa etengabea delako. Orduan, gauza bada erakunde publikoa eta beste bada alderdi politikoa. Eta hori alderdi politikoek ulertu behar dute eta barneratu behar dute. Horretarako zer egin behar dute, jesarri behar dira gainontzeko guztiekin maila berean. Maila berean. Mailakatzerik gabe. Hori horrelako bilgunetan egin daiteke. Eta martxan daudenetan horrela da. Herriko ekosistemako eragileak biltzen dira, eta hoietako bada erakunde publikoa, eta momentu horretan ardura eta ordezkaritza politikoa daukan zinegotzia, adibidez. Oso importantea dena, nire ustez gauza guztien gainetik, horrela elkartzen baldin bagara, herriko kulturgintzaren ekosistema osoko eragileak elkartzen baldin bagara, eta elkartzen badira, eta elkartzen direnean, gailentzen dena herri ikuspegia da. Gailentzen dena komunidade ikuspegia da. Ez hasieran. Hasieran biltzen garenean, beti pentsatzen dugu gure proiektua dela importanteena. Beti gure zilborrari begira aritzen gara. Eta nik oso gogoan dut, ezagutzen dudan batean, nola hasieran biltzen hasi ginenean, eragile guztiok begiratzen genion zinegotziari. Eta gaur egun elkarri begiratzen diogun. Eta hori da niretzat oso adibide argigarri bat. Urteetako dinamika eta jardun eta kulturgintza ulertzeko moduarengatik erabateko dependentzia instituzionalean jardun dugu, erabateko alderdikerien dependentzia batean jardun dugu, eta emaitzek esaten digute hori ez dela bidea. Ekar dezake horrela elkartzeak herrian, herrirako, herritarrentzako, elkarrekin bizi den jente kopuru horrentzako, persona multzo hoientzako estrategikoa zer den proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatzea. Horrek esan nahi du ere ekar dezakela Euskal Herri mailako ikuspegi bat eukitzea, ekar dezakela sinestea luzon martxan jartzen den proiektu batek eragina euki dezakela Oionen, eta ekar dezake Tafallan martxan jartzen den proiektu batek, ulertzera ekar dezake Tafallan martxan jartzen den proiektu batek, kultur proiektu batek, badaukala bere isla eta bere eragina Muskizen. Belaunaldi artekotasuna, uste dut oso importantea dela, eta Mikel entzunda are gehiago, belaunaldi artekotasuna errazten du, urtetako jakintza eta esperientzia hori ur freskoarekin bustitzea, iturri zaharretik ur berria edatea ekar dezake horrek, genero ikuspegia hasiera batean, helburu bezala feminismoa, eztabaidagai eukitzea ekar dezake, eta ekartzen du, empatia, elkartasuna, begirunea, ordezkaritzen demokraziatik parte hartzearen demokrazia batera urratsak ematen hastea, eta claro, hau, gune hauek sortzea foro, elkargune, bilgune, mahai, eltze, nahi dugun bezala izendatuko dugu geuk, parte hartzen dugunok. Baina sentitzen gara parte, ahaldundu egiten gara, partekatzen ditugu ardurak, lidergoak partekatu ditzakegu,
behintzat eztabaidatu dezakegu horri buruz. Eta azkenean herri proiektu bat egiten ari gara. Herri proiektu bat martxan jartzen ari gara. 2018tik gaur arte egin dut alako entresaka bat, baina 20 minuturako edo 15erako ez da nahikoa, baina posten naiz nik ilusioa daukat, ikusten dut badugula gogoa, badugula freskotasuna, baditugula ideiak, badugula jente pila bat asko dakiena, ez gara aprobetxatzen ari, iruditzen zait, eta ilusioa daukat, orain badirudielako denok ere sinesten dugula, aprobetxatu behar dugula, horren beste urteetan pilatutako jakintza eta esperientzia hori partekatu egin behar dugula, eta interseksionalidade hitz egiten dugunean, gurutzatzen garenean gelditu egin behar dugula, elkarri begiratu eta luze hitz egiteko elkarrekin, ez? 2018tik gaur arte, nik plazaratu diren hainbat proposamen eta ikerketa saiakera eta iritzi eta lekukotzak, eta herriz-herri, nik uste dut herriz-herri sustatu beharko genituzken gune hauetara ekar daitezkela iruditzen zait. Eta zuek egin dituzuenetatik, interbentzioetatik, are sinestuago nago ekar ditzakegula. Horrela, elkartzeko eta antolatzeko moduetara, ez? Jonemiren Hernandezek eta Olatza Altunak zuzenduta koordinatu zuten eta iaz argitaratu zuten gazteak euskararen eskenatokian erabileraren auzia, eta bertan diote ikerketan ikusi dugunez gazteek eskolarekin eta familiarekin lotzen dute euskara nagusiki, eta oro har hizkuntza ideologia bi bide horietatik jasotzen dute. Hortaz badute diskurtso bat, baina gizartean dagoen diskursoa da eurek jaso eta erreproduzitzen dutena. Iruditzen zaitu horri buelta emateko oso biltoki, oso bilgune baliagarria izan daitezkela kultur bilgune hauek. Atzo uste dut izan, topaldia uste dut atzo izan zela, ez? Bai. Esaten zuten euskara elkar bizitzeko da, alde batetik, eta oraindik ere elkarrengandik urrun gaude, ari ziren beste jatorri etnokultural ezberdinetako gure herrikidei buruz. Iruditzen zait, hori aplikatu daitekeela ere herriz-herri euskalgintzan eta kulturgintzan eta bestelako borroketan eta bestelako gintzetan ari garen euskaldun hori ere, bai? Ze hori gertatzen zaigu guri barruan ere, bai? Naizta herri txikiak esan eta naizta urte pila batean kulturgintzan eta euskalgintzan aritu, ez dugu elkar ezagutzen eta ez dakigu nola, ze baldintzatan ari garen, ze asmo daukagun, zer lortu nahi genuken, ze ilusio daukagun, ez? Baute dugu atzetik inor, edo gure parean inor, ez? Lurraldea eta hizkuntza jardunaldiak eman ziren pasaden larun batean, eta han zioten hizkuntz komunitateak babestu behar dira, hori esaten zuen Irlandako hizkuntzalari batek, hizkuntza politiketan oso aritua izan dagoak, eta esaten zuen hizkuntz komunitateak babestu behar dira, soziolinguistika postmodernoak erabileraren autua uzten duelako norbanakoaren gan, ez? Askatasunaren izenean, personak auki behar du askatasuna berak aukeratzeko hizkuntza erabili, ez? Eta berak esaten du hori hizkuntza soziolinguistika postmodernoak egiten duen autua dela, erabat neoliberala noski. Eta guk egin behar dugula horren kontra, ez? Hau da, hizkuntza politika komunitarioa kontrajarri behar diogula horri. Eta kultur bilgune bat berez da komunitarioa. Abentu dut? Bale. Bale, mila esker hiruroi, oraingoan Iker Alzedok egingo du errelatore lana 10 minutuan. Arratzaldeon, saiatu nahi orain arte botatakoak labur biltzen eta ahalik eta modu sintetizatuenean egiten. Hasteko Mikelek botatakoak jasoko ditut, batetik euskalgintzaren indarri berritzea gaztetasunetik, hor kokatu batez ere bere fokoa eta bere tesi nagusiak.
Eta hor, euskalgintzaren helburua, berezik erabileran pauso bat ematea, espazio erosoak gako horiek kokatu ditu, euskaren normalizaziorantz eta normalizazio horri begirako pausoak eman nahian. Gero, gazteri eta euskalgintza biak lotu nahian, gazteriaren definizio egitez aparte, bizi proiektuaren ideia abstraktu horretan sartu da, eta bereziki, era duin baten bizitzeko, eta era duin baten, bizi duin baten bila doan gaztearen ideia edo maigaineratu du. Horrekin batera, gazteri eta euskalgintzaren arteko lotura horrekin estrategia baten lurreratzea edo aipatu du, eta orokorrean jaso duen tesi izan da euskalgintzan betesten helburu moduan. Gero, bi korapilo nagusi aipatu ditu, lehenengoa galdera moduan plantatu, ezta? Gazteek zergatik ez dute euskaraz egiten. Eta erantzuna nahiko argi izan da, gaur gaurkoz ezin da Euskal Herrian euskaraz modu duinean bizi, eta hortik tiraka, euskaraz bizitzeko eta alduntze hori emateko, botere egune batzuk eskuratzearen beharra azpimarratu du, eta bestela euskaraz modu duinean bizi ahal izateko, euskara beti bihurtzen delako faktore estresantea eta talkaren faktore. Bigarren korapilo herri gogoan edo herri proiektuan kokatu du Mikelek, eta bota duen tesi nagusi izan da, jendeak erabakitzen duela beste hizkuntza baten bidez garatzea bere bizitza. Eta alternatiba moduan, edo behintzat esan irudikatu beharko genuken, batetik euskalduntasunan oinarritutakoa, lehenengo puntu nagusi moduan, eta bigarrenik proiektu antikapitalista moduan, da, zapalduen arteko aliantzen bitartez, bigarren mailako hiztun eta hizkuntzarik gabe, eta horretan zentratu da gehien bat. Gero, euskara tresna moduan ulertzearen beharra azpimarratu du, bereziki euskara bide izan behar dela eta ez helburu bere horretan, eta euskara kapaz izan behar dela bestelako herri proiektu zapalduekin elkarlotzeko eta elkarlan hori garatzeko. Eta bereziki euskalgintzari egotzi dion lana edo mugimendu funtzi hori betetzean kokatu du, herri gogoa transmititzeko asmoz. Hori Mikelen hitzartzeari dagokionez, Anderek gehiemat Josemi Zumalabek edo Josemi Zumalaberen optikatik landu ditu bere gaiak, eta hor batetik aliantzen garrantzia azpimarratu du, aliantzen definizio moduko bat bota du, ezta, gatazka kultural politikoen arteko batuketa edo elkarlan moduan ulertuta, eta hortik abiatuta kontzeptu horrekin ere zeintzu izan beharko lirateken hiru oinarri nagusiak, ezta? Batetik iraupena, bestetik intentsidadea, eta azkenik partaideen aniztasuna. Eta horrek guztiak, bereziki herri mugimenduen helburu nagusi den eragite horri begira. Bestetik, beste hiru puntu nagusi aipatu ditu, eztabaida berazteko intentzioz. Batetik, herri mugimenduen ikuspegitik aliantzen beharra egon badagoela, zentzu horretan ere borroken arteko jerarkizazioa aipatu du, eta aliantzen behar horren adibide moduan, mugimendu feminista, pentsionista, gazte mugimenduen arteko azken aldian ikusitako aliantza eta adibide horiek aipatu ditu. Ikuspegi orokorrari dagokionez, eta parte hartzearen ikuspegitik, aipatu du energia asko eskatzen duela multimilitantziak deitutakoa, hainbat esparrutan militatzeak, eta helburu argiek, elkarlan horretan helburu argiek ekarriko dutela, behintzat, egon daitezken talka, oztopo dena delako horiek gainditzea. Eta azkenik, gatazken kudeaketan ere, sortu daitezken tentzioak, korapiloak, horiek guztiak kudeatzen eta modu baten gestionatzearen beharraz. Horrekin batera, lidergotza partekatuak eraikitzaren beharra ere
bota du, eta azkenik herri mugimenduaren eta instituzioen arteko dialektika horretan sartu da. Batetik, arrisku handiak daudelako elkarlan horretan bereziki indar posizioen araberakoa izango baita, bai abia puntua eta helburua berdina izango estelakoan, eta hor egon daitekelako bereziki eremurik aulenaren edo indargabetze bat. Eta hor bereziki ideia konkretu bat, eremuak bereiztearen eta desberdintzearen ideia batetik, herri mugimenduak, alderdiak eta instituzioak. Eta azkenik Gotzonek botatako jaso ditut, Gotzonek berezi marko teoriko bat edo horrela aurkeztu bere hitzartzea, batetik euskal kulturgintza, euskaraz egiten den hori dela azpimarratu du. Bestetik, beste baiiztapen bat, esanez, gure hizkuntzari eta gure kulturari bizkarra eman da bizi garela euskaldunok. Orokorrean joera daukagulako baita euskaldunok ere erderetara jotzeko eta bertan erdaretan kontsumitzeko. Eta euskal kulturgintza bizi berritzeko euskara bizi berritu beharra dagoela ezinbestean eta baita alderantziz ere. Hauek elkarlotuta joan behar direlako bereizi ezinak direlako eta sinkronizazioa azpimarratzeko delako bien artean. Gero, horre euki dezakegun gaitza handiena ere atomizazioa dela aipatu du, bereziki gure artean ez dugulako hitz egiten kulturgile, kultur sortzaileen eta barren artean ez dagoelako harremanik, interseksionalitatearen logika aipatu du hor, eta metafora erabiliz elkarlotzen gara, baina ez dugu elkarrekin hitz egiten, ez diogu elkarri hitz egiten, eta hori ideia nagusitzat. Eta bereziki kulturzaleak sortzearen eta kulturzaleak egotearen behar hori azpimarratu du, lau lanildo azpimarratuz. Batetik, sormena, plazak bermatzea, euskal kulturaren ezagutza eta azkenik transmisioa. Eta hori guztia nola egiten da? Zer nolako tresnen bitartez, batetik, ekosistema sortzen dugun artean, izan aktiboago edo pasiboago euskal kultur ekosistema horretan parte hartzen dugun guztion aldetik, eta bestelako eredu batzuk sortzean ere jarri du harreta, maila lokalean jada eta aspalditik gainera sortzen ari diren horietan, eta horietako asko emaitza oparoekin, eta berri hori azpimarratu izan du, elkarrezagutza, elkartrukea, irakurketak, hausnarketak partekatzearen ideia. Bestetik, ekosistema guztia maila berean jartzea, eta hor, abisu bat, behintzat ideia argi bat, erakunde publikoak bereziki herritarren zerbitzutarako tresnak direla, eta alderdi politikoek jaso beharreko mesua, barrenatu beharko luketen tesi bat edo ideia dela. Eta azkenik, modu baten bai orainaldia, baina baita etorkizuna begira ere, biltzearen garrantzia, komunitate eta herri proiektu bat sortzaren garrantzia bereziki biltzen garenean herri mugimendua, komunitatea, herri proiektu eta gogo hori gaientzen delako. Proiektuen ulerkera eremu desberdinetan, horra rapiatu ditu hainbat herri batetan ulerkera berdina egon daitekelakoan Euskal Herriko bestelako punta batean, belaunaldien arteko elkarlana, eta baita alduntzerako, tresnak, lidergotzarako eta bar sortzea. Eta azkenik mezu positibo edo baikor batekin, badelako gogoa, badelako freskotasuna, gaur ere hemen ikusi izan delako, eta interseksionalitatearen logikaren garrantzi azpimarratzea, hori ere praktikan jartzea, baina bereziki elkarrekin hitz eginez, elkarrekin ikasiz, elkarrekin sortuz. Hori, bainoz. Mi esker, Iker. Orain, 15 minutuko tarte bat izango dugu iradokizun edo galdera ezberdinei bide emateko. Beraz, lehenengo galdera 60 zuzendua nahi duenak erantzuteko. Hizkuntza gatazka ez dirudi oso presente daukagunik gure bizipenetan. Hizkuntza eskubideen urraketa eta aukera berdintasunik eza errealitate oso larria da. Nola bisibilizatu dezakegu egoera hori, problematizatzen ez bada?
Nik egingo dut hasierako erantzun bat, eta gero jarraituko dugu, suposatzen dut. Nik mahai gainean jarri nahi nuen ideia nagusienetako bat zen, ez? Orokorrean hizkuntza talkak egon badaudela, eta ez baldin badaude, direla ekidin egiten direlako. Orduan, herri gogo bat, eta borondate bat, eta herri proiektu bat jarri behar dugula mahai gainean, eta euskalgintzak gai izan behar dela herri proiektu hori komunikatzeko eta herri proiektu hori trasladatzeko, jendea preste egon dadin hizkuntza talka horiek enfrentatzeko eta bizibilizatzeko. Jendeak bizi ez dituen momentuan, inoiz ez dugulako edukiko gaitasunik gero horiek bizibilizatzeko, ez? Eta adibidea dira, ertzaintza batek norbait identifikatu eta multa bat jarri dio euskaraz egitearren. Ni ertzaitzaren gana zuzenean erderaz baldin banoa, jakin da talka, hor ja ez dago talkarik, ez? Eta hemen pisua ez du nahi jarri hizkuntza talka horiek sufritu behar dituen kidego horrengan, Uste dut, gaurkoz, adibidez ni bilbotarra naiz, ezinezkoa dela Bilbo baten jendeari exigitzea bere bizitza euskaraz egitea. Dela, jende hori inongo helduleku eta inongo heldulekurik gabe gerrara bidaltzea hori eskudo gabe eta inongo babesik gabe. Orduan, lehen uste dut hori herri gogo bat eta asmatu beharko dugu herri gogo hori zertan oinarritzen den eta zertan eraikitzen dugu. Nik uste dut, galdera ondo ulertu badut, problematizatzen ari dela eta barkatu. Aurreko asteko mahai inguruak aipatzen zuela eta, txostenean jasota dagoena ere da bi ikuspegi daudela problematizazio horretan, ez? Justizia sozialarekin ere, ez? Lotzen duen ikuspegia edo korrontea eta, bestea orain ezagitea, hainitzen hori apur bat begiratzen ezagite identitate nazionalarekin ere, ez? Hizkuntza eta identitatearen ardatz edo ikuspegi hori lantzen duen agian eukartzen ari naiz, baina problematizazio hori ematen ari dela, nire ustez interesgarria da adibidez momentu honetan, eta igual espazio eta baliabide eta denbora gehiago eskaini behar diogu, hori ez, igual feminismoak eta euskalgintzaren azkenen urtetan ere abiatu duten bidea eta solaskidetza horretan, eta hor, ikuspegi eta zapalkuntzaren perspektiba zabalago bat egiten ari direla, eta hor interpelatzea da biz, mugimendu feminista ere hizkuntzaren gaiarekin ere ez interpelatua, eta hor badaude eztabaida interesgarriak. Nik uste problematizazioa ematen ari dela. Kontua da, hor ikuspegi ere ezberdina duela, eta nik ere justizia sozialarenak eta badu hilbide bat, baina nire ustez ere, gatazka politikoaren berrezaugarritze ariketa bat ere eman beharra dagoela, eta hor ere hizkuntzak baduela tokia, eta nik uste ariketa horretan ere, nik utxune bat ere ikusten dut gaur egun, eta horri ere heldu beharko litzaiokeela. Bai, berez badago hizkuntzen behatokia, hizkuntza eskubideen behatokia, eta berak egiten du hori gertatzen dena da, albistegietan eguraldiari ordu erdi eskaintzen zaion bezala, edo Jaenen istripu bat egon dela eskaintzen zaion bezala, ez zaiola eskaintzen. Gaur ez dakizen bat eskubide urraketa egon dira, edo egunkarietan ez dauzkagu atalak eskubideen urraketei buruzkoak. Euskal Herrian gertatu diren eskubide urraketak, Euskal Herria, gizartea, eskubide urraketak. Horrek eskatzen du adostasun sozial bat, eta eskatzen du batez ere itun politiko bat, eta eskatzen du legea. Ez badaukagu Euskararen legerik hiru administrazioetan eguneratuta, azkeneko uste dut 82koa dela EAN, Nafarroakoa badakigu nola dagoen, eta Lapurdi Basia Nafarra eta Zuberoan, ez da ofiziala, nekez egin ditzakezu aurrera pauso asko, gehi gerozuek aipatu dituzuenak, nik uste dut bestelako zapalkuntza batzuekin, mugimendu batzuekin, eta bat egitea oso importantea da, eta adibidez, feminismoa egiten ari dena, duela bi aste argian atera zuten artikulu horretan, oso garbi esaten zutela, hori dala bide bat, baina, nik uste dut hizkuntza eskubideen behatokia badagoela, eta bere lana aitortu behar dela, gertatzen dena da, iristen den tokiraino. Zergatik, hor botere harreman horretan, askoz botere handiagoa dutenek, horri ez diotalako inongo garrantzirik ematen, segure klase politikoak abandonatu du euskara eta bere kultura aspaldian.
pasako gara aurrengo galderara beste bat sartu berri dela. Iraule mitartez iritsi da eta honako hau botatzen digu. Euskara dela faktore estresantea eta horregatik besteak beste gazteek gutxiago erabiltzen dutela euskara, hori galanta bota duzula. Eta gu ordea erdarak estresatzen gaituela eta nola ematen diote ustezko moderno hoiek buelta zapalketaren errealitateari. Apur bat liosoa dirudi, gehien bat, bai, ez du zehaztu norri zuzenduta dagoen, baina, bai, aipamenengatik. Gehien bat bigarren esaldia zutu, ondo ulertu. Eta, bueno, sare sozialetan apura komplikatzen da, komunikazioa. Baina, nik hizkuntza talkeekin eta hizkuntza estresarekin esan nahi nuen, apur bat, errepikatuko naiz berriro, baina orokorrean, nahi baldin badugu jendeak hizkuntza talka batzuk eta hizkuntza estres bat sufriaraztea, eta nahi baldin badugu, hor autu bat egotea autu kontziente bat eta autu politiko bat, komunitate bat gorpuztuko duena eta komunitate hori eramango duena talka horiek enfrentatzera eta talka horiek gainditzeko botereguneak exigitzera klase politikoari, ez? Eta purratoren aipatutako legeak, horre guztiak borondate batzuk behar ditu, horre guztiak beharko ditu giton politiko batzuk eta beharko du herri borondate bat hori exigitzen duena. Eta era berean, nahi baldin badugu herri bulkada bat sortuko dituena, boteregune herritarrak, botere kontrahegemonikoak, ez? Kontra botere eremuak, izango dira gaztetxeak, izango dira kulturguneak, izango dira dena erakoa jai, lehen aipatutako guztiak, zeinak hizkuntza estresoi gaindituko dutenak gaur-gaurkoz, hori ez dela existitzen, gaur-gaurkoz horiek guztiak eta bizitza eta euskaraz garatzen den bizitza bat pasatzen dela talka batetik eta hizkuntza estres bat jasatetik, behintzat. Orduan, hori zen bota nahi nuen ideia, ez dakit galdera ondo ulertu duan. Saiatuko nahi zen entzuten, pero... Bai, nik uste dut gehien bat kokatzen zuela, zelan eman zaion buelta, berez, gaztelerak edo erdarak gu estresatzen edo gu zapaltzen gaituen ikuspegitik, euskaldunok euskarak estresarazten gaituen irakurketa batera. Bai, nik hor, apur bat ere esateko uste dudala asko ere lotuta egon dela, edo egon daitekela, apur bat aipatutako jerarkizazio horrekin, ez? Eta orduan, zer da importanteagoa, ez? Euskera da, eta orduan euskerak puntuak behar ditu, edo importanteagoa da mediku bat edukitzea. Eta beste borroka batzuetan, medikuntzan, ez? Medikua izatean ez zera borroka, baina, ez dakit, feminismoan, ez? Berdin dit. Zer da importanteagoa? Lortzea Euskal Herrian adostasun sozial bat, eragile sozial ezberdinekin, eta horretarako agian erderak erabili behar ditugu, ez? Eta erderak erabili behar ditugu, edo importanteagoa da euskeraz egitea. Eta orduan hor, ez? Eta hizkuntza eskokatzean afera material bezala, ez? Eta horrela identitatearen sorrera eskokatzen afera material bezala, badiru horri exigitzak berak, exigitzak berak daramala besteen zapalkuntza batera edo. Nik uste dut kontua kontrakoa dela proiektu bat eratzea eta proiektu horri Euskal Herrian bidea euskaratik ematea. Eta orduan usten diogu debate antzu batzuk emateari. Debatea hemen ez da youtuberrak behar ditugu. Kontua ze youtuber behar ditu. Eta Madrilen ez duguna nahi, ez da dila egon Euskal Herrian. Naiz eta Madrilen erderaz eta Euskal Herrian erderaz oso kontsumituak izan. Ezin dugu egin diskurtso bat. Esaten youtuber horrek esaten duena kaka badela, baina kontuz. Guazen euskeraz egitea, eta orduan euskeraz esaten dugu beste balore batzuetan. Eta beste balore batzuetan egiten dugunez, osterik ere ez da kontsumitzen. Eta ez denaz kontsumitzen, ez eske bestea egin behar dugu, baina gero bestea, erderaz egingo balitz, kriston osteak emango genizkoak, ez? Guazen herri proiektu bat eratzera, guazen adostasun batzuk eratzera, guazen esatera nola nahi ditugu gauzak, eta guazen nolakotasun hori Euskal Herrian euskaratik eta euskaratzera egitzera. Nik uste dut hortik doazela, ez? Eta berdina guazenekin, eta ez dakit, guazen bat. Guazen bat ondo dago edo txarto dago, eta ondo dago euskaraz edo erdaraz. Erdaraz egongo da ondo Madrilen, baina ez Euskal Herrian, bakarrik, esan nahi dut. Baina Madrilentzat ez duguna nahi, ez dugun nahi, ez da dira egon Euskal Herrian. Uste dut,
Azken galdera bati bide emango diogu labur-labur amaitzeko galdera ronda honekin. Aurreko astean egongo militantzia eta parte hartze ereduen inguruan aritu ginen. Mai gainean jarri zen kolektiboen baitan norbanakoen desira eta beharrei lekua egin behar zaiela, eta nola eragiten dio horrek guztiak euskalgintzari. Hau da, zer ezaugarri izen behar ditu euskalgintzaren militantzia eta parte hartze espazioak edo ereduak. Lehenbiziko galdera plantatu duzuna ez, norberaren desirak eta beharrak ze espazio bete behar duten militantzia esparruetan. Guk gai hori bere garaian desente jorratu genuen, bereziki herri mugimendu ezberdinen partetikan kezka bat zegoelako, eredu oso maskulinizatu, zurrun, itxi batzuk planteatzen zirelako, eta hor, beste ordura arte, hegemonikoak izan ziren ereduiek ez da eta zea eskatzen zuten, eta horren gainean beste eredu batzuk ere bistaratzea. Baina irutzaigu ere joera bat ere badagoela zentroan pertsona jartzera, eta irutzaigu hori ere arriskutsua dela. Norberaren desira guk erabiltzen dugu asko, erdigunean proiektu politikoa dago, helburua daude, bai aliantzetan, bai militantzian, horrek azkenean batzen gaituena ez laguntasun edo harreman bat gerora sortu daitekena, edo aldezerretik dagoena, baizik eta helburu konkretu batzuk, ez? Eta orduan, helburu konkretu horiek erdigunean egonda, ezinbestean, horiek sostengatzen duzte personak aliantze edo elkarlan eremuetan bezala, eta personak dauzkate premia batzuk, dauzkate egonezin batzuk, eta interakzio horiek ere sortzen dituzte, gatazkak, ezin egonak, eta bakoitzak dituen errealitateak, ez? Horiek kontuan hartu behar dira eta landu egin behar dira, baina uste dugu apur bat eraginkortasun politikoa ezin dugula perspektibatik galdu eta oreka bat mantentzen jakin behar dugula, eta oreka hori begira, badala personen zaintza ezinbestean eta interakzio eta elkarlan horren zaintzan, baina perspektibatik galdu gabe hori ez, erdigunean batzen gaituen eremua dela helburu politiko konkretu bat, proiektu bat, lanildo bat, edo hortik ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen, edo... Bai, nik lehen esan dudana, Irlandako hizkuntzalari honek oso jarbi izaten du, ezta? Hori soziolinguistika postmoderno neoliberalaren oinarritakoa da. Eta hizkuntza ezin da norbanakoaren esku utzi. Hizkuntzak behar du norbanakoa, baina hizkuntza ariketa komunitario bada, edo ez da. Orduan euskalgintzak ezinbestean egin behar du bat horrekin. Noski daudela norbanakoaren desirak, ez da? Baina hori, adibidez, kulturbilgune batera iristen zarenean, herri bateko kulturgintzaren ekosisteman daude adin, ikuspuntu ideologiko, helburu politiko, baldintza, klase, oso ezaugarri ezberdinetako jentea bildu daiteke hor. Baina lortu daiteke helburu komun bat, lortu daiteke herri ikuspegi bat, lortu daiteke ikuspegi komunitario bat. Norberak dituen kezketatik, norberak dituen beharrezanetatik edaten duena eta elikatzen dena. Baina hori ariketa komunitario bat izan behar da. Hizkuntzari dagokionez, bestela desagertu ingo da. Hizkuntza. Azken galderatxo bat jorratzeko tartea izango dugu, berriz ere bai Mikeli zuzenduta egongo litzatekena, Arkaitz Zarragaren bitartez iritsi dena. Honela dio, talka egon badago, zergatik gazte mugimenduak ez ditu hizkuntza urraketak grabatzen eta sareratzen. Zergatik ez du euskaraz bizitzeko deia egiten, eta zergatik ez da hizkera puru eta garbiaren aurka oldartzen. Labur amaitzeko. Lehenengo galdera, zergatik ez du... Zergatik gazte mugimenduak ez ditu grabatzen eta sareratzen hizkuntza urraketak. Nik esango nuke, maila baten, gazte mugimenduak egiten duela. Ados nago ez duela egiten, egin behar duen dimentsioan, egin behar duen intentsitatean, eta igual egin behar duen borondatearekin, baina, egon zen, Euskal Alde aurretik Gaztealdia ekimena,
horretara zijoana. Osea, eta justo dira 7 egun, non 9 gazte oso egoera soziolinguistiko ezberdinetatik etorriak, adin ezberdinekin eta perfil ezberdinekin, hori egitera doazenak. Baina, era beran zergatik ez duen egiten, bueno, nik uste herri gogo berritu baten falta dagoela. Eta dagoela herri proiektu berritu horren, eta horrek benetan guztia bustitzearen eta mugimendu ezberdinak bustitzearen falta bat. Eta claro, hori egon arte kostatzen ari zaigu eta kostatzen ari zaigu nabarmen euskararen afera gazte mugimendu ezberdinetan zentroan egotea. Eta bada, talka bat, era konstante baten daukaguna hildo ezberdinetako mugimenduetan Euskal Herrian zentroan egon behar duela aldarrikatzeko. Eta hau da horrela, eta da esplizitatua, eta da hortik hasten gara, de hecho, bai gazteraikitik bere garaian, eta gero topaketetatik buelta bat ematen, ez? Eta, bueno, hausnarketa asko eduki ditugu, eta nik uste dut hel gaitezkela puntu komunitara, eta hortik eraikitzen ez gaitezkela. Baina, bueno, egia da, maila ideologikoan atzera pauso bat eman dugula, eta ikerketek esaten badute familia eta eskola direla. Hizkuntza ideologia transmititzen duten egitura nagusiak, bueno, familiarena ez dakit asko kontrolatzen dugun, eta eskolarena eta hezkuntzarena badakigu zer dagoen hor. Eta hor dagoena. Eta nik ez dakit, eskola batek eta hezkuntza sistema batek inongo hizkuntzarekin lortzen duen berak bakarrik, hizkuntza ideologia nahikoa, herritarroiek hizkuntza horretan egin dezaten, eta aritu daitezen, eta zentroan jar dezaten. Orduan, niretzako pauso bat eman behar da, eta analisia egin behar da era materialista baten, eskubideak daude mahai gainean, eta bueno, Euskal Herrian jolasten ari den partida hori da importantea, hemen ez doa, bueno, hortik jarraituko genuke luzaro, baina, bai. Bale, mila esker, eskerrik asko guztioi, amaitutzat emango dugu gaur arratsaldeko lehen maila ingurua, eta 5:04 gutxitan hasiko dugu bigarrenarekin. Mila esker.
Kaixo guztioi, arratsaldeon eta eskerrik asko gaurkoan ere pantailaren bestaldean zaudeten guztioi. Bigarren mahai inguruari hasiera emango diogu eta horretarako gai zentral bezala arnasguneak hartuko ditugu kontutan. Gauza jakina da gure hizkuntzak, euskarak arnasguneak beharrezkoak dituela. Arnasguneak diren herrietan, Euskal Herri euskalduna izan litekeen proiekziorik argiena egiteko aukera ematen digulako eta bide horretarako bidea ireki ere bai. Soziolinguistak aspaldi esana du hizkuntza orok espazio hegemoniko horien beharra daukala eta espazio horiek horixe dira, herri euskaldunak, arnasguneak deritzogunak, baina hori baino gehiago ere bai. Izan ere, euskara hegemonikoa den bestelako espazio soziofuntzionalak ere izan daitezke arnasgune. Zoritxarrez baina, azken urteetako hainbadatu soziolinguistikok atzera pausu edo kezkarako tarterik ere eman dute. Hontaz eta gehiagotaz ere jarduteko, gaurkoan bi hizlari izango ditugu gurean, aipatu behar dugu ezin izan direla gurekin hemen egon, baina bideo bidez egingo dutela beraien hitzartzea eta beraz gero ez dugu aukerarik izango galdera edo ekarpenetarako. Beraz, mahai inguruari hasiera emateko, batetikan David Anaut daukagu pantailaren bestaldean, Euskal Filologian lizentziatua eta Leitza, Goizueta, Areso eta Aranoko euskara teknikaria gaur-gaurkoz. Beraz, ongi etorri David eta zurea da hitza. Bueno, arratsaldeon. Saiatuko naiz arnasgunen inguruko gogoeta batzuk partekatzen, plaza hutseko marko honetan. Xelebre bada ere, pantaila bati eta arnagi bati begira, baina horrela beharko du gaurkoan ezinbestean eta. Hasteko esan nahiko nuke, iruditzen zaitela arnasgunen idea oso idea indartsua dela, eta oso emankorra izan daitekeela gainera. Daukan esan nahiatik, batetik ez da, arnasgunen idea hori, nik uste, ongi xamar azaldu dela azken urteotan, euskarak arnaz hartzen du bertan, arnaz ematen du euskarari, eta esan nahiatik, esan bezala, uste dut indartsua eta emankorra izan daitekeela, baina horrekin batera, baita ere, eta bereziki kontutan hartzen baldin ditugu arnasgune soziofuntzionalak, uste dut euskararen da euskal lurralde osorako eta euskal herri osorako ere balio dezaken idea badela. Alegia dozen herrialdetan, lurraldetan, eskualdetan eta dozen testu ingurutan ere emankorra izan daiteken kontzeptu eta hildo bat dela. Eta horrekin batera gainera, uste dut arnasgune bat bereziki ulertzen baldin badugu espazio soziofuntzionalen ikuspegi horretatik, edozein tokitan sortu daitekela eta ez duela inoren baimenik behar. Alegia erabakitzen baldin badu, gure elkarteak arnasgune izan behar dula, aurrera ez du inoren edinkaziorik behar horretarako. Uste dute soziolinguistikaren eremutik, aspaldi esana dagoela, eta askotan entzun dugu, arnasguneak, kasuntan, edozein lurraldek, edozein hizkuntzak behar dula, alegia bere lurralde propioa, eta uste dut arnasguneak zentzu horretan ere ulertu ditezkela. Euskarak behar duen espazio propio eta bere hori, arnasgunetan izango duke, guzti hizkuntzak hori ezinbestean behar dula. Beraz, idea garrantzitsua da, baina, garrantzitsua gainera, esan bezala, beharrezkoa ere bai. Arnasgune geografiko ez jarriko gara lehenezko partzotan, baina, esan bezala, gero gogoeta pixatza baldin nahiko nuke, ez da arnasgune soziofuntzional egitea. Horren, uste dut, badula nola dituko aitortza kontzeptu honek, idea honek, eta bereziki azkeneko urtetan euskalgintzan bertan, baina euskalgintzetik kanpo ere, nahiko ontzat eman dela idea eta kontzeptua, arnasgunena, alegia, paperean bairentzat, baina horrek ero behar duena eta behar bada, hortik hainbeste ez dauka da, nolabiteko isla praktikoa edo eraginkorra bat. Bide bat egina badago, weba bezalako eragietatik noski, baina arnasgunena benetan pentsatzen baldin badugu, beharrezkoetako gutxezkoa dela, egiteko hori, aitortza horrek izan beharko duzu erazki, beste ondorio praktikoago da. Diagnostikoan ez nahiz hartuko, bakarrik esan nuke, egia da, arnasgunetan euskara oso bizirik dagoela,
bizi-bizirik, baina horrekin batera ere esan behar da, azkeneko urtetan, antzeman dela olako atzerakada bat, edo, zantzu batzuk badaude, bai ezagutzan, da bai txiko erabileran, eta atzera egin dula, batez ere behar bada arnasgunerik euskaldunetan. Horren, hor badoko kezkatzeko arrazoi bat noski, eta diagnostikoa labur hori osatzeko esan nuke bereziki, errealitate zaurgarri bat dela eta nahiko hauskorra. Eta aldaketa sozioekonomiko globalek eta korronte globalek eta orokorrek asko eragiten dutela. Horren, nik uste horrekin batera zemarko litzeke, benetan pentsatzen baldin badugu arnasguneak eta funtsezkoak direla euskararen euskaldutze prozesuan, uste horrek ere ondorio politikoa bat ere ekarri beharko dukela, eta alegia beharko litzateke nolabaiteko aitortza instituzionala, formala, politikoa, juridikoa segurazki, eta behar bada administratiboa ere bai, ezta. Horrek esan nahiko luke, erakunde politikoek, erakunde publikoek, egin beharko luketela horako egirazten instituzionala, oza izan beharko luken, baina bai, konpromiso politiko bat adirazin, alegia. Adirazpen instituzionala bat bai, baina iraikia konpromiso politiko sendo baten gainean, eta horrek gero, ekarri beharko luke, ekarri beharko dituzke, politika sustatzaile batzuk, edo bestera bateko. Zertarako, azteko, arnasgunen egitekoa eta hildoa euskararen estrategiaren erdigunera ekartzeko, bide horri hortan, funtsezko paper bat emateko, eta gero, esan bezala, politika batzuk aktibatzeko, eta politikak ulertuta, lurraldearen antolamenduari dagozkionak, edo hirigintzari, jarduera soziokulturalari, edo zuntzupolitikari berari noski, edo herri horien bizitasun sozioekonomikoari dagozkionak, edo era hortakoa. Horren, uste dute konpromiso politiko horrek eta adirazio informal batek, gero ondoren guzti hori ekarri beharko dukela bestela, leusan egituko litzateke. Horren, nik adibide gisa aipatu nahi nuen, adibide interesgarri bat, nire ikuspegi bentzat, aurreko legegintzaldian, Nafarroan sortu zena, eta da Pirineotan egin zen lanketa bat. Bertatik sortutako, landutako, ekimen batetik, etorri zen Nafarroko instituzio, nagusiaren parlamentuaren konpromiso politiko bat, ponentzia bat osatu zen, gogoeta bat partekatu zen, prozesu bat osatu zen bertako eragileekin, eta horren bukaeran etorri zen dokumentu politiko baten onartzea parlamentuan, hau batez gainera, eta gezortan eskema izan zen, ulertzen da, eta onartzen da. Pirineoak egoera kritiko bat bizi dutela, eta berezitasun batzuk badituztela, eta horren ondorioz, ulertu eta onartzen da, Pirineoak behar dutela politika espezifiko bat, eta politika berezi batzuk. Eta espezifikotasun hori, Pirineoi ematen zion, bertako ezagari konkreto batzuk, kasu honetan, arnasunen kasuan eta eskema hori erabiliko bagenu, pentsatu beharko nuke, euskararen osagai horrek ematen diola espezifikotasuna lurralde horiei, herri horiei esan zagon, eta horrek berak ere justifikatzen dula, hola esateatik, politika berezi ditu batzuk egitea. Hori onartu eta ulertzen baldin bada, onartu eta ulertuko da ere, politika horiek egin behar direla. Eta lehen esan bezala, politika horiek izan beharko lukete, ez zentzu ertxian euskararekin luzturako hildoei, baizik eta modu asko zabalago eta zeharlerro gisa, eta orokorrago eta integralo baten, herrien bizitasunari, garapen jasangarriari, bideragarritasun sozioekonomikoari, dagozkion horriak. Horren, nik uste hori dela adibidea, balio lezakena, Pirineotakoa beste goz bada, baina aldeak alde eskema bezala nik uste berra da erabili. Horren, uste hortik abiatu litekela lan hildo interesgarri bat, emankorra izan litekena, eta uste hortik abiatzeko badaudela dokumentu batzuk utxin zerbetekin azteko eta aipatu nahi nituen azkeneko lurralde eta hizkuntza jardunaldiko azkeneko bi edizioetan. Azken aurrekoan, UEMA gaindegiak, UEUK eta Kontseiluak ogarazpa dago dokumentu bat aurkeztu zuten. Arnasgunen garapen jasangarrirako eskema marko teoriko bat planteatu zuten, eta interesgarria, eta marko teoriko horretaz gainera proposatu zituzten beste lan hildo batzuk zehatzagoak, eta hor badago bide bat egiteko esate baterako, eta nik uste adosten hasteko, nolaiteko oinarria, utxineko bat badago. Eta azkeneko horrek asteburuan egindako jardunaldian, Joseba Armendiak aurkeztu zuen bere proposamena, jakerri beka irabazi zuen hain zuzen ere, eta hor garapen nari ere begirakoak, eta
uste dut horre badagoela beste oinarri bat, gauza hogeita guztietan fundamentuz, esateatik, pentsatzen hasteko, lanean hasteko eta gauzak adosten hasteko. Egia honek berak, eskatuko luke esan bezala, konpromiso politiko hori, eta urratxe politiko eta instituzional bat. Baina, horrek etorri beharko luke, behar bada lagunduta, eta behar bada aldez aurretik inbarreko lanketa bat izango ditzateke, arnasunetatik bertatik sortutako bultzada hori beharko ditzateke. Kasu honetan, arnasunetatik esan dut, arnasunetako herritarren aldetik, eta arnasunetako instituzio politikoetik, eta baita eragietatik ere. Horren uste dut, bultzada behar bada hortik hasi beharko litzatekela, Nafarroko Pirinioetan egin zen bezala, handik sortuta gero erantzuna etorri zen, hemendik berdin edo bestela toki dutzetek aldi berean, baina gutxienez hortik ere baita horrek eskatuko luke, hor bertan arnasunetan, kontzientzitze lan hori egitea, alduntzean ere bai, azken horzetan termino hori euskara biltzen da, eta uste dut, UEMA bera zita dagoela bide horretan ez da, eta hortik jarraitu beharko litzatekela, alduntze hori gertatu behar dela, eta bultzada horrek ekarri ezela gero, konpromiso politiko hori, eta batez ere, horri politiko guzti horiak. Arnasune geografiko eta zaritu nezorain arte, baina hor dauzkago baita ere arnasgune soziofuntzionalak bigarren hanka, esan ezagun. Eta, uste dut, horiek ere garrantzitsuak eta oso emankorra izan dituzkela. Horren kasutan, ari gara, idea berdina da bai batean eta bai bestean. Azkenean da, espazio bat non euskara nagusi izango den, euskararen espazio hegemonikoa, izango ditzateke arnasune bat, herri bat izan daiteken bezala, izan daiteke enpresa bat, elkarte bat, ikastetxe bat, instituzio bat, lokala, edo, beste asko arnasuneak sorrituzke. Baldintza agarra da, azkenean hor, euskara izatea nagusi, euskara izatea hizkuntza hegemonikoa, euskara egitea izatea laua. Hori, mila tokitan sortu diteken errealitate bada, lehen bezala, esan bezala. Inori hemenik eskatu gabe, horren uste dut bide emanko horretala, eta hortik ere tiratu beharko litzatekela, eta horren ikuspegi horretik ere arnasunen idea indartu beharko litzatekela. Gero, eta UEMak egin den bezala, ez da, kasu honetan, arnasune sozio-funtzionalen kasuan ere, saretze lan bat egin daiteke eta egin beharko litzateke, alegia UEMak egin den bezala. Udalerri euskaldunak saretu, haien artean josi, harremanak bilatu eta azkenean euskarrentzat espazio komun zabalago bat, lurgune bat osatu, arnasune sozio-funtzionalen kasuan, uste berdin egin litekela, eta balioko luke arnasune horien garapenerako, baina baita ere arnasune horiek ere eragi izan dituzen beste espazio batzutan non hizkuntza hain hegemonikoa zen, edo zen materia hegemonikoa. Horren uste dut horre bide emankor bat egon ditekela, horrek eskatuko luke noski, horren kontzientzia hartzea, espazio denek ulertzea, ez uni arnasunea bat naiz, eta horren kontzientzia baldin badokat, berra da gero joango naiz beste nire antzeko arnasunen bile. Harreman horiek iosteko, lotura hori sortzeko, eta sare hori osatzeko, eta euskaren espazioa tinkotzeko eta zabaltzeko. Horren, justu logika horrek saretzearenak eta elkarri jostearenak eta balio du arnasune era guztietarako, eta ez bakarrik balio duela uste dut, behar-beharrezko dagoela euskara. Horren, nik horrekin bukatuko nuke nire gogoeta. Nahi zen ezkero badago bide bankor bat, badaude aukera, segurazki honek lanketa teoriko bat eskatuko nuke, eta gero berezik lanketa praktiko bat. Baina, bidea neurri baten eintzate hasita dago, bideak hor daude, eta hor nik uste egin beharko genukena da, bat katozen abentziti da honekin, hildorri hautsi gauden tokietan oski, eta saiatu beste eragi eta beste toki batzutan daudenak ere, ulertu ezaten tapat egin zen bide honekin, eta arnasunek benetan hartu ezatela gutxienez orain arte teorian aitortu dion funtsezko egiteko eta funtzio hori. Eta hori da, nik partekatu nien gogoetan, beste gabe, eskerrik asko, eta hemendik aurrera bide emankor hori benetan praktikan jartzen den da. Eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko, David, zure hitzartzearengatik, eta jarraitzeko gurekin daukagu baita ere, bideo bidez, Miren Segurola, gaur egun UEMako koordinatzaile lanetan dabilena, eta zurea da hitza, Miren. Arratsalde on guztioi, nik arnasgunen inguruan hitz egingo dizuet,
Eta bereziki saiatuko naiz arnasgune kontzeptuaren beraren jatorriaz, hitz egiten pixkat, gaur egun erabiltzen ditugun definizioez, eta gero horrez gain egingo dut arnasgune geografikoen bilakaera, azken urteetako bilakaera zein izan den aztertuko dugu, eta gero bilakaera hori izatearen arrazoia edo horren oinarrian dagoenari buruzko hausnarketatxo bat egiten saiatuko naiz. Arnasgune kontzeptua Fishmanek atera zuen lehenengoz, 1981 urtean, Kanadan kokatutako realitate soziolinguistikoari lotuta, bai? Baina Euskal Herrira arnasgune kontzeptua ekarri zuena Mikel Zalbide izan zen, bai? 2001an izan zen hori. Eta bi soziolinguista hauek arnasgune kontzeptua edo arnasgune definitzerakoan arnasgunea deitzen diote, nolabait euskara edo hizkuntza bat nagusia den gune geografiko bati, bai? Hizkuntza bat modu naturalean eta nagusiki erabiltzen den gune geografiko bati, bai? Esaten dute hizkuntza gutxituentzat ezinbesteko guneak direla arnasguneak, bai? Munduan hiltzeko arriskutik kanpo dauden hizkuntzen artean guztiek dute gune bat non hizkuntza hori nagusia den. Eta hori izango litzateke arnasgunea eta euskararen arnasguneak gure kasuan. Bai? 80. hamarkadan, bai, 80. hamarkadan UEMA sortu zenean esaterako, 1981 urtean, udalerri euskaldunak hartu ziren arnasgune kontzeptu oraindik ezagutzen ez zenez Euskal Herrian, udalerri euskaldun gisa hartu ziren naturalki euskaraz bizi ziren udalerri horiek, bai? Eta horiek izango dira gaur egun arnasgune deitzen ditugunak. Garai hartan esan bezala ordea arnasguneak eta udalerri euskaldunak gauza bera ziren, berdin erabiltzen genuen hitza baterako eta besterako, eta gero ikusiko dugun bezala bilakaeraren ondorioz, gaur egun bi kontu ezberdin direla esan dezakegu. Garai hartan, udalerri euskaldunak definitu zituen UEMak, herri baten biztanleen 60%tik gora euskaldunak ziren kasuetan. Euskararen indizea hartu zuen, 60% izan behar zuela, eta indizea da euskaldunak gehi euskaldunak zatibi. Eta hortik gora 60% ematen zuen kasuetan definitu ziren udalerri euskaldun bezala. Hurrengo pantailan agertzen den Euskal Herriko mapa horretan, ikusten da kolore ezberdinez euskararen indizearen arabera Euskal Herriko udalerri guztiak ikusten dira. Eta zehazki berde ilunez daudenak izango lirateke udalerri euskaldunak edo arnasguneak garai hartan. Gero, nola kokatzen diren ikusita hor mapan bertan ikusi alda gehientsuenak Gipuzkoan, Bizkaian eta Nafarroa iparraldean kokatzen direla, baina hurrengo grafikoan ikusten duzu zehazki udalerri euskaldun horiek Euskal Herri mailan nola banatuta dauden. Araban udalerri euskaldun bakarra dago, Aramaio, Bizkaian 57 daude, Gipuzkoan 68, Nafarroan 26, Baxe Nafarroan 19, Lapurdin ez dago udalerri euskaldunik, eta Xiberuan 8 udalerri dira euskaldunak. Gero, kopuruak horrela izan da, biztanleen zatiketa hor ikusten duzue. Euskal Herriko udalerrien 73% udalerri euskalduna da. Baina aldiz, udalerri euskaldunetan biztanleen 12% baino ez da bizi. Bai? Horrek esan nahi du, udalerri euskaldun hauek ezaugarri bereziak dituztela, udalerri txikiak dira gehientsuenak, handiena Zarautz da. Udalerri horietako herritarren gehiengo zabalak euskaraz badaki, euskara da bertako herritarrek modu naturalean erabiltzen duten hizkuntza, bai? Ez dago eragin beharrik, arau soziala udalerri horietan euskara da, eta herri horietan inolako eraginik egin gabe, belaunaldiko transmisioa modu naturalean ematen da. Eta horrez aparte, beti aipatzen dugu
oso aberatsgarri bezala, hau da, udalerri euskaldunetan ezagutza altu horrek, erabilera altua izatea dakar askotan, ez beti gaur egun, baina askotan bai, eta horrek bermatzen digu hizkuntzaren biziberritzea, bai? Hizkuntza unean unera eta garaian garaira egokitzeko kontu hori. Horretaz aparte ordea gaur egun ni hitz egiten ari naiz orain arnasgune geografikoei buruz, bai? Baina gaur egun Euskal Herrian erabiltzen da arnasgune soziofuntzional hitza ere. Arnasgune soziofuntzionalak deitzen diegu gune erdaldunagoetan egonagatik ere, hau da, euskarari arnasa ematen dioten guneak. Izan daitezke kafe antzokia bat esaterako, edo bertso eskola bat herri batean, eta horiek ere arnasguneak dira euskararentzat, baina arnasgune soziofuntzionalak dira kasu horretan. Garrantzitsuak dira biak ala biak, baina ni udalerri euskaldunen mankomunitateko kide naizenez, gehiago zentratuko naiz arnasgune geografikoetan, bai? Zergatik izaten dugu garrantzitsuak direla arnasgune geografikoak, bai? Ezaugarrietan aipatu bezala, belaunaldiz belaunaldiko transmisioa inungo eragin beharrik gabe emate horrek garrantzia handia ematen diolako. Aipatu dudan bezala, euskararen ezagutza maila altuak, erabilera altuak hartzen duelako eta horrek baldintzak ematen dituelako hizkuntza bera biziberritzeko. Euskal Herriko, nahi dugun, etorkizun batean ikusi nahi dugun Euskal Herri baterako eredugarri diren guneak direlako, eta hizkuntz normalizaziora edo hizkuntz normalizazioan ari dan eragile ororentzat erreferentzia bat direlako. Zer gertatzen da ordea udalerri euskaldunetan? Hau da, ezaugarri positibo horiek guztiak izanagatik ere, udalerri hauek oso hauskorrak dira, bai? Beraien izaerak hizkuntz aldaerarekiko hauskortasun handiko guneak izatea suposatzen du. Beraz, oso hauskorrak izate horrek, zer esan nahi du, bai? Egoera honean dauden guneak izanagatik ere, ez daudela arriskutik kanpo, bai? Elebakartasunaren diktadura errealitatea da Euskal Herrian, eta udalerri euskaldunak, Euskal Herrian kokatuta dauden einean, eta gaur egungo bizi modua kontutan edukita, udalerri euskaldunak ez izatetik, hau da, apurtxo batera daude, hau da, arriskua erreala da. Eta aipatzen dena da, zergatik, hau da, hizkuntza politika egiten dela esaten dugunean, da batzuetan nahita egiten den hizkuntza politika bat dagoelako, baina egiten ez den hori ere hizkuntza politika delako bereziki hain hauskorrak diren guneetarako. Orduan, pixkat, hori ikusita, pasatu nahi nuke ikustera zein izan den udalerri euskaldunek izan duten bilakaera azken urteetan, bai? Bai aipatzen da, eta datu soziolinguistikoak ematen direnean, euskararen oso aldekoak direla, ezagutza goraka doala, bai? Baina, UEMak duela, 2015an egin zuen ikerketa baten arabera, argi ikusten da, ezagutza datuak goraka ez doazela udalerri euskaldunetan, eta udalerri euskaldunek izan duten bilakaera, erabat kontrakoa izan dela, bai? Nolabait, homogeneizazioa ematen ari dela, ematen du udalerri euskaldunen eta erdaldunagoen artean, bai, beheraka doaz udalerri euskaldunak ezagutzari dagokionean, eta goraka erdaldunagoak, baina hori errealitatean ez da euskararen mesedetan gertatzen ari den kontu bat, baizik eta bi alde, udalerri euskaldunetan ezagutzak mantendu beharko lukeen kasuan eta erdaldunetan gora egin beharko lukeen kasuan, erabilerari dagokionean bi lekuetan beheranzko joera bat nabaritzen da. Eta goranzkoa nabaritzen den erdaldunenetan ere, oso apala da erabilerari dagokion goranzko joera hori. Beraz, homogeneizazio hori oso relatiboa da eta euskararentzat mesedetakoa ez behintzat. Ikerketa soziolinguistikoa egin genuenean, ikerketa sozioekonomiko bat eskatu genion gaindegiari, eta aztertu nahi izan ziren bilakaera soziolinguistiko hori
horretan eragin zuten faktore sozioekonomikoak ere. Eta hemen ekarri dizkizuet, aipagarriak iruditu zitzaizkigun bi aldagai, eta bat da, hirigintzaren arlokoa, nola udalerri euskaldunetan etxebizitzen gorakada erabatekoa izan zen, eta gehien bat udalerri euskaldunetara etorri ziren 30-59 urte bitarteko gazteak, eta horiek dira azken finean, gero aurrak gune horietan izaten dituztenak, eta bai aipatzekoa da, etorri ziren horiek gehien bat Euskal Herrian bertan jaiotakoak zirela. Baina mugikortasunari erreparatzen badiogu, zenbat jende datorren eta 2001 eta 2011 artean, Hego Euskal Herrian igoera 5,1-ekoa izan zen, eta arnasgunetan 15,5-ekoa. Eta gero aipatu behar da, herrira etorri zen jende hori guztiaren ohiturak nolabait ez zirela une horretan, gune horietan bizi ziren herritarrek zituzten ohitura berberak. Baizik eta gero eta gutxiago egiten zutela bizitza herrian bertan, eta askotan zirela lo egiteko hiriak deitzen zaienak gaur egun, bai? Lan eta bizi herrian gero eta gutxiago egiten zuen jende horrek. Bilakaera horren ondorioz zer esaten dugu gaur egun, ez? Hau da, hasieran aipatu dizuet, arnasgune kontzeptua 2001an ekarri zuela Zalbidek, eta orduan UEMak bere egin zuen arnasgune kontzeptu hori, eta udalerri euskaldunei arnasgune esaten genien, hasiera hartan, baina bilakaera horren ondorioz, gero eta garbiago ikusi da udalerri euskaldunak eta arnasguneak bere izi beharra. Bai? Gero eta gehiago direlako ezagutzari dagokionean udalerri euskaldun deitu aldiegunak, baina errealitateak eta bilakaerak izan den bilakaera aintzat hartzen baldin badugu, gaur-gaurkoz, garai batean udalerri euskaldunak zirenak, batzuk behintzat arnasguneak ez direla esan dezakegu. Hor ikusten duzu, grafiketan hor zerbait akatsen bat ikusten dut badagoela, baina, arnasguneak esango genuke, Zestoa eta Azpeitia bai dira arnasguneak, hau da, 80-tik gorako ezagutza dute, eta erabilera 70-tik gorakoa da. Esan nahi dudana da, bera, arnasguneak ofizialki ez daude definituta. 176-2019 EAeko dekretuak definitzen ditu lehenengoz, baina kontutan hartzen du bakarrik herritarren ezagutza. Eta ezagutza 80-tik gora duten udalerriak hartzen ditu arnasgunetzat. Baina UEMatik guk bai bereizi nahi ditugu, eta gure ustez arnasgune izan edo ez kontu horretan oso garrantzitsua da erabilera aintzat hartzea. Beraz, gure ustez, gutxienez 70-tik gorako erabilera izan behar du arnasgune batek arnasgune baldin bada. Eta hor datuei erreparatzen badiezue, bai ikusten da arnasguneetan ezagutza eta erabileraren arteko diferentzia ez dela horren bestekoa, aldiz, udalerri euskaldunetan ezagutzak bera egiten du eta erabilerarekiko dagoen aldea dezente handiagoa da. Zer gertatzen da edo zergatik esaten dugu gertatu dela bilakaera udalerri euskaldunetan? Guretzat arrazoi nagusia da egin ez den hizkuntza politika bat egon delako hor. Ez dira aintzat hartu udalerri euskaldunak edo arnasguneak arnasgune bezala, egin den hizkuntza politika gainerakoetan egin behar zen hizkuntza politika berbera izan da, eta horrek azken finean ondorio batzuk izan ditu. Konturatu gara, udalerri euskaldunetan hizkuntza sailetatik egin nahi zen hizkuntza politika hori ez dela nahikoa izan, beste hainbat sailetan egiten zen politikak ematen ziren urratxoiek atzera egitea ekartzen zuelako. Zer esan nahi dugu honekin? Adibidez, udalerri txiki batean, euskara sustapenean lan handia eginagatik ere, hirigintza atalak hartzen zituen hainbat erabaki, ez hirigintzak bakarrik, baita beste hainbat alorrek ere, baina bereziki eta adierazgarrena hirigintza izan daitekelako, hirigintza sailean hartzen ziren beste hainbat erabakik, euskara sailak egindako urrats guzti horiek atzera egitea ekartzen zutelako. Beraz, hausnarketa prozesu bat eman behar izan genuen, nik UEMatik bizi izan dut eta UEMan esango dut, eta hausnarketa prozesu horren ondorioz, hainbat kontu
garbi izatea nahi dugu. Eta izan zen, hau da, hizkuntza politika ez da egiten den hizkuntza politika bakarrik, egiten ez den hori ere bada, eta udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan bizirik izango baditugu behintzat, hau da, saiatu behar dugu, denbora guztian adi egoten egiten den horrek hizkuntzarengan zein eragin izango duen. Hori oso garrantzitsua da. Eta beraz, gure ustez udalerri euskaldunetan landu behar diren hildoak 3 izango dira gaur egun aurrera begira. Lehenengoa izango da udalerrien erabateko euskalduntzea, bai arnasgunetan eta bai udalerri euskaldunetan oraindik ere badaudelako euskaraz bizi ezin diren hainbat esparru edo egin ezin diren hainbat kontu. Orduan horietan urratsak ematen jarraitza ezinbestekoa izango da. Beste alde batetik herritarren ahalduntzea, hau da, gaur-gaurkoz arnasguneak direnetan euskal hiztun komunitatearen jarrera ezinbestekoa da. Herritar horiek euskaldun izatetik haratago euskaldun kontziente izaten jarrai dezaten ezinbestekoa izango da, hizkuntzari eutsiko baldin badiote datozen erdaldunen aurrean, eta beraz, hildo garrantzitsu bat orain herritarren ahalduntzea izan behar duela uste dugu, eta 3. izango da udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Bai? Gune horiek asko txikiak direla aipatu dugu, beraz, gune horiek garapen bat izan dezaten eta garapen hori euskararekiko jasangarria izan dadin oso garrantzitsua da guretzat, eta horregatik esaten dugu baita ere, zaindu egin behar direla. Bai, kanpotik datozen edozein esku hartzek udalerri horietan egoera soziolinguistikoan eragin kaltegarririk izan ez dezan. Eta 3 hildo hauek aurrera eraman ahal izateko zer da beharrezkoa gure ustez? Guretzat ezinbestekoa izango da, bai administrazioaren aldetik eta bai gizartearen aldetik, arnasgune eta udalerri euskaldunek betetzen duten papelarekiko aitortza bat, eta aitortza hori ematen den heinean, babes bat. Eskerrik asko Miren, mila esker bi hizlariei zuen hitzartzen gatik, eta orain gurekin daukagu errelatore lanetan arituko den Xabi Gartzia, 10 minutu izango dituzu zure esposizioak egiteko, beraz, nahi duzunean, Xabi? Arratsaldeon, bai. Beno, esan bezala hori izan ditugu David Zanaut eta Miren Segurola, biek ala biek arnasgunen inguruan aritu dira, arnasgunen gaineko gogoeta batzu partekatu dituzte gurekin, aritu izan dira biak arnasgune zuzun funtzionalen gainean, zein arnasgune geografikoen gainean, eta bien garrantzia azpimarratu. Davidek esan digu, arnasguneen kontzeptua oso deia indartsua dela, euskarak bertatik arnasa hartzen duelako, hitzak berak arnasguneak adierazten duen moduan, eta Euskal Herri osorako kontzeptu oso baliagarria eta mankorra dela aipatu du, arlo soziofuntzionaletik ez baita askotan inoren baimenik behar halako guneak martxan jartzeko. Euskarak behar dituen espazio propioak dira hauek, eta arlo teorikoan oso hartuak baldin baditugu, faltan bota du berak isla praktikoa ez dutela askotan izan gune hauek, ez? Esan moduan, kontzeptu indartsua bada ere, aldi berean planteatu du errealitate zaurgarri eta euskorrak ere badirela arnasguneak, eta arnasgune hauek beharko luketela bai aitortza instituzionala, politikoa, judiziala eta bar, arnasguneen egitekoa politikaren erdegunera ekartzeko. Adibide zehatz bat jarri dugu arnasgune geografikoen inguruan, aurreko legegintzaldian, Nafarroako parlamentuan gainera, hau batez onartu zena, eta izan da Pirinotako adibidea jarri dugu, Pirinotako errealitatea, bertan
plan estrategiko bat burutu zen, eta onartu egin zen bertan euskara berezkoa zela eta bertan arnasguneak izaten alzuen garrantzia. Aurreko batean lurralde eta hizkuntza jardunaldietan ere arnasguneen garapenerako marko teorikoaren aurkezpena egin zen, eta hori maigaineratu digu Davidek, lan ildo zehatzagoak maigainean jartzen zirelako. Eta gaineratu du ere, hortik haratago, egun arnasgunetan urratsak emateko benetako konpromisoa politikoak behar-beharrezkoak direla, eta aldi berean ere, herritarrek arnasguneetatik bertatik ere tira egin behar dutela, eragin behar dutela, eta hori kontzientziaziotik eta alduntzetik etorriko dela. Gerora ere, Mirenek, UEMatik, adierazi dugun moduan, UEMaren hildoak aipatu dizkigunean, ez? Arnasgune geografikoak hanka bat dira, eta arnasgune soziofuntzionalak beste hanka bat dira. Davidek aipatu du, arnasgunen kontzeptu honetan, bigarren hanka moduan kokatu ditu soziofuntzionalak. Biak ala biak oso garrantzitsuak, espazio soziofuntzional hauek eremu geografiko ezberdinetan kokatzen aldira, gerora Mirenek ere horrei buruz hainbat azalpen ere eman dizkigu, eta eremu erdaldunetan ere izan daitezke arnasgune soziofuntzional hauek esaterako antzoki bat, bertso eskola bat edo dena delakoa. Davidek animatu gaitu bidea hasita dagola, eta bide horretan jarraitzera eta urratsak ematera leku guztietatik. Bidea egiteke badagolako, nahiz eta bidea hasita dagoen. Bestalde gero Miren seguro laritu da gurekin, Miren hasi zaigu arnasgunen jatorriaz hizketan, nola Kanadako errealitate soziolinguistiko bati lotuta 1991an Fishmanek maigaineratu zuen kontzeptua izan zen, Euskal Herrira 10 urte beranduago ekarritako kontzeptua, arnasguneak berez hizkuntza bat nagusi eta modu naturalean erabiltzen den gune geografikotzat definitu zuten bai Fishmanek, bai Mikel Salbide gero Euskal Herrian, eta arnasguneak hizkuntza gutxituentzat ezinbesteko gune aitortzen dira. 80. hamarkaderan UEMaren sorrerarekin oraindik ez zegoen kontzeptu hau, hor udalerri euskaldunak eta egun ere udalerri euskaldunen kontzeptu erabiltzen dugu. Esan daiteke bilakaeraren ondorioz bi kontzeptuekin jarraitzen dugula Euskal Herrian, udalerri euskaldunak eta arnasguneak. Zehaztu digu zenbateko ezagutza eta erabilera izan behar duten arnasguneek halako izendapena izan dezaten, faltan botatzen da egun instituzionaldetik soilik ezagutza hartzen dela kontuan, eta ez erabilera 70%koa izan beharko litzatekeela gutxienez arnasgune izan dadin. Askotan lotzen da udalerri euskaldunetan ezagutza altua egoteak erabilera altua ere dagoen horrekin, eta honek noski hizkuntzaren biziberritzea ere bermatzen du. Hortaz, arnasgune eta udalerri euskaldunen garrantzia. Esan bezala lehen, arnasgune soziofuntzionalaren inguruan ere aritu zaigu, arnasgune geografikoen garrantziaz, orain esan moduan hizkuntzaren biziberritzerako. Asko aritu zaigu ere hizkuntza politikaz, hizkuntza politika egiten dena eta egiten ez dena ere badelako, eta askotan arnasgunei begira hizkuntza politikarik gauzatu ez delako, edo gauzatu izan denean bestelako arloek izan duten eragina ez delako kontuan hartu euskararen zehar lerro horretan. Eta horretan adibide moduan jarri digu mugikortasunak, zein hirigintzak izaten alduten eragina arnasguneetan, ez? Esan bezala bi kontzepturekin jarraitzen dugu egun Euskal Herrian, udalerri euskaldunak eta arnasguneak, parekoak ez diren kontzeptuak, eta amaitzeko
UEMaren ustez jorratu barreko 3 hildo nagusi azpimarratu dizkigu, ez? Arnasgune hoietan landu beharrekoak. Batetik da, udalerrien erabateko euskalduntzea, horrekin batera herritarren ahalduntzea eman behar dela, eta azkenik arnasgune bilakatzeko udalerrietan eman beharreko zaintza eta garapena. Eta hor utziko nuke bi islari hauen ekarpena gaurkoan. Mi esker, Xabi, zure hitzartzearen gatik ere. Eta lehen aipatu bezala ez daukagunez galdera eta iruzkinetarako tarterik bukatutzat emango dugu gaurko bigarren mahai inguru hau. Eskerrik asko berriro ere bi islariei. Eta esan bezala, bukatutzat emango dugu, eskerrik asko guztioi. Orain atsedenaldia izango dugu eta jardunaldi hontako azken mahai ingurua hasiko dugu arratsaldeko 6etan. Beraz esan bezala, eskerrik asko eta gero arte.
Arratsaldeon denoi, Maiderrek aurretik esan duen bezala, asteragoaz gaurko 3. eta azken mailingurua izango denarekin, honekin ere jardunaldi hauek itxiko ditugularik. Azkena izateak ordea noski ez du esan nahi besteak baino garrantzia gutxiago duenik. Herri kontakizuna bisortzeko bulkada kulturala. Horixe du izenburua gaurko mailinguruak. Izan ere, komunikazio tresna izatetik haratago, euskara kultur sistema bere gain baten babesean soilik garatuko dela uste dugu. Are gehiago, teknologiak zuzeneko itzulpengintza posible egingo duen aro digitalean. Eta ondorioz, funtzionaltasuna orain arte ezagutu ez ditugun bideetatik bilatu ahalko denean. Mailinguruaren gai nagusia hauxe bera izango da, eta honen baitan beste hainbat azpigai aterako dira gure hizlariekin. Kultur ekosistemaren azterketaz, kultur transmisioaren etenaz, hizkuntzaren jabekuntza hutsetik landa garatu beharreko kultur politikaz, artea eta kulturaz, honetaz eta beste batzuez hitz egingo digute gaur gure 3 hizlariek. Baina zer baino lehen, gure lehenengo hizlaria bideo bidez sartuko zaigu. Simon Fuchs izango da, antzerkigilea, eta zuzenean berari emango diote hitza, ostean gure beste 2 hizlariak aurkeztuko ditudalarik. Beraz, atxaldeon, deitzen naiz Simon Fuchs, antzerkian ibiltzen naiz, asko, iparaldeko entzungo da. Eta mintzatuko naiz hizkuntza eta kulturen arteko loturaz, edo nola uztartzen aldiren biak gehiago hemendik aurrera. Orduan, hortaz mintzatzeko lehenik eran behar dut, hortaz mintzatzeko ere ez dutala legitimitate berezirik, nahiz inor, antzerkia egiten dut aspaldian, ibili naiz kultura munduan aspaldian, baina hortik hitz egiten dut, eta nire esperientziatik, ez naiz gizarte zientzialaria, ez naiz unibertsitarioa, naiz idazlea, gauza gutxi pragmatismotik hitz egingo dut, edo utopia eta pragmatismoa uztartzen dituen gauza bitxi edo ibilbide bitxi hori, eta hortik eramaiten dut nire artea edo kulturan jogatzeko bidea. Beraz, oso subjektiboa izango da ikuspuntu hori, eta nire adierazpinak ez dira egiak. Egiaren parte bat berdin, edo baliagarria izaitan dira. Ordin, lehenbixik, baditugu beti arazoak kontzeptuekin. Hizkuntza eta aipatzen dugunean, edo euskara aipatzen dugunean, edo kultura aipatzen dugunean, horren atzean zer dagoen, edo nontik joeten giren, behar dugu pixkat esplikatu aldiro, edo nontik ikusten den, eta nik nontik ikusten den. Zeren politikoki aski komplikatu da biak uztartzea edo biak lotzea, zeren euskara ez da bakarrik kulturari lotua, baina kulture esparruari lotua ez da bakarrik, nahiz eta kulturaren, armiarma sarea eraikitzen duen euskarak. Orduan, hala ere, uste dut biak badutela gehiago kontatzeko batak besteari eta gure politiketan edo egin moldeetan gehiago lotu behar ditugula edo berri uztartu behar ditugula. Bat besteak gabe ez delako ezer. Hortara heldu naiz. Zer da hizkuntza edo gure euskara dira ikuspuntu gehiago zientifikoak, gaiten dutenak hiri bat bezala eraikia dela, bere auzoekin, zubiekin, auzo zaharrak, auzo berriak, geografia bat bezala antolatua dela, eta pentsaera edo emozioen geografia bat bezala eraikia dela, arkitektura bat, nun baitan, eta pentsaera komun edo antolakota komun bat, pentsaera komun bat eraikitzen alduena. Baina bada ere beste gauza asko zapeta batzuk dira. Hitzak zapeta dira. Bizian ibiltzeko tresna bat, eta kontatzen du nun nahi zen munduan, eta nuntik ikusten dudan mundua. Intimoa eta kolektiboa lotzen duen gauza hori, Roland Barthes erraiten zuen larru bat zela, sensuala,
eta gauza asko kontatzen zituela, baina hala ere babes bat zela intimoa eta komunaren artean. Eta bi gauza horiek biziki importanteak dira, artean edo hizkuntzan. Hori biziki ongi adierazten dute Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelek beraien idatzietan, zen biak behar dira borrokatu, emantzipazioa edo askapena intimoa eta kolektiboa, gauza bera da, eta elkarrekin pentsatu behar dira, zen bat beste gabe, ez da funtzionatzen. Eta aldi berean, tresna oso baliagarri bat da, gertatzen zaizkigun gertara izugarri guztiak adierazteko eta nunbaitan guk pentsatu alizaiteko nire amari azken agurra emaiteko edo nire aurra sortzen denean erraiteko egunon edo erraiteko bere izena. Hau da, hizkuntza hau guztiara edo lanera joiteko eguneroko kezkak adierazteko, kesak adierazteko. Horren tresnara eta nunbaitetik kontatzen du eta pentsaera edo izaera aman komun batekin. Eta gure hizkuntzak baditu hainbat berezitasun maila hortan. Nunbaitan, definitzen da ere hortzadar bat bezala, baditu kolore primario guztiak eta nahasketa guzti horiek, mugitzen dira, maiazteko mundua marrazten alda kolore guzti horiekin. Bizi da, mugitzen da, hizkuntza bat, hiltzen denean eta izozten denean, ez da gehiago baliagarria. Eta hau, hortan, arteak badu, rol oso importante bat nire ustez, hortan justuki elikatzea, emaitea, behar duen bizia, ura, azia, mineralak hori dena, haunditzeko eta garatzeko gure hizkuntza. Eta aldi berean horrek definitzen uste dut eta Euskal Herrian hizkuntzak, gure hizkuntzak baitu giltza batzuk maila hortan, definitzen gure herria. Herria erraiten dugunean, uste hori berriz ezarri behar dugula gure pentsaera edo kontzeptu guztietan, herria hiru zentzuetan hitz bakarra dugu eta ez da kasualitatea gure pentsaeran, erraiteko populua, erraiteko hiria eta erraiteko nazioa. Herria, badugu hitz bat osongi martxan dela eta hori dena ulertzen dugu gure hizkuntzan, euskaran. Eta uste dut, kontzeptu horiek berriz maila hortaratek erreberatuko, zeren beste kontzeptuek trabatzen gaituzte eraikitzeko gure herria, hiru zentzuetan. Eta nik hortek ulertzen dut abertzaletasuna hiruak maitatu eta hiruak elikatzen ditut edo saiatzen naiz bederen. Bestenez, geratzen gira baskismoan, deitzen dutena baskismoa, eta hizkuntzarik gabeko balizko euskal herritartasun bat, maite dut esingarra, maite dut, ez dakit, hori, elkarbizitza, gauza hori, itxasoa, mendia, hori, baskismo mota bat da, edo baita ere, batzutan, ez dut behar dugula kaso egin, independentismoarekin, zen, emaiten du gainetik etorriko dela, gainetik bera, hola, eta uste dut abertzaletasuna berriz ezarri behar dugula gure eremu politikoan. Hori diot, hizkuntzatik. Hizkuntza gure herria da, eta sarrik erren duen bezalain batetan, gure lurralde libre bakarra. Hor aske sentitzen gira. Eta hor heldu naiz arterat, arteak askatasunarekin zerikusia handia baituelako nire ustez, artea eta kultura. Ordan, lehenbizik berdidea kendu kontzeptu batzut nire ustez, edo deuseztatu, edo argindu gutxienez, zeren gauza gaizki ulertu asko bada horren inguruan. Ez jakintzatik, edo ahazturatik, edo Franz Fanonek deskribitzen dituen sistemetan, kolonizatuen sindromo biziki ezaugarri batzuengatik. Galdu dugu gure nortasuna kultura salduz. Politikoki, hainbat lekutan zinegotzia ezartzen da beste batzuei, aliantza politikoak egiteko. Alta, pentsatzen bali badugu kultura artea eta gure hizkuntza, gure izaerarik intimoena dela.
nire hizkuntza edo nire artea, nire amada, nire aitatxi, nire aurrak, horiek saldu ditugu leku batzuetan. Eta horrek, egiten du, itxoin, ez dugu behar berriz zentratu hemen, ez dugu behar berriz hau ezari gure zentralitatean, gure proiektu politikoan, elkar bizitzan, hortik joan behar da uste dut nik. Eta ez da, hemen hor lan egiten dudalako, hor herritar bezala hitz egiten dut. Zer nire lanean unbaitan konpontzen naiz eta nire ibilbidea egiten dut. Horan, nik nahi kendu aixialdia, elkar bizitza, irekidura, kontzeptu hiperburges horiek, nunbaitan uste behar ditugula kendu. Ez da hori, hori ere, bai, bada, baina hori, ez dakin horren, hori da, auto sartzen den elikadura bezala, hortik pasatzen da, joaiten da, edo euria bezala pasatzen da, gainean, arteak badu zerbait askoz ere garratzagoa aldi berean. Urratzen du, zerbait urratzen du, gaiak ateratuz, zerbait urratzen da, eta gizarteak posible du berriz josi hori Antolukuk kontzeptu horiek biziki ongi guztartzen ditu libertitzeaz liburuetan edo euskal kultura edo kultura liburuetan emaiten dio funtzio bat edo proposatzen dio gutxienez. Posibilea beste bat hartu, baina uste dut hortik bat dugula zerbait egiteko. Eta hasteko artea, euskaraz adierazten den artea, euskal artea, euskaldun izaiteko berme bakarra da. Eta lotzeko nire intimitatea eta komunean daukagun guzti hori nire herria. Bai. Eta uste dut herrigintzaren giltza bat dela. Herria eraikitzeko giltza bat. Zeren, adibidez, antzerki batean naiz, euskaraz ikusten dut. Eta ikusle bezala mintzatzen naiz. Bat-batean euskaraz hitz egiten da holtza gainean, eta ez dut pentsatzen ere euskaraz denik. Iristen zait eta pentsatzen dut edo bizi ditut hainbat gauza, eta gainera konpartitzen dut beste hainbatekin. Libre naiz. Eta aukera oso gutxi ditut hortarako. Beraz, gure askatasunaren giltza bat, hor bada. Eta hortik behar dugula pentsatu uste dut. Zeren, jendea ez da euskaraz mintzatuko behartua delako. Ez da funtzionatu beste sentsurat. Ez digute gure hizkuntza kentu, nahiz eta behartuak izan, nahiz eta joak izan, deportatuak izan, dena gertatu zaigu gure herrian, eta ez dugu galdu gure hizkuntza. Baina beste sentsuan ez da martxatuko ere ez. Legez ezin da inposatu intimitate bat. Aliz posible da elikatu hori bai. Nun ikasi dut egiten nire lehen musua. Hain komplikatua, inork ez daki egiten lehen musu hori. Zineman. Nun nire pentsatu dut intimitate hori nola adierazi sentitzen duena literaturan, edo bertsoekin, edo kantuekin, edo dantzarekin. Hots, ez baldin badut herritar bezala posibilitaterik hau ikusteko, identifikatzeko edo modelo bat ikusteko nik eskarniatzeko edo imitatzeko, zeren siminoa gara, begiratzen dugu eta imitatzen dugu eta segitzen gira egiten aldugun einean, orduan elbarritua naiz. Eta hori gertatzen zaigu herritar bezala, elbarritu emozional eta intelektuala gira. Zeren ez dugu posibilitaterik normaltasunez edo zein asteburu zuriz, hau elikatzeko, gure barne mundua elikatzeko. Zer gertatzena euskaldun peto-peto gehienek, irainak berez, kesadura adierazten dutenean egiten dute erdaraz, frantzesez edo gazteleraz. Berehala, eta hor ikusten egitena. Nun baitan, elbarrituak gira. Eta hau elikatzeko ez da 5.000 molde, ez da eskolatik pasatzen, hori pasatzena artetik. Eskolan, ere, baina mundu guztian. Artea elikatzea, gure barne mundua eta komunitatea elikatzea da. Modeloak erakitzen ditu. Eta gure hizkuntza aberasten du, zeren artea eraikitzeko, joten gira kaletik, tabernatik, edo aurren zera eskolako patiotik, edo hortik hartzen dugu eta entzutela zerbait
Eta ikusten dugu, hizkuntza mugitzen da, zerbait gertatzen da, arrangurak numait badira, eta arteak hori bereganatzen du eta egiten du alduena, horren transkripzioa egiteko. Eta aldi beran kontatzen du gure historioa. Zeren ez badugu eskolaz kontatzen gure historioa, orduan ez dugu historioarik. Adibidez, badia, 3 hartuko ditut adibide, eta adibideekin aski izango da, Gernika, pintura. Gernikaren sarraskia existitzen da, pintura batek transmititzen duelako oraindik ez bakarrik, baina asko, hala ere. Beste bat hartzen dut, Patria seriak. Egiten du ere, beste itorburu batetik. Eta borontate politiko argi batekin. Baina bada ere, libertimendua, edo maskarda, edo toberak, horiek ere kontatzen dute zerbait urratzen da, sortzen da polimike bat, edo sortzen da debate bat, eta hori esker posible dugu gure historioa kontatzea. Bestenez ez gira gure historiaren jabe. Hor, aipatuko ditut, demora ikusik nahiko fite doala, aipatuko ditut hainbat, gutxienez 2 zientifiko bat da Nathalie Zajde. Erabiliutan hainitz nire obretan. Bera, etnopsikiatra da, judua, eta interesatu naiz literatura hori nire izenak ere segurenik eraginik, deitzen Simon Fuchs, eta nire aitatzi euskalduna, Simon, beraz, etzen deitzen Simon, hortik dator nire izena, egon zen konzentrazio esparruetan frankistek eramana, zeren muga pasatzen zuen, iparaldetik, eta joan behar zen Ipar Afrikara, gerla egiteko nazien kontra, eta oartu galetu zuen zerbait euskaraz guardia zibil bati, nuntzen geltokia edo zerbait, ikusi baizen denak euskaraz ari zirela, hartzen da euskalduna dela bera ere, beraz, galetzen du. Eta hor, pasatzen du urte eta zerbait infernua bizitzen, bere kulturagatik. Eta Fuchs, hori judu alemandarra da, eta beraz, nire aitaren aldetik, parte handi batek bukatu du Auschwitzen. Beren kultura gatik. Printzipio berdinen gatik, garai berdintsuan. Nathalie Zajde, beraz, etnopsikiatra, eta ez da psikiatra, ez da etnologoa, biak uztartu ditu egiteko zerbait, hor inguruan, eta gaiten du psikiatriak trauma kolektiboak sendatzeko ez ditu berdituen armak. Zeren pentsatzen du pertsona norbanakoa bezala bakarrik. Pertsona guziak nahi duten beren ama edo aitarekin oheratu, era hil, bere aita edo bere ama, eta gauza guzi horiek ez zautzituko topiko horiek, baina bateak gauza batzu hortik arat joeten direnak eta kultura bakoitzak berekin eramaiten dituenak. Eta juduen sarraskia sendatzeko zeren traumak transmititzen dira, belaunaldi, hartuko dut adibide txiki bat, kulturak baditu behar diren giltzak. Kolektiboki sendatzeko zeren ezin da utzi traumaren sama norbanakoaren gain. Hori egiten bada ezin da sendatu. Eta hartu da adibidez, gauza horiek transmititzen zirela belaunaldi, ametsen bitartez. Hitza ez denean erabiltzen, ametsak transmititzen dira. Eta horrek emaiten du zer pentsa. Zeren hemen izan dira, hainbat trauma kolektibo. Bortxaketak, erailketak, droga, deportazioak, eta bar. Eta horiek transmititu dira. Uste bat dugu urrun direla, gure ametsetan geratu dira, eta amets errepikakor horiek transmititu dira, eta ez bat dira artez edo kulturaz adierazten transmititzen segituko dute, eta ez gira sendatuko hortatik. Merezi dute gure aurrek beste zerbait eta zamestea? Nun baitan. Orduan inbertitu ezagun artean, kulturan. Hortaz ere sendatzeko. Aipatzen dugu txertoa hor COVID-aren zatari baina. Baditugu hainbat gauza, hainbat zauri sendatzeko ere baita. Eta beste bat, aipatuko nukena da Boris Cyrulnik, ezaguna berak resilientzia molde oso argi batean definitzen duena, molde oso simplean, hots traumak eragitzen duen izostetik nola ateratu hori egonda lantzen.
Eta aipatzen ditu bi adibide, bat konzentrazio esperiatuara berriz heldu naiz, bat erraiten du edertasunak batzen gaitu. Estetika hori da gana ditu, etimologikoki, edertasunaren bilaketa. Bilaketa horrek batzen gaitu. Komunitate bat sortzen du. Norbanakoa noski mantentzen du zutik eta bizirik, eta komunitatea egiten du. Eta hori egiten zuen Ravensbrück antzegoen konzentrazio esparru bat, eta bada argi bat oso berezia, eta aipatzen zuen Germain Tillon erresistente emakume bat oso ezaguna, eta egoiten zera, eta goizero bere lagunekin begiratzen zuen nola altxatzen zen eguzkia, eta argi berezi horrek iraunarazten zien egun guztia. Eta gauetan egiten zuten opera bat, egun guztian ikusitakoarekin, imitatzeko, eskarnatzeko, hor gertatzen zena, teorizatzeko, eta aldi beran emozionalki bizitzeko eta distentzian mantetzeko zauri hori. Beraz, nunbaitan, artearen arma nagusienetariko bat da digresioa, ez da metafora. Joiten da leku batetik eta beste leku batera joiten da pixkanaka, berriz etortzeko iturburu bat. Eta digresio hortan sartzen da publikoa, zeren utxunez betea da. Publikoak ezartzen ditu bere zauriak, bere minak, bere kezkak, bere arrangurak barne hortan eta hartzen alditu. Eta joan etorri handi bat da publikoa eta artean, zeren ez dira bakrik artistak, teknikariak, ekoizpenekoak, bada jene asko lan egiteko hori, usteko leku bat herriari bizitzeko molde aske eta libre batean. Beraz, euskara maite baldin badugu, behar dugu maitatu gure artea. Herria maite baldin badugu, orduan behar dugu maitatu gure hizkuntza, beraz euskara. Eta abertzaletasuna hortik ulertzen dut, euskaratik, eta euskal artetik bestera deitzen da baskismoa edo independentismo mota bat, eta uste dut hori zaharkitua dela. Iraun badugu gure hizkuntzatik gertatu da. Hora egiten zen, transmititu da sukaldeetan, etxeetan, hizkuntza, eskola, sasi eskoletan, eta zer transmititzen zen gure hizkuntza, gure kultura. Eta horrekin transmititzen zen gure izaera, gure larrua, gure intimitatea eta kolektibo egiten gaituena. Ja, espero dut ez daizela txapa handiegia batekin egon. Hainbat gauza jogatzeko zen, baina uste dut posible dela eta hortik egiten dugula oraindik. Herri bat nahi badugu eraiki, ez dugu itxoin behar. Gainetik etortzea, hori independentismoa deitzen dut, abertzalentasunetik egin behar dugu, eta hasi behar dugu, orain, eraikitzen, eta posible da. Hainbatek hasi dute, eta gu behar dugu segitu aintzinatzen. Zeren, ez badugu eraikitzen, hil egingo gira, hizkuntza bat, bizitzeko mugitu behar gira. Hala, gauz asko jogatu ditut, 1000 esker hainitz, eta ikusiko gira, handik edo hemendik. Simon Fuchsen lehenengo hitzartze honen ostean, gure gaurko beste bi hizlariak aurkeztuko dizkizuet. Batetik Garbine Ubeda dago gurean, idazlea eta kazetaria besteak beste ETB-en lanean ibili dena, eta bestetik Iratxe Erretolaza daukagu, EHUko irakaslea eta emagineko kidea. Honela beraz, beraiei emango diet hitza zuzenean, gogoraraziz bakoitzak 20 minutu izango dituela bere hitzartzea egin ahal izateko. Bale, gauzatxo bat, nien naiz ETB-en lanian aritu, bada espada esango dut. Kolaboratzen aritu naiz, baina ez naiz bertako langile izan. Bueno, ez da genundik hasi, nien naiz Simun bezain jaiua hemen gauza kontatzen. Inundik astekotan, helduko niokenik ere izenburutik eta hitzei buelta eman nahi dionik ere, ezta? Eta helduko diot, sortzaile gisa, ala eskatu zaidalako, eta beraz, nire egoismotik, nire esparrutik, nolabait esan da. Orduan, bueno, nik bi puntu nabarmendu nahi ditute kontu hontan, ezta? Batetik, amets kolektibo baten falta, ezta? Simunek ere aipatzezun herria. Bueno, nik uste hor guk ere badaukagula
falta bat, ezta? Eta beste alde batetik, sortzailearen ezina. Bi puntu horiek nahi ditu nabarmendu, eta nahi badezue, oain banaka jungo naiz, ez? Orduan, amets kolektiboa dalata, ezta? Nik uste hor, kasu hortan, heldu beharko geniokela herria hitzari, ez? Zer dan herria, edo zer ezten, edo zer izatea nahi genduken, ezta? Ze, bueno, azteko herria hitza, gero eta baztertuago daukagu, aberria bezala, aberria, Jesus, ematen du lehengo mendeko ez dakiz zer dela, ez? Eta ez dugu aipature egiten. Horren ordez, jarri zaizkigu modan beste hitz batzuk, niretzat utxagoak dienak, komunitatea esate bateako. Bueno, niri arrotza iteaz aparte, ez du herriaren zentzu hori, ezta? Orduan, batetik esan beharra daukagu herriaren bueltan, zein dan gure ametsa edo zein dan gure helburua edo utopia, ze herria gu berez ez gea ezer munduaren aurrean, ezta? Ez behintzat ofizialki, ezta? Orduan, guretzat herria esaten dugunean, zertaz egia, Euskal Herri, 7 Euskal Herriek bat egin dezagun, Euskal Herri Euskaldunaz ari gara, o zertaz ari gara, ezta? Eta nik ez daukat zalantzarik netzat Euskal Herri Euskaldunaz beharko luke, baina, bueno, behar bada matizazio hori beharrezkoa da. Ze gero, politika normaltzen juntzaigun neurrian, herririk ez daukagu, dauzkagu erkidegoak, dauzkagu elkargoak, herri elkargoak, olako gauzak, ezta? Eta horietako batek, erkidego autonomo deitzen dan batek, hain justu, gure ametsa ordezkatzen du gero eta gehiago. Ordezkatu zentzurik txarrenean, esan nahi dut, usurpazio bat badago izenetik bertatik hasita. Euskadi izena jarri zaio, bapatean, Euskadi beste zerbait zanean, ezta? Orduan, usurpazio horrek, gure herriaren zentzua distorsionatzen du, eta gure amets hori ere bai. Eta esan beharra dago, amets horrek oso airean egon behar dula, ez dula egon behar batzuen buruan bakarrik, egon behar du kalian eta airean, 80ko hamarkadan egon ziteken bezala, ezta? Ze bestela ondorioak oso kaltegarriak dira, eta ondorioak esplikatzeko seguraski nahikoa genuke adibide batzuk jartzea, ezta? Eta nik hartuko ditut nire esparrukoak, eta nire esparruan eskola mundua ere badago, 2 alaba nerabe baditu dolako, biak ere Baionako lizeoan, ezta? Orduan, imagina ezatzue, nola esaten da, interkanbio moduko sistema hortan heldu dela ikasle gaztetxo bat, 16 urteko bat, Altsasuarra, Baionako lizeoa. Baionako lizeoa euskalduna da, euskera zaitzen dira. Eta nola aurkeztu du bere burua? Esanez, ikasle espainol bat dela Frantziara heldutakoa. Zergatik? Euskadiren buelta hortan ez dalako bere herriak abitzen, ezta? Usurpazio horrengatik. Bigarren adibide bat, eta lizeoko adibidea da, hau ere. Imagina dezatzue, 15-16 urteko gaztetxuak, irakasleak eskatu die, edo haidie, migrazioa zizketan, migrazioaren gaia daukate, eta galdegin die ezagutzen ote duten migratzailerik, herrialde batetik beste batera aldatu danik, edo beren eguneroko bizitzan inor ezagutzen ote duten. Eta ikasle batek altxadu eskua eta esaten du, esate bateako nere gurasoak. Beraz, nere gurasoak aldatu ziren Hernanitik Hendaiara. Eta beretzat da migratzaile bat. Migratzailea zeatik, estadue daukaten indarrarekin, gehi politika normaldu hobetan herriak abitzen ez talako, hala ulertzen dutelako, ezta? Eta ez daulako herriaren zentzu hori kalian eta inunez. Orduan, hor oso zaila da, gurasoak ezin du etengabe olako txapazoa botatzen haitu, seme alabei, ez Euskal Herrian gaude eta ez dakize eta beste, ez? Hori egiten dugu, baina ez da nahikoa, amets horrek egon behar du kalian, ez da? Beste adibide bat, nik abertzale jendeai ere entzun dio dana, ez? Irungo
Irungo jendea demagun. Nun esaten dizuen, Irungo alkanpora ez diela juten gabatxoz betia daolako. Orduan, esatezu, gabatxoz betia. Eta zeintzu dia gabatxo horiek, segurazki 90an Lapurdiko jendea da. Zergatik deitzen die gabatxo, frantsesez ari dielako. Beraz, kuriosoa da, haiek frantsesa dia, baina abertzale hori, castellanoz ari dan hori, ez da espainola, antzadanez. Hor guk asko daukagu hausnartzeko herriaren zentzu hortatik, ez da? Orduan, bain justu ez, amets hori behar deu, eta amets hori nola egituratu behar deun, eta ze pauso eman behar ditugun, ze bestela ze gelditze zaigu marrazten dugun mapa bat, kasi folkloriko bihurtu zaiguna, ez deulako zentzuz betetzen, ez da, edo hobeto esan da, ustu egin dugulako. Ametsa ezinbestekoa da, asimilazio hori ez gertatzeko lehen esan dudan bezala. Eta amets horrek behar ditu plan zehatzak, eta nik hori ez dut ikusten inun, ez dut ikusten. Ikusten dut abertzale jendea, baina ez dut ikusten plan bat edo pauso bat esango duna, venga, lehenbizi guazen euskalduntzean pauso bat arago ematea, ni zer daki, nien ez politikaria ez daukat zea hori, ez da, baina horren falta ikaragarria somatzen dut, ez da. Eta, bueno, ja pixka bat bigarren puntura pasata sortzailearen ezina, ez? Zergatik bi puntu horiek nik oso lotuta ikusten ditut. Amets horren ausporik efektiboena netzako, ez dira politikariak, niretzat sortzaileak dira, ez? Sorkuntza lanek eta kulturak ematen digu herri nortasuna, ez da? Eta ejemploak, adibideak, pila bat ditugu, nik zer dakit, egoak ebaki banizkio abestia, daukagu esate bateko horren adibide, guk badakigu abesti hori aituta, herri nortasun bat badagola horren atzian, herri bati buruz aigeala eta noski, euskeraz da, ez? Bueno, milaka daude, garai batean, gu gara Euskadiko Gaztedi Berria, eta hori, horrek harrapatze gaitu beste esplikaziorik eman gabe. Abesti, bueno, bat oso esplizitua da, ez da, gu gara Euskadiko Gaztedi Berria, baina bestea ez. Eta besteak bete-betean harrapatze gaitu, ez dago azalpenik beharrik, hori da herria definitzeko moduik interesgarrienetako bat eta efektiboenetako bat, ez? Eta esango nuke pandemiak beak edo itxialdian egon garenean oso nabarmena izan dela hori, sortzaileen ekarpen hori, sortzaileak ekarri, alegia, pandemiak gauza bat jarrizun oso agerian, ez da? Estaduak dira eta beste guztia ez da ezerre. Estaduek agintzen dute, estaduen bidez, pasatzen dira arauak, pasatzen dira restrikzioa, pasatzen da dena, estaduak. Gu ez gara hori. Beraz, zer gendun, atera ginen sortzailei laguntza eskatuz. Guazen gu zer garen adieraztea eta sortzaileak horre egon ziren, ez da? Eta herri bat egituratzen lagundu zuten, ez da? Bueno, lotura hortan, esan beharra dago, sortzaileak, beraz, herriak behar ditu sortzaileak, edo herri nortasunak behar ditu sortzaileak, baina alderantziz ere bada. Sortzaileak behar du herria, eta zergatik marko bat ezartzen diolako. Marko hori modu askotakoa da, ez? Batetik hizkuntza ezartzen dizu, eta ezartzen dizu, ezarri zentzurik onenian, jarri, esan nahi dut. Ematen dizu marko bat lan egiteko, eta eraberean ematen dizu publiko bat, eta ematen dizu babes bat, entorno bat. Batzuk esango dizue hori gabe librego diela. Bueno, zilegi da hori pentsatzea. Baina hain dira libre, munduaren ozean osoa daukatela haientzat, eta pixkanaka marko hori gabe galtzen dugula gure nortasuna, gure izaera, eta hortara baldin bagoaz, eta libertade hortan, gure txikia egiten zaigu azkenerako lotsagarri edo konplejutik heltzen diogu, ez? Eta erretxa da esate azkenean, bueno,
inglesez sortuko dut, erresago munduratuko nau, hori da nire zea, ez? Orduan, edo gaztelania zingoet, zeatik ez? Eta azkenian, hori da, ez da? Elkar alimentatzen dute. Herriak behar ditu sortzaileak eta sortzaileak behar du herria marko hori. Ez? Eta lehen esan dudan bezala entorno bat sortzen dalako eta entorno hortan sortzaileak publiko bat aurkitzen dulako eta eraberian dena bat egiten da, ez? Borobila da, azkenian, ez? Eta hoidan esan da, bitxia da, azkeneako, ze tratu txarra emate zaion sortzaileari azkenian, ez? Ze denok dakigu, edo ustete nabarmena dala, herria uspotzen duna eta herria sortzen duna, eta herriari zentzua hitzik eman gabe ematen diona sortzailea dela, eta eraberian sortzaileari etzaizkio aitortzen, beste ofizioi aitortzen etzaizkion gauzak, ezta? Esate bateako, ogibide bat egin nahi izatea bere sortze hortatik. Esan behar da, sortzaileak, kasi kultura gehienetan daudela baztertuta, edo gutxietxita nolabait esan da, baita kultura hegemonikoek ere egiten dituztela holako txorakeriak, ezta? Segurazki, sortzailea dalako katearen beste muturra. Muturrik aulena eta kasik bakarrik gelditzen da horrez, bada sindikatzen, ez badu beste indar bat elkarrekin bilatzen, ezta? Beti da gaizki ordaindua eta beti primatzen da sortzailearen gainetik sortu liteken industria hori, ezta? Eta ikusten ditugu, Espainian, demagun, horra idiala estatuto dela artista delakoarekin, jotazu, nun eta gaztelaniaz, Espainian, ez? Olako potentzia badianean kulturalki. Eta ikusten ditugu eraberian ere Frantzian, beti eredu jartzen da Frantzian. Frantzia, asko hobeto tratatzen ote ditun bere sortzaileak, baina pixka tarakatu besteik ez dago ikusteko horrere zakurrak oinutxik ibiltzen diela, ez da? Eta guain urrena, atzo, okerrezpanago ikusi dut, Angulemako komiki zea dala eta ez dala, komikilariak protestan, azkenian berak azken putza dielako, kakazarrapatzen zaielako, eta imaginazazue, haien egile eskubideak eta zakurraren putza baldin badia, zerrote diren euskaldunaren eta euskeraz sortzen dunaren egile eskubideak eta ezina, ez da? Hoixe da, ez? Hoixe da panorama. Orduan, pixka bat biribiltzeko eta ez dakite zenbateko rolloa botatzen nahi naizen. Pixka bat biribiltzeko esango nuke, herria nahi badugu, ametsa behar dugu. Ametsa noa ju nahi deun, zer egin nahi deun, zein dan gure herri hori? Zer da? Euskal Herri Euskalduna, zazpi Euskal Herria batera, horri pauso batzu jarri behar zaizkio, eta horrekin behar du kalian. Kalian arnastu egin behar dugu sensazio hori bestela galduko gea, ez? Eta hori lortzeko moduiko nenetako bat, efektiboenetako bat, gure sortzaileak zaintzea da. Eta sortzaileak zaintzea, nire ustez, ez da sariketak eta lehiaketak montatzea. Ze hori, uste dut, askotan ezotedan horrekin kontrakoa sortzen. Ezote dugun sortzen, sortzaileak elkarren lehian jartzea, lehia egin behar ez dugunean, ez? Egin behar dugu elkartu eta egin behar dugu herria edo egin behar dugu dena dalakoa, ez? Orduan, sortzaileak laguntzea zer da? Haien ofizioa balioestea eta ofizio bezala ulertzea haien lana. Ulertzea bizibide bat izan behar dutela, ez direla iretik bizi. Eta gure kasuan, gainera, euskeraz sortzen duten entzat, ustez behar genukela estatus berezi bat. Estatus berezi bat, euskarak egiten duen gaitulako herri, euskara dalako gure altxorrik handina, eta ez naiz hemen poesia gehiago egiten hasiko, ustez begibistakoena hori dela, herri zerbaitek egiten bagaitu, hizkuntza dela, gure nortasuna horti datorrela, eta orduan euskaraz sortzen duten horiek, egon behar dutela beste modu batean babestuta.
Mila esker, eta barkatu. Eskerrik asko Garbine, eskerrik asko gonbidapenagatik eta batez ere eskerrik asko horrelako gogoeta plazak zabaltzeagatik hain egoera zaietan eta jakinda horrek ere ematen duen lana. Eta eskerrik asko pantaiaren bestaldean, ireki dugun leiho honen bestaldean, seguraski entzuteaz beste, elkarrekin ere gauza hauen inguruan elkarrizketan ari zareten horiei. Azken batean hau, honek zentzua balin badu, Garbinek eta esan bezala zentzua du modu kolektiboan pentsatzen segitzeko bide bezala. Niri egokitu zaidan gaia edo pixka bat bota zaidan amua, kultura transmisioaren inguruko amu hori da. Hitz egingo dut kultur transmisioaz, kultur edapenaz, kultur esperientziak sozializatzeaz, gorpuzteaz, pixkat gai hori izango dut aterki modura, eta 3 gogoeta hildutan edo egituratuko ditut nire gogoetak. Lehenik kultur transmisioaren etenez edo desjabetzez hitz egingo dut pixka bat, ondoren nire ustez kultur transmisioari buruz ni neu ari naizenean horretaz ari naizela zer esan nahi dudan aipatuko dut, eta iruditzen zaidalako askotan hitz egiten dugula kultur transmisioaz, edo kontzeptu modura asko erabiltzen dugula, eta ere gaudela momentu hortan pixka bat pentsatzeko nola ulertu nahi dugun hori, edo kultura transmisioa ulertzeko hainbat modu daudela, eta hori agian zehazteko momentu egokian egon gaitezkela, eta azkenik ohar batzuk egingo ditut kultur politikaz edo kultur ereduez. Kulturaren transmisioaren etenaz hitz egin da mai inguru hauetan, hizkuntzaren erabilerarekin, egoerarekin ere bat datorrena. Askotan aipatu izan dut 15 urte daramadala hezkuntzan, unibertsitate ikasleekin, eta nahiko larria iruditu zaidala azken 10 urteotan egin den atzerapena bai kulturaren ezagutzan, euskal kulturaren ezagutzan, baita ere euskaraz, batez ere ari naiz, nire profileko ikasleak dira, euskaraz, bigarren hezkuntza ere ikasi duten ikasleak. Bai, ikasle profil horretaz ari naiz, unibertsitatea iritsi eta euskaraz ikastea ere erabakitzen dutenak. Bai, profil horretaz ari naiz, beraz, segurazki, profil onena. Bai, euskalduntzean, topa dezakegun profilik onen hortan. Hala ere, euskal kulturaren ezagutzan ikaragarria da, azken hamarkadan nik behintzat somatu dudan alde hori, eta ez da belaunaldi aldaketaren aldea, askotan jendeak esan didalako, bai, duela, hasi zinenean 30 urte zenituen, eta beraz, belaunaldi kideago zenituen ikasleak, eta hor badago arrakala, belaunaldi arrakala bat, ez da hori, azken batean, ez da arazoa nik ez ditu dela ezagutzen, haiek ezagutzen dituzten musika taldeak edo liburuak edo, ez du horrekin zer ikusirik ez bada haiek ez dutela euskarazko kulturarik ezagutzen. Ez da ez dutela ezagutzen nik nahiko nukeena, ez? Orduan, orokorrean horre atzera eginda, eta lehen aipatu bezala, aurreko hitzartzetan aipatu bezala, komunikazio gaitasunetan atzerapausoa ikaragarria da, eta hizkuntza oso funtzionalari begira garatzen da eskolan, ez? Simonek ere aipatu du, adierazkortasuna, komunikazio simbolikoa, komunikazio afektiboa, azken batean intimitateari lotzen den hizkuntzaren alderdi guzti hori geratu da oso atzean eta atzeraka da bat gertatu da. Horrekin, nolabait, kulturaren transmisioaren deskabetze horretan, bai somatu dut eta iruditzen zait hortaz ere pentsatu behar dugula, kultur imaginarioak izugarri gaurkotu dira, garatu dira, aberastu dira kultur sorkuntzan, sortzaileek hor sekulako ekarpena egin dute azken urteotan, eta gaur egun, ni ez nator bat, badira beste iritzi batzuk esaten dute sorkuntza dugula erren, nik horrez dute hainbesteko errentasun, ez dut uste hor erren gaudenik, baina bai iruditzen zait kultur imaginario horiek aberastu direla eta ugaritu direla, baina ez dugula asmatu euskal imaginario horren aniztasuna transmititzen. Eta nik ikaslei galdetzen diet askotan, da azkeneko 10 urteotan kezkau nuelako egin dudan ariketa txikia izan da lehen saioetan, galdetu diet zer irudikatzen duten euskal kulturatzat, eta zer duten, beraientzako zer duen on euskal kulturak beraiek ulertzeko duten modua eta zer txar. Eta adibidez, azken urteotan, ohartu naiz oraindik ere, nire belaunaldian jada zaharkitua zeuden
imaginario batzuk errepikatzen direla, baita ere, berdin du apaizen, esan nahi dut, guretzako agian jada gaindituta zeuden imaginario batzuk agertzen direla, eta gero agertzen direla berri batzuk niretzat kezkagarri direnak, adibidez sukaldaritza. Sukaldaritza agertzen da urtero, badira taldeko, uneko 25ean, euskal kulturarekiko harremanean, gainera on modura eta bar, sukaldaritza, eta azken urteotan arkitektura, eta horrek badu ez, hirigintzaren horrekin lotuta. Beraz, nik uste dut, badugula momentua horretaz ere pentsatzeko, zer imaginarioari garan transmititzen euskal kulturaz, azken batean euskal kultura hurbiltzeko kateatu bartzara imaginario batekin. Imaginario horrek sortzen balin badizu alako interesa, hurbilduko zara ala ez, eta iruditzen zait, eta hori ez da sortzaileen lana, ez bada bitartekari modura ari garen on autokritika, hor bitartekaritzan egin behar dugula lan bat ikusarazteko euskal kulturan hainbat imaginario sortzen ari direla, jende mota askorentzat interesgarri izan daitekeena. Horrekin lotuta eta bitartekarion autokritika horri lotuta, iruditzen zait, bitartekaritza gune tradizionalak egokitzeko zailtasunak ditugula. Agian gu ez zitu, ni ez inaiz, nolabait transmisioaren gune tradizionalak ziren, edabideak, unibertsitatea, eskola, etxea, familia, eta iruditzen zait horiek asko aldatu direla, eta hain zuzen ere, agian horiek egonkortu direnean nolabait euskal kulturaren transmisioan, egonkortu direla agian duela 20 urteko ikusmoldean. Alegia, edabideetan sekulako lana, oso lan ona egiten da, batez ere euskarazko edabidek ikaragarrizko lan egiten dute kulturaren zabalkundean, baina azken batean kulturkritikarako edo kulturaren saio iraunkorroietara jotzen dute kulturzaleek. Azken batean lehen edabidek bazuten gaitasuna zirrikituak sortzeko, azken batean prentsa irakurtzen zuenak, gainbegiratzen zuelako prentsa guztia. Albistegiak ikusten zituenak, albistegi guztien narrazioa bere egiten zuelako. Gaur egun mediatikotasun horrek ez du horrela funtzionatzen, gu jotzen dugu interesa dugun horretara. Eta beraz guk bilatzen ditugu intereseko gaiak. Beraz, horre egiten den ekarpena oso beharrezkoa da, baina kulturzaleak elikatzen dituzte, ez dago zirrikiturek, hola bila ez duanarentzat hori jasotzeko. Eta aldiz, nolabait badira beste gune batzuk, eta beste gune batzutan guk blaitu egiten gara, beste kultura batzuetaz. Eta azken batean nik uste pentsatu behar dugula nola blaitu dezakegun jendea euskal kultura iriz dadin beraiek bilatu gabe. Adibidez, ni banoa kiroldegira eta musika jarrita dago, eta irrati bat jarrita dago, irrati hortan kultur erreferentzia batzuk egongo dira, eta bar. Agian, kiroldegi hori bada udaletxe jakin batena, udaletxe horretan daude euskarazko plan izugarri honak eta lanketa bat eginda, baina inoiz ez dago gogoetarik egin eta ez da inoiz landu ea kiroldegian ze irrati jarri bar den, horren inguruan. Baina ni abesti asko dakizkit, agian bila joan ez naizelako, baina irrati bidez etorri zaizkidalako espazio publikoetan dabar. Hori da adibide bat, baina badira alako zirrikitu asko eta alakoek blaitzen gaituzte eta jasotzen dugu kultura bat gu bila joan gabe. Uste dut, alako parametroetan agian pentsatzen hasi behar garela, eta bada adibide bat niri oso polita iruditzen zaidan ez da bakarra, olako asko egin dira, eta azken batean herri ekimenetan ditu adibide oso onak, herri ekimen horiek ez nolabait orokortzeko eta zabaltzeko, eta bada oihartzunen ez gazteekin egin zutena, jaietan, jaigunean, azken batean barraketan beti jartzen zuten musika bat eta bakarra zen, eta egin zuten gazteekin alako musika zerrenda bat eta abestien zerrenda bat, eta gero jaigunean ibiltzeko alako bono batzuen zozketa egin zuten parte hartzen zuten gazten artean. Ekimen horren bitartez, espazio publiko bat udaletxearekin eta udaletxearekin ere nolabaiteko koordinazioa ere badaraman espazio publiko batean, sustatu zen kultura, euskal kultura blaitzea bila joan gabe ez. Uste dut, agian, badugula momentua
lehen genituen transmisioerak birpentsatzeko eta pentsatzeko blaitze horiek eta zirrikitu horiek nola sortu. Beste gune tradizional bat unibertsitateak, eta horrela autokritika lan egiten dudalako hor argi dago azkeneko urteetan euskalduntzea ulertu dela graduak euskaraz eskaintzea dela. Eta ez, euskalduntzea ez dela herri ikuspegitik kokatzea eta are gutxiago kulturatik kokatzea. Eta gauza bera eskolarekin euskalduntzea ulertu da batez ere hizkuntzaren jabekuntzari lotuta eta ez hizkuntzaren jabekuntza eta kultura eta herri identitate eta komunikazio kulturalaren jabekuntzari begira. Beraz, iruditzen zait modu horiek birpentsatu behar ditugula. Gainera, askotan hizkuntza politiken eta kultur politiken artean ez dago sinergiarik. Orain ari gara hori birpentsatzen, uste dut une politean ari garela horretalako, baina orokorrean hizkuntza politikak egin dute alde batetik eta hizkuntza politikek eta kultur politikek beste batetik. Ez da egon hor sinergiarik. Eta egia da, azken batean lan gehiena kulturaren transmisioan egin dutela sortzaileek eta askotan sortzaileengan usten dela lan hori. Eta transmisiorako bestelako guneak ez direla sortu. Eta kultur politiketan, Garbiñek aipatu duen usurpatze gune horretan, esan dezagun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa egituratzen duen administrazio gune horretan, hor eratu dira kultur politika jakin batzuk eta usurpatze filosofia horrekin eragin dute edo eragiteko gaitasuna izan dute baliabide gehiago dituztelako kultur ereduetan eta kultur politikak ulertzeko moduetan, eta hor edatu diren kultur politikak izan dira azken batean oso kanpo transmisioan baliabideak jartzeari begira. Ez da kasualidadea, okerrezpanago, Euskara Etxepare Institutua dela kultur politika iraunkorrak egituratzeko dugun kultur egitura bakarra, Euskal Kultur Erakundearekin batera, eta hor batez ere kanporatzearen inguruko gogoeta badago. Beraz, baliabide gehiago jartzen dira Euskal Kultura nazioartekotze prozesu horietan garatzeko, Euskal Kulturak hemen saretzeak eta zirrikituak egiteko. Eta gainera horri, azkeneko 5 urteotan gehitu zaio ikuspegi turistiko bat. Eta horrek dakar, kanporatze ikuspegi hortan badagoela nazioartekotze bat, munduratze bat, lehen Garbiñek aipatu duena, baina munduratzen ari gara, edo ala hemengo barne transmisioan lanik egiten ez badugu, munduratuko dugu hemen agian bizi gehiegirik ez duen zerbait, beraz, ez dakit horrek zentzurik duen, biak egin alizatea ederra litzateke, kontua da nun jartzen dituzun energia gehien, eta gero ekarri du hemen antolatzen diren ekitaldi askok dutela ikuspegi turistikoa. Eta Euskal kulturarekiko lotura batzu dituztela, baina kanpo hartzaile bat dutela buruan. Ona, bisitan datorren kanpo hartzailea. Ikusteko dago ez, krisi honek ere ikuspegi turistikoetan zer ekarriko duen. Horregatik, pixka bat, nik kultur transmisioa ulertzen dudan ez, azken batean Garbiñek eta Simunek aipatu duten kokapen horretatik, eta nik ere uste dudan ez, azken batean kultur transmisioa badela kultur esperientzak eta kultur imaginarioak geure egitea eta horiek bizitzeko espazioak sortzea, espazio kolektiboak. Alegian niretzako kultur transmisioa ez da egile baten berri ematea, ez bada berak sortutako kultur testu bat nik neure egitean ere intimitatea eraikitzeko eta nortasuna eraikitzeko, baina baita ere kolektiboki konektatzeko esperientzia modura. Beraz, horrek eskatzen du kultur politikak ere hortara eraman bar gaituztela. Ez pentsatu behar dugula azken batean edozein kultur erritualek, edo edozein kultur ekimenek sortzen dituztela diskurtso, ohitura eta harreman eredu batzuk, eta azken batean sortzen dutela gizarte eredu bat. Eta ezkerretik pentsatzeko ariketa ere egiten ari gara, beraz ezkerretik pentsatzen balin badugu kultur politika, sustatu behar dugu kultur politika bat, pentsamendu kritikoa eta irudimena elikatuko dituena, eta ez lokartzeko
ariketa egingo duena, badagoelako kultur eredu batek ekar dezakelako ere nolabait edo pentsamendua edo ideiak edo status quora lotzeko lokartze hori sustatzea. Azken batean, lehen aipatu dudan kultur politika hegemonik hori deituko dut gune jakin horrek elikatzen duena, hortan batez ere kultur presentziak elikatzen dira, ez? Nolabait ikusleak sortzeko eta ez parte hartzaileak, zerbait ikusgarria sortzeko ez zirraragarria, azalean geratzen diren kulturrekimenak sustatzeko eta ez mamian, ez, edo sakontasunera eramaten dutenak, eta beraz horri buelta emateko parte hartzean eta parte hartzeari garrantzia berezia ematen zaion kultur ekimenen buelta nik uste dut elikatu behar dugula, trukerako espazioak, esperientzia kolektiboak eraikitzeko eta bar. Eta horrekin lotuta, lehen aipaturiko herri kontzeptu horren hiru geruza horiek kontuan hartuta, argi dago hori egin alizateko herri ekimenak ditugula itsasargi, herri ekimenetan ari direlako jada aipaturiko filosofia honekin lanean, ez? Lehen Gotzonek aipatu ditu, ez? Kultur bigulne guzti horietan horrela ari dira lanean, ez? Azken batean badugu hor nolabait bide on bat. Baina iruditzen zait bertakotik hasi bar garela eraikitzen ez da nolabait kulturekimen bakoitzak izan behar duela herri eta kokapen jakin bat, eta askotan bai euskararen inguruko gure gogoetetan edo kulturaren inguruko geure eta neure gogoetetan falta zaigula pentsatzea testuinguru soziolinguistikoak eta testuinguru soziokulturalak ez dire oso bestelakoak direla herri batetik bestera Euskal Herrian, ez? Eta iruditzen zait, asmatu behar dugula, ez da erreza, baina asmatu behar dugula, bai kultur diskurtso bat eta bai kulturrekimenak egituratzeko modu bat eta kultur ereduak pentsatzeko modu bat, hainbat aukera ematen dituena. Ez baita gauza bera, ezpeitin, eredugarria dena kultur mailaren gatik, kulturaz kooperatibak egin duen bideagatik eta dinamoaren gatik, ez baita gauza bera hor alako ekimen bat abian jartzea, edo Baionan, edo Getxon, edo Tafaian. Orduan, iruditzen zait, beti ere buruan izan behar dugula errealitate soziolinguistiko eta soziokultural hainbat ditugula eta horiei erantzuteko abia puntuak jarri behar ditugula nolabait abian. Hori esan da, nire ustez argi dago sortzaileek ekarpen hori egiten dutela eta balioztatu behar dela ekarpen hori, baina iruditzen zait hori balioztatzeko modu bat dela, bazken batean egiturak sortzea, lanbidea eta hobetzeko eta ofizioa hobetzeko, baina horrekin batera oso garrantzitsua dela bitartekaritzaren eremua sendotzea. Kultur egitura iraunkorrak sortzea, albada burujabeak, burujabeak diodanean kontuan hartu eta ez dugula egitura administratibo burujaberik, egia da oso kultura egitura kultural burujabe gutxi ditugu. Bertsozale elkartea izan daiteke bat, Euskadi Idazleen elkartea izan daiteke beste bat, Euskaltzaindia neurri batean, baina ere modu iraunkorrean proiektu kolektibo iraunkor bat buruan duen kultura egitura burujaberik ez dugu. Agian errezagoan litzatekeena egituratzea beste modu bateko egitura burujabe bat baino, ez? Eta pixka bat hori egiteko bidean edo horiek egituratzeko bidean Gotzonek aipatu bezala saretzea eta koordinatzeak oso garrantzitsuak dira eta iruditzen zait batez ere bide horretan, ez? Gotzonek aipaturiko automizazio horri aurre egiteko bide horretan oso garrantzitsua dela kultur komunitatearen trinkotzea izatea lehen urrats bat. Eta zertaz ari naiz kultur komunitatea trinkotzearen buruz ari naizenean, batetik kultur esparruko eragileen arteko sinergiak sortzeari buruz ari naiz. Iruditzen zait euskal kulturan 60ko hamarkadan ez bezala, gaur egun badoala literatur esparrua beraldetik, musika esparrua beraldetik, antzerki esparrua beraldetik, joera nagusia hala dela, gainera bereiztetik, adituak sortzetik
bakoitza berean, eta beraz errexago jartzen dira literatur esparruko adituak harremanetan, kanpoko literatur esparruko adituekin harremanetan, antzerkiko hemengo adituekin harremanetan baino, sinergiak eta energiak nun jartzen ditugu. Beraz, iruditzen zait oso garrantzitsua dela kultur esparruko eragileen on artean elkarrekiko harreman hori sustatzea, 70ko hamarkadan ere lan egintzen bidetik. Bestetik, disiplinartekotasunaren ekarpen horretaz bain, Ikotzenek aipatu bezala, belaunaldien artekotasun hori landu beharko litzatekeela komunitate kultural hori trinkotzeko, baina baita ere kulturaniztasuna, ez? Nola egiten dugun euskal kulturaren komunitate hori trinkotzea eta aldi berean Euskal Herrian egon daitezken desjabetuak ere egon daitezken beste kultura batzuekin elkarrizketarako bideak eraikitzeko. Eta era berean nolabait nola egiten dugun trinkotzeko administratiboki ere hainbat egitura, lurralde egitura ezberdina ditugulako, eta beraz hor beharrezkoak ditugu lehen aipatu bezala elkarrizketak gaur egun badaudelako, eta nik uste dut adibidez hortaz ere pentsatu behar dugula, dauden herri ekimen horiek nik uste dut bi lekutan garatu direla, edo behintzat niri gehien interesatzen zaizkidan herri ekimenak bi lekutan garatu dira. Edo lehen arnasgune deitu ditugun herrietan, eta beraz badu zentzua, ze hor badugu ez, euskalduntzerako gune horrek badu alako potentzialitatea, edo sortu dira Lapurdi be Nafarroa dezu beran, edo Nafarroan. Badira ekimen batzuk, baita ere esan dezagun egitura administratiboen bueltan sortu direnak, interesgarrienak herri ekimenen ikuspegitik eta gizarte eraldaketaren ikuspegi batetik, ze azken batean ezkerretik nahi dugu ere sortu, behintzat hemengo topagunean kultur komunitate hori, nik uste dut gure galdera da ez, zergatik bazterroietatik, herrietatik eta ez hirietatik, eta Nafarroatik eta Lapurdi be Nafarroa eta Zuberetatik datozkigun ekarpen interesgarrienak, ez? Seguraski usurpatze, lehen Garbiñek aipatu duen usurpatze horrengatik. Uste dut ara begiratu behar dugula gehiago, eta Gipuzkoatik, Gipuzkoan agolot, eta Bizkaian egiten duelako lan, egin behar dugula hemengo kultur ereduen desjabetze bat, jabetze berri bat eraikitzeko. Albada, ezkerretik eta gizarte eraldaketarako proposamen hortatik. Eskerrik asko eta segituko dugu hizketan. Mila esker hiru hizlariei egindako ekarpenagatik, eta jarraian eta bukatzen joateko Urrutiko etxeari emango diot hitza, berak relatore lan egingo du eta apur bat borobilduko du egindako mahai inguru hau. Arratsaldeon. Saiatuko naiz albezain zuzen izaten, zuen hitzak desjabetu gabe, desjabetze hitza aipatu baituzue. Orduan, herri kontakizuna sortzeko kultura bulkada zaritu zarete. Ximunek azpimarratu ditu kontzeptu ezberdinak, eta kontzeptu ezberdin horien uztarketa beharra. Batez ere hizkuntza eta kulturaren uztarketa beharra, eta ohiturak dira. Eta, nola ez, utopia eta pragmatismoaren uztarketa beharra. Azpimarratuz pragmatismotik egiten dituela gogoetak. Orduan, kontzeptuei dagokienez, nondik ikusten den kultura eta hizkuntza azpimarratu beharra aipatu du. Euskara ez dela bakarrik kulturari lotua, eta bat bestea gabe ez dela ezer, egin batean. Geografiarekin ere lotu du, pentsaera komun bat eraikitzen laguntzen duelako, eta zapatekin ere, zapaten irudiarekin ere erabili du, ez? Azken batean soinan ditugunak, eta munduan ibiltzeko eta mundua ikusteko bide bat eskaintzen duela. Larruarekin ere lotu du, eta hori, sentsuala eta intimoa azaldu ditu, eta azalak dituen zentzuarekin ere lotura bat edo agerian ezarri du. Bere ikuspegitik artearen garrantzia aipatu du. Arteak hizkuntza elikatzen duelakoan.
Eta aipatu du ere, gero hiruek aipatu duzu uste dut hori, gure hizkuntzak ahalbidetzen duela herria kontzeptuaren aldaera ezberdinak azaltzea. Bata nazioarena, populua eta herria edo hiriarena. Eta hortik hiru nolarren, hiru sailkatze edo hiru eremu edo hiru manera zehaztu ditu horien artikulazioa ezberdinak irudikatzen dituena. Lehena abertzaletasuna hiruak uztartzen dituena, eta hortaz aritu zaretein batean, hiruak. Eta bigarrena baskismoa, beraz, hizkuntzari gabeko herria irudikatzen duena, eta hirugarren bat ere aipatu du, independentismoa hitza erabili du horretarako, hau da, goitik behera eraikitzen den eredua. Aipatu du, beraz, hizkuntza erdigunean ezarri behar dela, eta horretarako Sarriren hitzak ekarri ditu gogora, azken batean gure lurralde aske bakarra euskara dela. Artea eta hizkuntzaren arteko lotura, artea eta transgresioaren arteko lotura ere aipatu ditu, eta azken batean agerian ezarriz, artea, kultura, hizkuntza, gure alde intimoarekin lotua egoteaz aparte, gure alde kolektiboa ere elikatzen duela, eta hortik azpimarratu du ere, arteak eskaintzen duela, Franz Fanonek azpimarratzen zuen azpiratuaren edo kolonizatuaren komplexu hori gainditzeko bidea. Orduan, laburrean, aipatu digu bere irudiko eta bere ikuspegi pragmatikotik edo bere eremutik euskal artea dela euskaldun izateko berme bakarra, aldi berean intimitatea eta bestetik partekatua den proiektua elikatzeko tresna. Gure askatasunaren giltza, aipatu du. Aipatu du ere elbarritu emozionala garela egungo egunean, besteak beste kulturetatik edaten dugulako eta gure kultura elikatzeko zaitasunak ditugulako. Artetik etorriko da beraz barne mundua eta komunitatea eraikitzeko bidea, gure hizkuntza aberasteko bidea, eta arteak ahalbidetuko du ere gure hizkuntza mugitzea eta gure historia kontatzea. Gogora ekarri dizkigu bi jakintsu edo landu zutenak juduen drama, bigarren mundu gerrate garaian, eta egin duten ariketa uztarketa nola herri batek identifikatzen edo adierazten ez dituen gertakariak ondoko belaunaldiei transmititzen diela kulturaren bidez. Eta hor, kulturak garrantzi berezia duela herrien jabetze eta trauma horiek gainditzeko bidean, eta proiektu partekatu bat eraikitzeko bidean, arteak laguntzen baitu ere edertasuna, estetika uztartzen eta komunitatea alde sentsibletik eraikitzen. Garbine, orduan, zuk sartu zara gehiago, azpimarratu dituzu gehiago, amets kolektiboaren falta, eta erranezake hainbatean toki ezberdinetatik adierazten dituzuen hitzak direla, baina leku berera heltzen zaretela. Amets kolektibo bat sortzeko falta badela, eta aipatu duzu ere sortzaileen ezina. Zer den herria eta zer izan nahi genuken izan behar dela abiapuntu ere aipatu duzu. Herria eta berria baztertu diren hitzak direla, horien ordez bestelako hitzak erabiltzen direnak, zentzurik ez dutenak, eta egin batean aipatu duzu ere politikaren normaltzearen ondorio ere badela kontzeptu horiek gure egitearenak. Beste elementu bat aipatu duzu, Simonek aipatu du elbarritu emozionala garela, edo kultura elbarritua garela,
Eta zuk ekarri duzu gogora beste termino bat importantea dena ere, agian elbarritze horri lotua dena, nola esan, ametsak usurpatzen dituen normalizazio egoera bat ere gertatu dela, eta Euskal Herriaren hitza edo Euskadiren hitza bere egin duen eremu batek usurpatzen duela beraz gure izaera, gure adierazpen guzti hori, horrek eragiten dituen ondorioekin. Ametsak airean, ala kalean egon behar direla aipatu duzu ere, eta ametsi gabe marrazten dena mapa huts bat besterik ez dela folklorikoa, edukiri gabekoa, orduan baimenduko didazu, agian Simunek aipatu duen baskismo horretara ekarri dituzu zure gogoetak, eta ametsa elikatzeko plan baten falta adierazi duzu, herri amets baten sortzeko plan baten falta. Sortzaileen ezina ere ekarri duzu gogora, ametsaren auspoa ez direla politikariak, baizik eta sortzaileak azpimarratu duzu, eta sortzaileek dutela herri nortasuna eraikitzen laguntzen. Orduan, herriak behar dituela sortzaileak, eta sortzaile horiek behar dutela aldi berean marko bat beren sorkuntza eraikitzeko eta beren sorkuntzaren interakzio baten sortzeko. Orduan, aipatu duzu markoa bai eremu bati dagokionez, iruditeriari dagokionez, hizkuntzari dagokionez eta babesari dagokionez. Orduan, markori gabe gure izaera galtzen dugula eta nolarran konplexutasunean lerratzen garela. Aipatu duzu bitxia egiten zaizula eta larria ere sortzaileen tratu txarra edo sortzailek bizi duten egoera edo duten kontsiderazio falta gainerateko ofizioei onartzen zaizkienak onartzen ez zaizkielako. Orduan, bukatzeko aipatu duzu herrian nahi badugu ametsa behar dugula, kalean behar dugula arnastu amets hori eta hori sortzaileen zaintzatik hasten dela. Orduan, Iratxe Retolaza, berriz diot, iruditzen zait hiruek ari beretik aritu zaretela, naiz eta agian Simunek aipatu den bezala toki ezberdinetatik begiratu eta beraz horrek bakoitzari emaiten diola bere ñabardura. Orduan, kultur transmisioa aipatu duzu, batez ere, eta zure esperientziatik begiratuz, irakaskuntzan duzun esperientziatik begiratuz, ateratzen duzun ondorioa da, preseski, azken 10 urteetan atzerakada bat gertatu dela kultur ezagupenan eta hizkuntza gaitasunean ere. Aipatzen duzu ez dela belaunaldi arrakala bat soilik, baina azken batean badela euskal kulturaren ez ezagutza orokortu bat. Eta hainbatean, beraz, hizkuntza eta kulturak intimitatearekin duen lotura guzi hori bidean galdu dela, alde funtzionala bakarrik gelditu dela. Aipatu duzun terminoa ere zure kasuan, pentsatzen dut azpimarratzekoa dela kulturaren transmisioaren desjabetzea. Bakoitzak bere terminoa zerri du, elbarritu kulturalarena, usurpatzearena eta zure kasuan kulturaren transmisioaren desjabetzearena. Sorkuntza badela aipatzen duzu, baina ez dela asmatu euskal kulturaren iruditeria partekatu bat eraikitzen. Oraindik iruditeria edo imaginario zaharretarik edaten jarraitzen dugula, edo zaharrak diren horietarik lotuak diren bestelako iruditeria ertzatzaileekin, eta aipatu duzu, euskal kultura nola sukaldaritzarekin lotzeko olako zerbait sentitu duzun azken bolada honetan. Agian Simunek erabili duen terminoa egokia izan daiteke, folklorismoari hainbatean lotzea, folklorea delarik bizi ez den zerbait. Bitartekaritza lana falta dela aipatu duzu, kultur sorkuntzaren aniztasuna aintzat hartzeko, eta transmisioaren gune tradizional horietatik ere ateratzeko beharra azpimarratu duzu.
kulturzalea ez denak, kulturaren bila ez doanak, ez duelako espaziorik, eta galdera bezala pausatu duzu nola egiten dugun euskal kultura heldadin pentsatu gabe eguneroko bizitzaren esparru ezberdinetara. Espazio publikoetan adibidez. Eta aipatu duzu, herri ekimenetan egon daitekela argia, adibidea edo itsasargia. Orduan, transmisioerak behar ditugula berpentsatu, eskola eta unibertsitateak, nola esan, euskalduntzean ezarri duela indarra, baina hizkuntzaren jabekuntzan, baina ez dagoela bigarren alde hori oraindik bermaturik, alde intimoa, ametsa eta gainerateko horri dagokionez. Orduan, hizkuntza politika alde batetik eta kultur politika bestetik joan direla ere ekarri duzu gogora. Eta aipatu duzu, usurpatzailea den esparru horretan, kanpora begirakoa dela zinez landu dena, barne transmisioa landu gabe eta kanpo hartzailei, turistei, beraz, folklorearen ikuspegitik dela garatu kultura. Orduan, kultur politikek diskurtso ohitura eta harreman eredu berria sortu behar dutela, aipatu duzu ezkerretik eta ikuspegi kritikotik sortzeko beharra, ikuspegi kritikoa eta irudimena sustatuko eta elikatuko dituena. Eta aipatu duzu ere egungo kultur politika hegemonikoa azalean besterik ez dela gelditzen mamira sartu gabe. Orduan, trukerako espazioak eta esperientzia kolektiboak lehenetsi behar direla aipatu duzu, herri ekimenak ditugula aintzinean ezarri behar, eta asmatu behar dugula kultur diskurtso anitza, gure lurraldearen errealitate ezberdinak barne biltzen dituena, izan errealitate soziokulturalak ala soziolinguistikoak. Orduan, bitartekaritza eremu berriak sortzeaz aritu zarenean, ongi azpimarratu duzu, bitartekaritza eremu berri horiek izan behar dutela burujabeak, bizi dugun atomizazioari aurre egiteko eta kultur komunitatea trinkotzeko eta sinergiak sortzeko kultur eragile ezberdinen artean. Hola. Kontatzaileari. Guk baino beto. Bueno, eskerrik asko zuri ere, Egoitz. Eta orain 15 minutuko tarte bat zabalduko dugu galdera iradokizun edo eta ekarpen ezberdinak jasotzeko. Eta apur bat hasteko botako dizuete galdera bat bioi eta nahi duenak erantzun dezala. Herri kontakizuna eraikitzeaz ari gara, baina egun kulturgintza oso atomizatua dagoela esan daiteke. Biderik ikusten duzue herri kontakizuna indartzeko, bulkada kulturalaren inguruan hausnartzeko eta martxan jartzeko espazio kolektiboak sortzeko? Aukerarik diozu? Bai, espazio kolektiboak sortzeko biderik ikusten duzuen. Egia da momentuntan, eta Gotzonek ere aipatu bezala, sare batzuk egituratzen ari dela horren inguruan, baina nik uste bidea baino azken urteotan sortu dira gai honen inguruan gogoeta egiteko guneak. Egia da, erantzuna gainera espero genuna baino arrakastatsuagoa izan da. Nik uste dut badela kezka bat momentu honetan oso argi ikusten da kezka kolektiboa dela eta saretzen ari gara, eta hor gaude ere Garbinen, Ego eta Gotzon, eta beste asko, bai? Zen dut hemen gauden batzuia saretuta gaude, baina egia da asmatu behar dugula abiatu dugun saretze prozesu hori egituratzen da bide honetik eramaten, ez? Baina, nik uste dut bidea egon daitekela, baina badagoela lan atzetik, eta asmatu behar dugula, jada egituratuta dauden kultura egitura asko, azken batean elkarte asko daude, sortzaileak, badaude atomizatuta daude, baina atomizatutako elementu asko kolektiboak dira. Lortu behar duguna da ulertzea ez badugu den kultur esparru partekatu bat, plaza bat elikatzen duguna, eta nolabait emankor bihurtzen duguna, gutako inork ez duela lekurik izango. Ez ulertu behar dugu, azken batean kultur esparruak, denoi dagokigula kultur esparrua zaintzea, kultur esparrua egituratzea, izan sortzaile, izan hartzaile, izan betartekari, ez? Denok behar dugu plaza hori. Sortzailea nor izateko behar du plaza. Hartzaileak elikatzeko eta pandemia garaian hain beharrezko bizirauteko genituen aisialdi
ekitaldi eta gogoetarako kulturtestuak izateko, behar du sortzailea eta bitartekariek behar dute ere bat eta bestea hor erdian, ez? Horda, nik uste dut, falta zaiguna da hor, kontzientzia kolektibo bat elkarren beharrarena, nik uste dut, somatzen dut, ari garela hori eraikitzen, eta urratsak egin behar ditugu aldala norabide kolektiboan jartzeko norberaren talde txikitako ekarpena edo ekarpen pertsonala, ez? Baina, bueno. Nik uste dut kontzientzia hori egon badagola, bazter askotatik usaitzen da, egon badagola, gertatzen dena da, hasteko neke handia dago eta inertzia handia dago. Urte askotan jo dugu espezializaziora, idazleak idazleekin, musikariekin, eta orain usaitzen dugu, sumatzen dugu, elkartu behar dugula, baina hain da handia inertzia, denbora eskatuko du horrek, ez da, eta eskatuko du seguraski, uain baino gorrigoak ikustea, behingoz elkartzeko, ez da, ze azkenian horrek batze gaitu, ezinak. Bale, bai, botako izuete urrengo beste galdera bat, eta orain bezala ere erantzun dezala nahi duena. Kultura eta komunikazioa elkarren eskutik emanda doaz, are gehiago gaur egun. Zein izan beharko litzateke euskal kulturak komunikazio sistemarekin izan beharreko harremana? Hori da lehenengo bat. Eta ostean da, zein izan daiteke komunikabideen papera kulturgintza indartzean? Nola sortu erreferentzia kulturalak bide horretatik ere? Barkatu, Botako dut, nahi baduzu lehenengo berriro. Bueno, ebazen hasi. Harremana argi dago estua da, kultura komunikazio modu bada. Orduan komunikazio sistema hortan kulturak bere adarra du, are gehiago ez komunikazio esparruaren zati asko kulturatik du. Nondik ekarpena handia egiten, komunikaziotik nik uste ekarpena handia egiten ari dela hortan, baina lehen esan bezala ez da erresa, baina egia da, nik baldin banoa, nik ezagutzen ditudan edabidetara, nik ezagutzen ditudan Twitter kontuetara, nik bilatzen baldin badu, nik nahi dudana, hor egia da, egon badagoela sortuta dago, asko dago, kultura referenteak sortzen dira egunero euskarazko prentxan eta asko, ez dagoena da, horren bila ez donarentzako biderik, ez? Orduan nik uste dut behar dugula estrategia komunikatibo bat, plazetan ikusgarri egiteko sortzaile horiek, unibertsitateko hormetan ikusgarri egiteko, ez nik uste plazaratze hortan behar ditugu beste komunikazio estrategia batzuk direnak ez dena pentsatzea eskuragarri jartzea jendea etortzeko, ez bada eskuragarri dagoen hori, nola egiten dugun nolabait ikusgarri jendea horren bila joan gabe, ez? Nik uste hor dugula, nik uste dut erronka nagusia bai, baina niretzako kultura esparrua komunikazio sistemaren barruan kokatuko nukenik. Bai, nik ere dudai gabe hor barruan dago, ez da, niretzat kezkagarriagoa da, lehen Iratsek nolabait aipatu duna, ez da, eta badu komunikazioarekin harremana, baino badu, nola esango nizuke, batzuk etengabe ari dira komunikatzen, etengabe, ni supermerkatura joten baldin naiz, musika bat dago jarrita, eta behin ez da guria. Behin ez da guria, ez da ustez gureago diren supermerkatuetan eta dendetan ere, ez da. Badago hots orokor bat, horrek dana kultura bat sortzen du, eta hori ez da guria, behin ez da guria. Orduan, komunikazioaren barruan sartu beharko genduke hori danare, ez? Zer emititzen dan altaboz guztietatik, zer emititzen dan edozein momentutan, nik askotan esaten dute, nik gorroto de futbola, baina ikaragarri dakit futbolaz, naiz eta sekulako aleginak egiten ditudan belarriak estaltzeko futbola da honian, baina ze gertatzen da, hain da sarkorra, hain dago toki guztietan, nik ere badakidala azkenean ikaragarri futbolaz, hori eramaten badugu gure esparrura, gauza bera da. Berdin da, ze musika dudan gustoko edo ez, sartuko diate, sartzen diatena, etengabe nik nahi ala ez. Etengabe dago, hori, etengabe.
Eta nik hori dana komunikazioaren barruan sartzen dut, eta horre aldu behar dugu. Ikusten eztan, baino sartzen den hortara, ez? Gutxienez batzui frenoa jartzeko, eta gure espazioa, gure kultura berreskuratzen juteko. Bide horretik ez, paisaia linguistikoa asko hitz egiten da, paisaia kulturalaz gutxiago. Uste, paisaia kulturalaz hitz egin behar dugula, zegia da tabernetan ze musika jartzen den, edo kulturretxe batean, zer dagoen, ze ilustrazio edo ze liburu dagoen lehen lerroan, da bar, horretaz askoz gutxiago hitz egiten da. Eta agian jai batzutan egiten dugu gonbidatu eta esan musika jarriko dugu eta euskaldunak, baina gero ez dugu egiten lanketarik ez tabernekin, ez gizarte mugimenduekin, ez bestelakoekin ekarriko dugun musika talde hori ezagutarazteko eta bar. Ez nik uste hor daudela sare asko harremanetan jarraitezkenak adibide modura. Markinak Semengo herri bibliotekak beraiek egiten dute saretze bat gaztetxearekin, zarretxearekin, eskolako ikaslekin. Eta herri biblioteka ditu harremanak joan etorrikoak, bera joaten da eskolara, liburu zaina joaten dira eskolara, eskolakoak joaten dira liburutegira. Gauza bera zarretxearekin, gaztetxearekin. Badago sare bat, gizarte erakunde eta kultura erakunde herri bibliotekarekin, kultur edapenerako, eta hor, badute ikuspegi bat euskarazkoa. Hor badute paisaia kulturalaren eta hori datzaren inguruko transmisiorako proposamen bat, dauden egiturak elikatuz, dagoena ja ongi erabiliz, eta biden berera eraman da, dago kultur politika bat eraginkorra dena. Ez da inzaia, baina ez gara jarri gara pentsatzen ez dit erantzuten informazio bilanoa eta sarrerakoak ez dit euskeraz erantzuten. Baina askoz gehiago, gustatzen zaigo sarrerako horri esatea, ni badut borroka nire kilolegikoarekin, sarrerako horri esatea, mesedez, beste irrati hori jarri, ustez, bazaude, udal batean, politikoki hau erabaki duena, ez? Hori gehiago gustatzen zaigu, eta uste, alakoetan kolektiboki pentsatzen badugu, eskaera horiek modu arruntean egin ahalko direla udalean, adibidez, ez? Bale, eta hori bukatzen joateko sartu zaigu galdera bat, galdera baino gehiago azpimarratu izan nahi duten ideia bat, iratxeri zuzenduta dagoela uste dut, esaten du, unibertsitatean euskalduntzea graduak euskaraz eskaintzea dela ulertu da. Eskolan euskalduntzea ulertu da hizkuntzaren jabekuntzari lotua eta ez kultura, herri, identitate eta komunikazio kulturalari begira. Hori da azpimarratu nahi izan duen ideia, ez dakit agian sakondu nahi duzun gehiago edo... Aipatu oso adibide bat, gainera lehen denboragatik aipatu ez dudana, ez? Aipatzen dudanean nazioartekotzea dagoela helburu, horrek badu unibertsitatean ondorio konkretu bat, eta eragiten du orain aipatutako adibide horretan. Unibertsitatean, kanpotik ikastera datozen ikasleek, badut aukera ingelesez euskara eta euskal kultura ditzen den ikasgai bat ikasteko. Ez dago alako ikasgairik bertako ikasleentzat. Ez dago. Zergatik dago kanpokoentzat, azken batean, beste ikuspegi horri heltzen diotelako, bertakoek ez dute. Eta gero, euskaraz, alegia, euskaraz eskaintzen dira ikasgaiak, baina euskarazik eskaintzen dira hizkuntza behikular modura. Gero agian adibideak ikasgai askotan, adibideak ez dute zer ikusirik Euskal Herriko komunitatearekin. Gainera, guk hori azken urteetan ikusi dugulako eta bar. Ez dago lanketa bat ez historiaren ikuspegitik, kulturaren ikuspegitik eta alakoen ikuspegitik ikasgaietan jartzen diren adibidek. Azken batean, egunero zu irakasle bada hizkuntzan eredu dela argi ulertzen dugu eta beraz euskaraz ondo aritu behar dela, bada gauza bat buruan duguna, baina nolabait kultureragile dela horren kontzientzarik ez dugu, baina ni klasera balin banoa, tenera adibide guztiak balin badira adibide espainolak, azken batean ari naiz transmititzen komunitate imaginario bat, ez? Horren inguruan ari nintzen, ez dago ezagutzaren ikuspegitik ikasgairik hor alakoa garatzeko, ez zehar lerro bezala ez dago kultur ikuspegi hori edo herri ikuspegi hori garatzeko politikarik, pixkate, eta hori unibertsitatean, baina eskolan euskal kurrikuluna Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zehaztuta dago euskal kurrikulunak izan behar duela zehar lerro, baina ez dago euskal kurrikuluna garatuta. Beraz,
hitza hor dago, helduleku bat dugu hor, baina ez dago euskal kurrikulumik garatuta, eta beraz, zaila da hori gero praktikara eramatea. Ez balin badago gauzatuta, eta baliabiderik jarri ezpada horretarako ez. Bueno, honekin ja bukatuko dugu galderen eta ekarpenen tartetxo hau. Hau izango litzateke 3. eta gaurko azken mahai ingurua eta baita jardunaldietakoa ere. Eta beraz, nolabait jardunaldiak ixteko orain hitzartze txiki bati emango diogu bidea. Bueno, besterik gabe, Euskararen plaza hutsari bukaera emateko. Eta, esan, 2 egun oso emankorrak izan direla eta oso intensoak, gogota asko pilatu da eta, eztabaidarako material ugari, ez? Eskerrak eman, egotain parte hartzea guztiei, parte hartu duzuen guztiei, hizlari bezala, baita dinamizatzaile eta relato lanetan ibili direnei, eta baita ere guztionen antolaketan lanean kamararen bestaldean ibili diren guztiei, ez? Honekin bukatzen dugu gogota prozesu luze baten bigarren zikloa edo bigarren fasea, eta abiatzen dugu 3. eta azkenengo fase bat, espero duguna ekaina bukaerarako edo bukatzea eta horrekin gogota osoari bukaera ematea, ez? 2 urteko prozesu horren emaitza izan da dokumentu hau, gaur publiko edo plazan jartzen duguna. Eskuragarri dago ja plaza hutsaren webgunean eta baita sare sozialetan ere. Eta hain justu irekitzen den 3. fasean nahiko genukena da dokumentu honen baitan eztabaida zabal bat egitea, ez? Eta beraz, barraiatzea eztabaida hau Euskal Herriaren luze zabalera eta ahalik eta toki gehienetara eta albeste ikuspegi eta iritzi jasotzea plaza hutsean euskalduntzearen inguruan osatu den gogota honen inguruan, ez? Plaza hutsa jardunaldi hauek ere eman duten material guztia eskuragarri egongo da, zati bat badago, eta gaurko egunak eman duena ere eskuragarri egongo da YouTubeen, eta beraz material hori ere osagarria izango da eztabaida egiteko, ez? Herri eta auzoetan eztabaida egiteko. Bukatzeko esan Euskaren plaza hutsau ez dela nahi genuena izan, zoritxarrez, pandemiak ez duelako aukera gehiegirik utzi, formato berria dira eta kasu askotan zailtzen du parte hartzea eta pixkat giro bat sortzea hurbila, baina erabaki genuen bere garaian baldintzak zirenak zirela aurrera egitea. Uste genuelako beharra badukagula, urgentzia dagoela, eta ezin dugula denbora galdu eta itxaroten gelditu. Eta beraz, ahal izan dugun baldintza txukunenetan egin dugu plaza hutsau. Besterik gabe, eskerrik asko guztioi, eta hemendik aurrerakoan segi dezagun guzti honen inguruan hausnartzen, itxi dezagun, pixka gogota hori, orain dela 2 urte ireki genuen gogota hori, eta hortik aurrera, hasi gaitezen bideak jartzen, edo bide batzuk behintzate indartzen, pentsamentutik ekintzara ere salto egiteko, ez? Hainbat hausnarketetan ere gaur eta pasan ostiralean agerian jarri da badagoela beharra pentsamendutik edo hausnarketatik ekintzara ere salto egiteko. Beraz, besterik gabe, berriro eskerrak guztiei eta hurrengora arte, edo bidean ikusiko dugu elkar.